Emango diogu hasiera gaurko osoko bilkurari. Bai, egunon. Azaroko osoko bilkurari hasiera emango diogu, badakizute itzulpeneko gailuak dauzkazutela, eta behin osoko bilkura amaitzen denean, herritarrak edukiko dutela parte hartzeko momentua. Beste gauzatxo bat ere esan behar dugu, Nerea Guijarrubiak amatatasun baja hartu du, eta bere botoa Cristina Zamoran ordezkatu du. Hori jakin dezazuen. Bai osoko bilkura honetarako, eta baita bihar egingo den osoko bilkurarako ere bai. Eta honekin batera, pasatuko ginateke 177. puntura, Getxoko Udalbatzak 2019ko irailaren 26an eta urriaren 31an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren aktak onesteko proposamena. Ikusten duzute hemen bi akta proposatzen dirala onesteko, biak banaka bozkatuko ditugu, baina hor errata bat egon da, informatu zaizue, beraz izango da uztailako osoko bilkuraren aktaren onespena, eta gero urriko aktaren osoko bilkuraren onespena bozkatuko ditugunak. Lehendabizi uztailakoa eta gero urrikoa. Orduan, uztailako aktaren, bai, Ibon? Bakarrik berritzen nahi dugu uztailako osoko bilkuraren aktaren inguruan esandakoan mantentzen garela, orduan gure bozka ezezkoa izango da, baina hori berreztean nahi genuen. Bozkara pasatuko gara. Orduan, uztailako aktaren, osoko bilkuraren aktaren aldeko bozkak, badauzkagu Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Aurkakoak, EH Bildu, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta urriko... ¿Hay justificación de voto? Bai? Bozkaren justifikazioa badago, bai. Queríamos desde Elkarrekin Podemos justificar. Elkarrekin Podemosek justifikatu nahi dugu gure abstentzioa eta aldeko bozka egin ez izana. Aurreko osoko bilkuran eskatu zen akta bertan bera usteko eta esen jaso talde batek eskatutakoa ez egoen ados aktarekin eta babestu nahi izan dugu taldearen iritzia eta horregatik gure bozka abstentzioa izan da eta ez aldeko bozka ez delako bidezkoa. Prozeduraren aldetik. Nerearen bozka aparte eman behar du Kristinak, ala ja suposatzen du berearekin bi bozka direla eta... Osea, lau dira. Ez, jakiteko zan. Lau dira, bai. Eta urriko aktaren bozkara pasatuko gara, beraz aktaren aldeko bozkak, hau batez, onartua gelditzen da urriko akta. Beraz, 178. puntura pasatuko ginateke. Zerbitzuak ematearen edo jarduerak egitearen prezio publikoak arautzen dituen akordioaren aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa, ekitaldiak iraun bitartean eskainitako ostalaritza zerbitzuen prezio publikoa esartzea, eta tokiko gobernu batzarrari eskuordetzea hainbat kontzeptuengatik ordaindu beharreko zenbatekoak finkatzea. Bigarrena, zerbitzua jasotzeko edo jarduerak egiteko prezio publikoak arautzen dituen akordioaren eranskineko B epigrafea aldatzea, kasu hori jaso dezan. Hala, erantzitako espedientean dagoen dokumentuan jasotako terminoetan idatzita geratuko da epigrafea. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea, erabaki horrek ondoriak izango ditu argitaratu eta biharamunean. Iriarte jauna. Eskerrik asko, Aljate Andrea. Idazkari jaunak azaldu denez, proposatutuko aldaketaren ondorioz, erantzkineko kultur etxearen zerbitzuak emateko prezio publikoei buruzko epigrafean, ekitaldiak iraun bitartean eskainitako ostalaritza zerbitzuaren prezio publikoa adieraziko da. Bestaldetik, tokiko gobernu batzarrari eskuordetuko zaio zenbateko zuzenak finkatzea. Erakunde autonomoak zerbitzua zuzenean eskaintzen duenean izango da eta ekitaldiren bat ospatzen den bitartean. En concreto, estamos hablando del servicio de hostelería.
Zerbitzu honetaz ari gara, ostalaritza zerbitzua da, eta ekitaldi horietan edariak eskainiko dira, alkola, esnakak eta bestelako gozokiak ere bai. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Hitza hartuko duzue, Robles jauna. Bueno, pues... Ikusten dugu berriz ere, gobernu taldeak gehiengoa erabiltzen duela. Eta honetzi egingo da aldaketa hau. Neurri honek, printzipioz, saihesten du izapide bat ekartzea osoko bilkura honetara eta erabakitzea pleno honetan. Besterik gabe gertatuko dena izango da, aldaketa hau egingo dela, eta murriztu egingo dela osoko bilkuraren kontrolatzeko gaitasuna presio hauen gainean. Guk uste dugu horrek narriatzen dituela gardentasun aukerak. Ez dugu abantailarik ikusten kasu honetan, eta ikusten dugu murrizten dela gardentasuna. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Robles jauna. Aio jauna. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Guk aldiz, alde bozkatuko dugu. Guk uste dugu proposamena bat datorrela beharrekin, instalazioaren, musikebarriren instalazioekin bat datorrela eta beharrekin eta jarduerekin bat datorrela. Besterik gabe, esan behar dugu musikebarri instalazio berria dela, eraikin berria dela, orain dela gutxi hasi dela funtzionatzen eta ekitaldi batzuetan eta zehazki kontzertuetan ez dagoela aukerarik horrelako gauzak eskaintzeko. Hau da, bertaratutako pertsonek ostalaritza zerbitzua eskatzen dute eraikinetan proposamenean azaltzen den bezala. Eta horregatik guk uste dugu une egokia dela aurretik ez genekielako zer nolako ikuskizunak egongo ziren, ez genuen eskaria ezagutzen, ez genuen aukerarik jakiteko nor joango zen ekitaldietara, eta guk uste dugu hobe dela zerga ordenantza aldatzea, zentzu honetan prezio batzuk finkatu behar direlako eta guretzat gardena da egiteko modua, eta gainera horrela finkatzen dira prezioak beste kontu batzuetan, adibidez turismo bulegoan, Ereagako igogailuan eta beste kontu batzuetan, eta horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Rodríguez jauna. Bai, guk ez eman genion proposamen honi Getxo Kulturako Artezkari Batzordean eta gure ez horretan mantenduko gara. Batez be, ez eman genuen galdera asko dauzkagulako egiten den proposamenaren inguruan, eta zalantzarik gabe ez gaude bateria dozontxe Alderdi Sozialistak esan duenarekin. Beak esaten du, oaintxe dela unea, oaintxe detektatu delako, hombre, kontzertuak egiteko asmoa daukan edo nor jakiten dau kontzertuetara doan jendea taberna nahi duela, eta beste hainbat lekutan egoten dela. Claro, 10 urte egonda, Getxo Antxoki egiteko eta bintxe konturatzea, egin behar dela, edo taberna zerbitzu bat egongo dela barruan, eta taberna zerbitzu horri prezioa jarri behar zaizkiola, eta taberna zerbitzu hori nola kudeatuko den 10 urteren buruan kontuan hartzea, horrek adierazten du argi eta garbi zer nolako improvisazio maila daukazuen Getxo Antxokiari dagokion gauza guztiekin. Are gehiago, horretarako are gehiago deitu duzuenean artezkari batzorde extraordinario bat. Etzen beharrezkoa. 10 urteren buruan etzen beharrezkoa. Baina, klaro, gero galdera da, eta hau nola kudeatuko da? Txeinork, ez daki. Zue bakizuen nola kudeatuko den hau? Ez dakizue. Badakigu taberna horretan jarriko diren prezioak inguruko taberna dauzkaten prezioan parekoak izango diren, altuagoak, bajuagoak? Ez dakigu. Kudeaketaren inguruan esan zigun teknikariak egingo zala enpresa baten bitartez, baina zenolako kontratua egingo da, guztiak eta kontratua izango da, edo bakarri zerbitzu publikoak beraiek emateko kontratua diru baten truke, gauza guztien inguruan ez dakigu ezebez. Eta hau da beste adibide bat nola kudeatzen ari zareten Getxo Antxokia. Improvisazio utxez, edo musikebarren ebauzue. Ez dago inolako planifikaziorik. Urteak, 2 urte gutxienez daramatzagu kudeak eta plangintza eskatzen. 2 urte daramatzagu jakin nahian zer egin nahi duzuen Getxo Antxokia, zenolako inbertsioa behar den Getxo Antxokian, zenolako zerbitzuak eskainiko diren Getxo Antxokian, zenolako bitartekari ekonomiko, giza bitartekaria edo gizabalia behar diren, eta ez dugu erantzunik jaso. Eta bapatean, hola, deprisa corriendo, egiten duzue prezio hauen ezarpena. Por resumir,
Labur bilduz, PSkoak esan du une egokia dela, baina ez gaude ados. Nik uste dut, atzo adierazi zela zenbat denbora behar izan den lurpeko geltokia egiteko Bilbon. 2 urtez 40 milioi euro, hemen Getxo Antxokian 50 milioi euro gastatu dira eta parkina eta plaza utzik daude. 10 urte euki ditugu jakiteko zer egingo zen eta prestatzeko Getxo Antxokia, baina denok dakigu kontzertuetan jendeak taberna egotea nahi duela. Eta ez dakit nora egon zareten begiratzen. 10 urtetan inork ez badu pentsatu zer egin behar zen Getxo Antxokian, ez dakigu zer gertatzen den. Deitu duzue artezkaritza batzorde bat ezoikoa izan dena eta hori egin behar izan duzue premiazkoa zelako, baina 10 urte egon dira hori egiteko eta benetan ikaragarria da. Eta ikusten dugu improvisazioa dela Getxo Antxokiaren bereizgarria, ez dakigu zer egingo den. Kudeaketa plana eskatu dugu 2 urtez. Nahi dugu jakin zer egingo den bertan, zenbat inbertitu behar den Getxo Antxokian edo musike barrin, zer nolako giza baliabideak, baliabide materialak, ekonomikoak beharko diren, zer nolako zerbitzuak eskainiko diren, zeintzuk izango diren diru-sarrerak eragingo dituenak, zeintzuk ez, eta azkenean ikusten dugu, eskaera bat ikusten dugula, ez dakit nola esan, baina deialdi bat ikusi dugu, ezoiko artezkaritza batzorde bat deitu da, prezioak gehitzeko eta gobernu taldeak egingo duela, nork kudeatuko du, nork daki nola kudeatuko den. Kanpoko enpresa batek kudeatuko du, baina nola izango da, zerbitzu publiko bat emango dute prezio publiko batean, ustiakuntza kontratu bat izango da, ontzeko eta ondoko tabernen prezio berberak eskainiko dituzte, zer egingo da, kontratatzean kontzertu baterako erabili ahalko du taberna edo ez, edo bakarrik Getxoko kultur etxea kudeatzen duenean. Hori guztia ez dakigu eta zuentzat kezkagarria da ordenantza aldatzea prezioak finkatzeko. Guk uste dugu lehenik eta behin ereduak ezarri behar direla eta horien arabera ordenantzak aldatzen direla. Hori uste dugu guk. Bestela, urtebeteren buruan, 6 hilabeteren buruan, beste deialdi bat egongo da aldatzeko prezioak ahaztu zaizuelako tortillasko bokatak sartzea. Eta honek ezin du honela funtzionatu. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Andrade jauna. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate anderea. Ados nago EH Bilduko kideak esandakoarekin, nola ez, Getxo Antxokiarekin lotutako guztia desastre hutsa izan da, inauguraziotik edo hasieratik, konfiguraziotik, bertatik. Orain dela 10 urte, bideragarritasun plana eskatu genuen, iragarri zenean egingo zela, nahi genuen jakin zertarako erabiliko zen, zenbat gastatuko genuen, obrak nolakoak izango ziren, eta zein izango zen emaitza ekonomikoa. Gaztelaniaz esaten den bezala, asalto de matak goaz, egun bakoitzean gauza bat esaten da, ez dugu jarduera plana ezagutzen, eta diru-sarreren eta gastuen aurreikuspena behar zen, eta laburbilduz Getxo Antxokiarekin lotutako guztia desastre hutsa da. Hala eta guztiz ere, orain dela urte batzuk gobernu taldearekin adostu genuen aldaketa bat egitea prezio publiko horretan, eta gu ez gaude ados gobernu taldearekiko delegazioekin, baina beno, pentsatu genuen prezio publikoak ezarri behar zirela jarduera desberdinak egiteko eta gobernu taldeak erabakitzeko gaitasuna ezarri genuen eta gainera artezkaritza batzordeari jakinarazi beharko zitzaion erabaki bakoitza jardueraren arabera, katxearen arabera, kostuaren arabera eta prezioak aldatuko ziren jardueren arabera. Uste genuen ezela egokia prezio publiko finkoa esartzea, baizik eta desberdinak esartzea jardueraren arabera. Eta kasu honetan ados gaude gobernu taldearekin, tabernako prezioak, Coca-Colak dira pintxoa garagardoak eta alda daitezke jardueraren arabera. Horrekin ados gaude irizpide horrekin. Horregatik, kanpo geratu dira gauza asko, ziurazki, Ibonek esan bezala gauza asko ez dira kontuan hartu, asalto de mata improvisatu egiten delako guztia, eta akats ikaragarria da, baina kasu honetan ados gaude gobernu taldearekin, ez dauka zentsurik, tasa aldatzea, Coca-Cola bat 30, urrengo urtean 2 euro, guretzat ez dauka zentsurik eta horregatik haiekin alde agertuko gara. Jauna, eta Uriarte Anderea. Bueno, lehenik eta behin esango nuke honen inguruko azalpe batzuk eta hainbat emon ziren artekaritza batzordean, zelan egingo zan, zeintzuk, igual ez gure dozuen horrenbesteko detaiagaz, baina bai emon ziren azalpenak, esan zan nortzuk erabiliko daben ambigu hau, edo honek, hainbat dira eta ekitaldiaren sustatzailean den arabera,
kudeatzeko era ezbardina dela hori izan zen, eta adibide oso simple bategaz be erantzuna monjakon horreri, modelo diferenteak, eredu diferenteak dagozala, ekitaldi eredu diferenteak. Junta gobiernotik pasatzen diren gauzak transparenteak ez direla, barkatu, dana dago argitaratuta, ikusten da, zer dagoan, zer pasatzen den junta gobiernotik, eta zer ez. Udalak hainbat eta hainbat mekanismo daukaz gauzak onartzeko, hau euretariko bat da, oneri heldu genkio, beraz, erabiliko dan erraminta bat da, Andrade jaunak azaldu dauen, gauza arrazoi eta simplea gategaitik. Gero Eduardo Andrade esan dagoenaren inguruan, esango neuke disiplina bakotzari ezin jako esarri presio raso fijo bat gauza bakotzari. Hainbat ekitaldi dokienek katzetaren arabera euren presioa be diferentea dalako. Eta horren inguruan ja dagoeneko badago mekanismoak esarrita presio horrek fijatu alizateko. Lan tekniko bat dago, katzetaren arabera, aztertu egiten dabe departamentu biren artean, eta presioa esarri egiten da. Beraz, agiltasuna hori da, junta gobernuak hori moten dau, eta Andradek esan dauen moduan, plenotik pasatu barri izatea, edo ordenantza baten jarri barri izatea, zindan Coca-Cola baten presioa, ez dauka zentzurik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, eta bozkara pasatuko ginateke. Beraz, aldeko bozkak, PP, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Kontrako bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Beraz, onartua geratzen da puntua. Eta honez be, 189. puntura pasatuko ginateke. Getxo Kirolak tokiko erakunde autonomoan hainbat azterlan finantziatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordeen proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2019-56 zenbatekoa 30.000 eurokoa. Eta finantziazioa da diruzaintzeko gerakinatik ateratzen da. Uriarte jauna. Eskerrik asko, Arkate Anderea. Komisio informatiboan azaldu zen moduan, hurrengo puntuan Getxo Kirolak bultzatu nahi dituen hurrengo 2 proiektuak finantzatzeko gaurko osoko bilkurara ekartzen ditugu. Lehenengoa, Getxo Kirolak eskaintzen dituen zerbitzuen eta aplikatu beharreko araudiaren azterlana, 17.555 euro. Eta bigarrena, zergen aplikazioan aldaketak egiteagatik sortutako emaitza ekonomikoen eta zerga ondorioen azterlan kuantitatiboa. Horretarako 12.955 euro. El pleno pasado... Joan den osoko bilkuran onartu egin zen Getxo Kirolaken tasen ohiko eguneraketa eta adostu zen berrikustea proposatutako irizpideak tasek zerga obaririk ez jasotzeko edo tarifa berezirik ez jasotzeko bereizketan oinarrituta badaude. Eta klausula hori bete nahi da, eta nahi dena da ondoriorik txikiena eragin eta horrela informazio zehatza ematea udaleko osoko bilkurak erabakirik egokienak har ditzan Getxoko udalerriaren intereserako eta herritarren interesik onenarako. Getxo Kirolakeko tarifei dagokienez. Jauna, eztabaidara pasatuko ginateke. Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, pues... Denbora gutxi daramat hemen, baina ikus dezakedan bezala, abusu bat dago, ez da kreditu gehigarri gehiegi honesten dira. Batez ere, Getxo Kirolakeki dagokionez eta kopuru nahiko handiekin. Ematen du, arazoren bat dagoela, plangintza arazoren bat. Ematen du osoikoa dela kopuruak areagotzea, eta batez ere kontuan hartu behar da, bihar aurrekontuen esoiko plenoa daukagula eta aurrekontuak onartuko direla. Ziurazki, ez dakit zer nolako arazoa dagoen eta zergatik ez diren aurrekontuetara pasatzen horrelako kontuak bihar honetziko direnak. Azterlan bat egingo da,
Getxo Kirolakek eskaintzen dituen zerbitzuak aztertzeko eta araudi aplikagarria aztertzeko. Ez dakit Getxo Kirolakek ezagutzen dituen eskaintzen dituen zerbitzuak. Ez dakit zergatik ezin duten hori egin udal langileek. Ez dakit, ez dut ezagutzen. Baina horrez gain gustatuko litzaidake esatea aurrekoan gertatu zen gauza bera gertatzen dela. Esan zen konstituzioaren aurkakoa zela planteatutakoa eta oso larria dela egoera. Nik uste dut egoera larri horretan aurretik proposatu behar zela azterlan hori eta erabakia aurretik hartu behar zela. Hori da nire iritzia, oinarri batekin, gainera funts batekin eta gauzak hobe egin litezkeela. Plangintzak gehiagorekin, alegia. Eta batez ere 2010ko kostu azterlan batekin egin beharrean, oraingo batekin egin beharko litzateke eta egungo irizpideak betez. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Robles jauna. Eta txengo zute, ez, bildutik, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, bueno, etxe 30.000 euro. Getxo Kirolareko tasak eta prezioak aztertzeko. Eta gure ustez, azterketa hori beharrezkoa da. Beharrezkoa da aztertzea, tasa horretan ze gauza dauden txarto, eta tasa horretan eta tasa horietan ze gauza dauden ondo. Baina iruditzen zaigu agian 30.000 euro gehiegi dela. Iruditzen zaigu gehiegi dela, eta gero, susmoak sortu zaizkigu 30.000 euro nola banatu diren. Bi partida desberdinetan, bata juridikoa antza eta bestea ekonomikoa nolabait izateko, azterketa desberdinak izango lirateke, juridiko eta ekonomikoa, baina biak geratzen dira 18.000 eurotik bera. Hau da, partida bietan edo ikerketa bietan kontratazio bideak nolabait zuzendaritzaren esku geratzen dira eta hori, zalantzagarria izan daiteke. Halene, bai, gogora ekarri nahi dugu, elkarrekin Podemosek izan duena, esta parece una de Mr. Bean, gauzak aldrebes egiten ari zarete. Hau da, aspaldi dakigu tasa horiek aldatu inbar direla. Tasa horien aldaketen inguruan, eztabaidak edo elkarrizketak izan ditugu aurreko legealdian. Eta lehenengo gauza egiten duzuena da tasak onartu eta gero azterketa egin. Gauzak edononen ulermenean aldrebes egiten dira. Lehenengo azterketa egiten da eta azterketa horren arabera tasak onartzen dira. Ez daukana logika da tasak igotzea eta gero azterketa egin. Hori, benetan, uste dugu horrek ere azalpena ez duela behar. Hain agerikoa den, ez duela behar zerbait den. Orduan, eta gero esan dana, hemen dena kreditu gehigarriaz, bihar bozkatuko ditugu aurrekontuak. Zergaitik ez da sartu aurrekontuetan. Zer nolako presa da, hau, gaur onartzen baldin bada kreditu gehigarriaz, egikaritzea hasi daiteke, egikaritzea hasi daiteke datorren astean, bai, baina bihar sartuko da aurrekontuetan, zergaitik ez da sartu aurrekontuetan, zergaitik ez da bozkatzen aurrekontuetan, eta berriro kreditu gehigarrietara jotzen dugu inolako beharra ez dagoenean. Da hori da, zalantzan jartzen dugun zerbait, eta guk ere horregatik ez emango diogu. Decía que 30.000 Agian 30.000 euro gehiegi dira azterlan bat egiteko, bai, egin behar da, baina guk uste dugu Mr. Beanen antzekoa dela gauzak alderantziz egiten dituzue. Aurreko legegintzalditik aipatu izan da, eta askotan aipatu izan da, eta elkarrizketak egon dira horren inguruan, bai, beharrezkoa da, tasak aldatzea, aurreko legegintzalditik esan da hori, baina logikoena da azterlana egitea eta ados gaude hori egitearekin, noski, baina logikoena da aurretik egitea. Logikoa da lehenik eta behin azterlana egitea eta gero tasak aldatzea edo igotzea, baina alderantziz egin da. Lehenengo tasak igo dira eta gero azterlana egingo da. Eta orain Ogasuneko zinegotziak esaten du, bete behar dela osoko bilkurak esaten duena, aurretik genekien zer esaten zuen plenoak, ez da izan behar orain arte jakiteko tasak aldatu behar zirela eta Getxo Kirolakeko azterlan ekonomikoa orain dela 10 urtekoa dela eta berria egin behar dela, bai, guk uste dugu garrantzitsua eta beharrezkoa dela azterlan bat egitea, bai, alderdi ekonomikoari eta juridikoari dagokienez, baina logikoena da tasak igo aurretik egitea eta ez alderantziz, eta logikoena da azterlana egitea beste momentu batean, gainera garestiegia dela iruditzen zaigu 30.000 euro eta gainera zalantzagarria da guretzat, bakarrik zalantzak, besterik gabe zalantzak ditugu, baina 18.000 eurorekin bi kontratu txiki egin ditzakegu eta horregatik kontratu modalitatei buruzko zalantzak ditugu.
Gero zalantzak ditugu, ez dakigulako zein izango den tasaren prozesua. Bale, azterlan egingo dugu eta gero tasak esaten du ez dakiz zer, igoera hau proposatzen dugu. Ez dakit prozesurik egongo den kirol klubek parte hartzeko, alderdi guztiok parte hartzeko, esku hartzeko, erabiltzaileek esku hartzeko egingo da, edo ez da egingo, ez dakigu. Momentuz 30.000 euro gastatuko ditugu azterlan batean eta aurreko egun honetan, hau da ezoiko aurrekontuen osoko bilkuraren aurreko egunean kreditu gehigarri bat dator, ez dakigu honetxeko diren bihar, baina ez dauka zentzurik aurrekontuen eztabaidaren aurreko egunean kreditu gehigarria onestea. Honekin azterlan bat egingo da 2020an, zergatik ez da 2020erako aurrekontuetan sartzen, hori da logikoena, eta hori da benetan kontrola eukitzea, kontuen kontrol demokratikoa eta gardentasuna bermatzea, horregatik guztiagatik guk aurka bozkatuko dugu. Rodríguez jauna, ez daukazute zer esaterik, eta EAJaren aldetik, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Sí, bueno. Bai. Inaziok esan bezala, azterlanak egingo dira, eta berriz ere esango dut Getxo Kirolaken artezkaritza batzordean esandako gauza bera. Azterlana juridikoa da, araudi aplikagarria aztertu behar delako, jakiteko bereizketarik dagoen, esaten da horiek daudela, eta horregatik aztertu behar da. Eta bereizketarik egotekotan, horiek konpondu beharko dira eta ordenantza aldatu beharko da juridikoari dagokionez ere bai, eta gainera beharrezkoa da jakiteko nora goazen baldin eta juridikoki aldatzen badugu, baina bi gauza aipatu nahiko nituzke. Gauza batzuk esan dira hemen eta horiek aztertu nahiko nituzke. Lehenik eta behin, Getxo Kirolakek badaki zer nolako zerbitzuak eskaintzen dituen, baina Getxo Kirolakek ez du jakin nahi zer nolako zerbitzuak eskaintzen dituen baizik eta jakin nahi duena da araudi aplikagarria aldatu behar alduen bereizketarik ez eragiteko eta horrez gain Getxo Kirolakeko langilei galdetu zaie lana egin alzuten eta esan zuten ezetz, ezin dutela lan hori egin, lan gehiegi dutelako. Hirugarrenik 2010ko kostuen azterlanak oinarrizko kontzeptuetan balioduna da eta oso balioduna zen 2010ean eta orain ere bai, besterik gabe eta esan nuen bezala, badaude laukitxo batzuk non likidazioa sartu behar den eta 2010ko kopuru berak aterako dira. 50 metroko igerilekoa daukagu eta hori ez da aldatu, klimatizatua daukagu eta zegoen bezala mantentzen da, eta pilotalekuak eraikin berberak dira gaur eta 2010ean ere bai. Eta bukatzeko, ez dakit EH Bilduren gobernu kontzeptua zein den, esaten du zuzendaritzak esarriko duela nori emango zaizkion kontratu horiek, teknikariek esleituko dituzte kontratuak, zuzendaritzako teknikariek esleituko dituzte kontratuak, ez dakit, agian itzulpena da, zuk esaten duzun bezala. Kontratuak teknikariek esleituko dituzte eskaintzen arabera eta eskaintzarik onenari emango dizkiote kontratuak. Besterik gabe, ez dago gehiago esateko zentzu horretan. Garestiak dira, bai, ez naiz aditua juridikoan, baina prezioak horiek dira, ziurazki horiek eskatu zaizkie sektoreko enpresei, eta horiek dira dauden prezioak, eta ziurazki teknikariek aurkitu dituzten egokienak dira. Besterik gabe, espero dugu emaitza hau lortzea, eta alderdi politiko guztien esku jarriko da eta herritarren esku ere bai, baina egia da araudia hor dagoela eta aplikatu behar dela tasez eta presio publiko ez ari garenean. Badaude kontu batzuk ez direla parte hartzearen menpe jarriko. Ogiak 1,20 balio badu, hala da, eta herritarrek esaten badute 0,50 balio behar duela, hori ezin da egin, ezta? Badaude kontu batzuk horrelakoak direla eta kontu batzuetan parte hartzea ezin da bermatu, ez dago erabakitzeko gaitasunik kontu batzuetan eta herritarrek ezin dute dana erabaki. Eta batzuetan erantzule edo arduradun politikoek ezin dute erabaki dana. Eta beraz, bozkara pasatuko ginateke. 179. puntuaren aldeko bozkak. Daukagu PP, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJkoak. Kontrako bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Beraz, onartua geratzen da eta
garren puntura pasatuko ginateke. 16.3 konporte egikaritze unitatea urbanizatzeko gastuak finantziatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, onestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2019ko 57. Eta bere zenbatekoa da 170.000 euro. Diru ateratzen da diru zaintzako gerakinetik. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eta eskerrik asko. Labur, puntu honetan, 170.000 euro hurrengo gastoa finantzatzeko ekartzen dugu. Zehat 16.3 konporte egikaritze unitatea urbanizatzeko gastuak, batez ere partida hori osatzekoa da. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta elkarrizketara pasatuko ginateke. Bai, eztabaidara. Robles jauna. Bai, eskerrik asko. Bueno, pues otra vez, ¿no? Lo decimos en el punto anterior. Aurreko puntuan esan dugu da berriro diogu. Beste kreditu gehigarri bat bezperan dator aurrekontuen onarpenaren bezperan 170.000 euroko aldaketa litzateko oraingoan, bada dirua. Eta, klaro, presa handi egin behar da orain, baina ikusi dugu 2011ko kontua dela eta orain ez dakigu zergatik dagoen horrelako presa, zer gertatu den 8 urte hauetan orain berehala horrelako presa egoteko. Beste kontu bat. Ez dakit, harritzen zaituzten edo ez, guri bai. Prentsaur bat izan genuen orain dela gutxi eta bertan esaten zen konporteko egikaritza unitatean babes ofizialeko etxebizitzak egingo zirela, euneko babes ofizialeko etxebizitzak eta orain antza promozio honen kasuan euneko etxebizitzazkia izango da. Beraz, ez dugu lertzen zergatik dagoen orain presa hau, etxebizitza askearen eraikuntza sustatzeko eta konstruktoreen etekin ekonomikoaren alde egiteko hainbat arinen. Gure ustez egin behar dena zera da. Izapideak azkartu eta babes ofizialeko etxebizitzak egin. Eskerrik asko, Robles jauna. Bai, Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko. Gauza bakarra esango dut. Kreditu gehigarriaren kontua, Iñak esan bezala, argi dago egikaritze unitate honetan udalak karga kopurua igo behar duela, euneko igo behar duela, urbanizazio gastoi dagokionez, batez ere, duela gutxi kalkulatu dira gastu hauek, eta guk uste dugu ez garela horren aurka egon behar. Zer egin behar dugu horren ordez? Gastu hau honetzi, kreditu gehigarri hau honetzi, eta beraz ez dugu uste prozesua paralizatu beharra dagoenik. Hori baino ez. Eskerrik asko, Aio jauna. Bai, Rodríguez jauna. Bai, gu Elkarrekin Podemosek esandakoarekin ados gaude, baina azke gero azkartasunaren bidetik alderdi sozialistak pentsatzen baldin badu hobe dela kreditu gehigarriaz gauzak egitea aurrekontuen bitartez, kendu ditzagun aurrekontua, jar dezagun sartzen den diru guztia alkateak erabil dezala nahi duen moduan, eta korrer, gero jungo da informatzen, azken fian, azkarrago izango da. Gure ustez gauza batzuk, edo mekanismo batzuk ezarrita daude zerbaiterako. Eta egin artean aurrekontuak dira, nola izateko gobernu taldeak bere proiektu ekonomikoa edo politikoa urte horretarako azaltzen duen proiektu horretan, aurrekontuen bitarteaz azaltzen du, eta aldi berean ere gobernuaren jardun bidearen edo jardunketaren kontrolerako tresna dira. Claro, kreditu gehigarri segitzen den guztia, barruan ja zailagoa da, naiz eta kreditu gehigarriak onakarri. Eta, claro, gero honek lotura handia dauka gero aurrekontuetan aurkezten ditugun partiden izenekin, baina hori horren inguruan bihar hitz egingo dugu. Azken bian dena berdin du izena, partida guztiek izen bera dute iaia. Egia da, ez dugu inolako beharrik ikusten gaur kreditu gehigarri bat onartzea bihar aurrekontuak onartuko direnean, oza, ez da kainolako logikarik. Logikoan alitzateke aurrekontuen bitartez onartzea, eta egia da ere, kreditu gehigarri honek, ez dugu esango ahalbidetuko duela, baina nolabait ere, etxe bizitza librearen aldeko zerbait dela, eta behin da berriro esan dugu etxe bizitza librea
eraikitzea Getxon ez dela etxebizitzaren arazoari aurre egiteko biderik. Beste bide bat topatu egin behar da, eta bide hori gure ustez badoa alokairu sozialaren edo alokairu publikoaren bidetik. Batzuk oraindik hori ikusteko azterketetan ari zarete, ez dakigu noiz arte, baina bueno, momentuz ikusten danean, gauzak aztertzen dituzuen bitartean, dirua bideratzen duzu etxebizitza libre. Decía rápidamente que estamos bastante de acuerdo con lo que dice. Esan bezala, Elkarrekin Podemosek esandakoarekin bat gatoz, ez dugu uste egokia denik kreditu gehigarri bat onartzea, aurrekontuak onartu baino egun balenago, kontrolerako tresna dira aurrekontuak. Zergatik, gobernua jarduera politikoaren programa aurkezten duelako urte osorako, baliabideen banaketa baitare eta aurrekontuak erabiltzen ditu horretarako kontrolerako tresna modura. Hori, gu nahi dugu gardentasunez egitea. Eta gobernu taldeak promestutakoa egitea, ados ez badago ere, baina behintzat egin dezala promestutakoa. Kreditu gehigarriak azkartzea aipatu da. Bueno, arriskutsua da kreditu gehigarren alde egitea. Zergatik aurrekontuetatik entzen ditugulako, alkateari ematen diogulako diru guztia eta haiek erabakiko dutelako zer egin. Azken finean, errazago izapidetuko da, azkarrago guztiok gainera ez dugu molestatuko, ez dugu ezer kontrolatuko. Guk uste dugu alderdi sozialistak planteatutako irtenbidea ez dela egokia. Bestalde, kreditu gehigarri bat esan dugu, urbanizazio gastuak ordaintzeko erabiliko dena, etxebizitza pribatu egingo den tokietan. Eta guk 1000 aldiz esan dugu, Getxon etxebizitza eraikitzea ez dela irtenbidea etxebizitza eskasiari aurre egiteko. Gauza da gobernu talde honek ez dakiela hau ikusten. Eta hor daude aztertzen etxebizitza arazoari zein irtenbide eman, eta ikusten dugu bien bitartean gauza batzuk alde batera uzten direla eta beste kreditu batzuk honetxe egiten direla. Eta honek zeri egiten dio mesede etxebizitza askeari, eremu baten egikaritzeari, eta ez du horrek urbanizazionek ez du inongo zentzurik. Baina gauza da, ze zentzu daukau, gaur kreditu gehigarri bat honetzi behar izateak, aurrekontua bihar honetziko badira. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta Pepen, ez duzute zer esateko, eta EAJ-an, bai, González jauna, zeurea da hitza. Bueno, egunon berriro. No sé, es que... Egunon berriro, gauza da hemen politika etxebizitza gauza aipatzen dira. Eta hemen zera baino ez daukagu. Udalaren obligazioa ituntze batzar batean parte hartzen dudalako eta eskubide jakin batzuk ematen dituelako legeriak urbanizatzen den sektore unitate bakoitzeko. Eta guk zati bat ordaindu behar dugu, ituntze batzarreko beste kideak bezala, sustatzaileek, jabe pribatuak eta kasu honetan udalak jarri behar du dirua legeriak horrela ezartzen duelako. 170.000 euro aipatu ditugu eta lurzati bat lortuko litzateke 1000 metro karratuko azalera duena gutxi gora bera, eta urbanizatzen bukatzen denean lurzati bat izango dugu, eta listo, ezin du gehiago esan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, González jauna, beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Aurkakoak, Elkarrekin Podemos eta abstentzioak EH Bildu. Beraz, onartua ateratzen. Eta 181. Proposamenera pasatuko ginateke. Udalaren lurzoru ondareari hornidura egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordaren proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2019ko 18. eta zenbatekoa 1.000.000 euro. Eta zuzenduta lurzoruaren ondare publikoa, etxebizitza eta taratzen da diruzaintzako gerakinetik. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. 1.000.000 euro udalaren lurzoru ondariari hornidura egiteko ekartzen dugu osoko bilkura honetara. En concreto, el 1.000.000 de euros iría en caso de ser aprobado. Hau honesten bada, etxebizitza programaren baitan, lurzoruaren ondare publiko handiagotzeko erabiliko genuke. Ona dakargu, osoko bilkura honetara, 2019ko azaroan,
2019ko ekitaldiera kargatzeko. Bihar ekarriko ditugun aurrekontuak 2020 urtekoa dira. 2019 eta 2020 bi urte bereizi dira. Horregatik da kargu gaur 2019rako zerbait, eta bihar ekarriko duguna da 2020ko aurrekontua. Argi dago, baina oinarri-oinarrian horrek azaltzen du zergatia. Argi dagoen beste zerbait. Osoko bilkurara dakargu honesteko, alkatetzak honetzi bazezaken ere, eskatu egin digutelako hainbat aldiz, alderdi politiko guztiek hemen daudenek. Gero, badirudi, bakoitzaren zailtasunen arabera, erabaki bat hartzeko, ikusiko dugu batzuk ez dutela nahi gauza batzuk osoko bilkurara ekartzea. Baina nire ustez ez da koherentea esatea ekarri behar dela osoko bilkurara, eta gero zergati bat eskatzea. Kontra alde bozkatzeko edo abstenitzeko. Emango, baina honekin lotuta zeuden guztiak. Eskerrik asko, Uriarte jauna, beraz, eztabaidara pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos, Amieba Bandera, zeurea da hitza. Egun on guztioi, lehenik eta behin, nire babes osoa eman nahi diet Akuarimeko langileei, udalaren aurrean daude irten bidezke, eta uste dut ezin dugula ignoratu gertatutakoa kontuan izan da. Bestalde, gaur aztertzen ari garaena zera da, lurzoruaren ondare publikoa, eta benetan bitxia da beste kreditu baten bitartez planteatzea, azaldu dute, baina bada bitxia. Oso bitxia da ikustea gaur urte honetan kreditu gehigarri baten bitartez hornituko dugula lurzoruaren ondare publikoa, baina ez aurrekontuen bidez. Bueno, eman nahi duzuen azalpena, baina non dago konpromisoa 2020ko aurrekontuetan? Ikusi dugunez, kanpotik kudeatu da hau, eta kreditu hau proposatu digute, eta beraz ezin dugu argi eta garbi ikusi nola geratuko litzatekeen hau 2020ko kontuetan. Gutxienez badugu zuzkidura bat, €1.000.000 ditugu hemen, eta horregatik ez dugu kontra bozkatuko, baina bestalde oraindik zalantza ditugu. Zein alditan ezarriko ditugu legeriak ezarritako eunekoak, 4 urtero esaten da. Izan ere, lurzoruaren ondare publikoa 4 urtero ezartzen da. Urte hau lehenengoa da referentzia modukoa edo zuen luzatzen joan zarete aurrekontu luzatuen bitartez. 4 urteko epea bukatuko da eta orain dai eta nahi ez lurzoruaren ondare publikoa hornitu behar duzue, guk informazio hori nahi dugu. Eta nola jakin dezakegu kreditu gehigarri hau etxebizitzara bideratuko duzuela eta beste obra handi batzuk egitera? Guk badakigu legeriak zer ezartzen duen. Helmuga preferentea aipatzen da, baina baliteke gauza batzuk getxon preferenteak ez izatea. Hori gertatu da azken urteetan, Romo Kulturetxea eta getxo antzokia ditugu adibide modura. Gainera badakigu lehentasun osoan mango zaiola etxebizitzari. Odo beto esan da nola dakigu lehentasun osoan mango zaiola gizarte alokairuko etxebizitzazkearen aurrean. Badakigu getxon zarazo daukagun ez etxebizitzaren arloan. Hori hemen guztiok hitz egin izan dugu osoko bilkuran. Horren bestez benotan espero dugu aurrera pauso bat izatea, alokairu sozialeko etxebizitza gehiago izateko etxebizitzazkekoak baino. Eta guk uste dugu hau ez dela irtenbidea arazoak hor diauelako. Badago jende asko, nolabait esatearren, etxebizitza propioa izan nahi duela, baina zailtasunak aurkitzen dituena getxon jarraitzeko edo getxora etortzeko. Prezioak oraindik altuegiak dira, eta ezin da edonor ona bizitzera etorri. Utz ezagun alde batera, getxo elitistaren aldeko apustua eta egin dezagun alokairu sozialaren alde. Ez da konfiantza falta, egitateak nahi ditugu. Eskerrik asko, Amieba Anderea eta Diaz Anderea, zeurea da hitza. Egun onden hori, mila esker. Bueno, diruzaintzako soberakinaren lekualdaketa hau egitea, lurzoruaren ondare publikoaren alde, esan nahi du €1.000 bideratuko ditugula kontu publiko batera. Diruzaintzako soberakinerak kargatuko dugu, aurrezkira alegia. Eta beraz erabaki ona da, etxebizitza bat lortzeko zailtasuna konpondu nahi baditugu, bai gazteentzat eta baita beste kolektibo batzuentzat ere. Eta gu bide honetatik ekingo diogu honekin eta beste hainbat ekintzarekin, izan ere guk oso argi dugu zein den gobernuaren partetik helburua. Etxebizitza politika egokia, osasungarria izatea,
Europako hiri jasangarrien gutunaren oinarriak aintzat hartuta. Gobernu berria dugu hemen, 4 urte ditugu aurretik, legegintzaldi osoa, eta gure jarraibide horria aurrera eramango digu legegintzaldi honetan. Etxebizitzaren aldeko politika nabarmenduta. Jasangarriagoa den etxebizitza politika. Gehiegi ez zorpetzea, lurzoruaren ondare publikoari apo berria ematea, alokairuaren aldeko apustua eta etxebizitza eta alokairu plan berria. Hoie dira gure konpromisoak, eskerrik asko. Nerea, eta dutik, bai, zeure da hitza, Masera Anderea. Baietza emango diogu honi, baina gure erreserba guztiekin. Baietza, etxebizitzarako bideratzen den guztia gutxi izango delako, eta hori jakiteko ez dugu plangintzarik behar, ez dago denbora galtzerik. Eta erreserbak ondoren egingo duzuen erabileraz ez garelako fio. Ikusi izan dugu aurreko urteetan zer egin duzuen, eta ikusten dugu abian jartzen den exekuzio unitate bakoitzean zuen jarreran zein den. Beti salmenta libreko etxebizitzen alde. Gustatuko litzaiguke udal lurzoru ondareari bideratzen den dirua, alokairurako etxebizitza parke publiko bat sortzeko izatea. Eta gainera kudeaketa zuzenekoa, ez bulegoa Madrilen duten auskalo nolako kapitalarekin eratutako funtse putre baten esku usteko. La excusa del 2019-2020 2019-2020ko eskusa hori guretzat ez da egia. 2019an ez da egingo ez dagoelako denborarik. Ignacio Uriarte, ez dakit guri lekziorik eman nahi digun, baina egin beharrekoa zera da, gauzak ondo egitea. Eta, Carmen, zuk esandakoaren inguruan etxe bizitza publikoa aipatu duzu. Bale? Kontuan izango dugu. Hola izan behar duelako publikoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maseda Anderea, eta ez du inorrek hitza hartzen, eta EAJan González jauna zeurea da hitza. Lehenik eta behin zorionak eman behar dira lurzoruaren ondare publiko hornituko delako etxebizitzaren alde, eta gauza da hemen planteatzen diren etxebizitza ereduak, boste ereduak dira alokairu sozialekoak edo bestelakoak, baina badaude mota gehiago sozialak ez direnak, izan ere guztiek ezin dutelako ordaindu alokairu sozial bat. Badago etxebizitza tasatua baita ere, etxebizitza publikoa, salmenta pribaturako dena, babes ofizialekoa, betiko EVPO, norabait esateko. Eredu hori guztiak landu nahi ditugu getxon. Zertarako? Carmenek adierazitako baldintzetan etxebizitzak izateko. Biztanle guztiei eskaini behar diegu etxebizitza izateko aukera batez ere gazteenei. Hemen gera daitezen bizitzera. Eta nik uste dut horretarako legeak eskainitako tresna guztiak erabili behar ditugula, babes ofizialeko etxe bizitzak eta beste guztiak baita ere, guztiak. Etxe bizitza askeak ere badu merkatua getxon. Eta hain zuzen ere etxe bizitza askeak laguntzen du finantzatzen etxe bizitza publikora bideratu nahi ditugun zenbait ekintza, eskerrik asko. Eskerrik asko, González jauna, eta besterik gabe proposamenaren bozketara pasatuko ginateke, beraz, proposamenaren aldeko bozketak, ditugu Partido Popularra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJkoak. Eta aurkakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Beraz, onartua geratzen da 181. puntua, eta 182. puntura pasatuko ginateke. Osoko bilkurako kontratazio mahaiko kideak izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, indarre gabe utziko da udalbatzaren 2018ko maiatzaren 30ko 83. akordioa. Adierazitako egunetik aurrera kontratazio maila jarraian adierazitako baldintzetan geratuko da. Bigarrena, kontratazio mailak laguntza emango du udalbatzaren eskumena diren lizitazio prozedura guztietan. Mailak egin beharreko funtzioak Sektore publiko kontratuen legearen 326.2 artikuluan adierazitakoa izango dira. 2013ko aprilaren 30ko osoko bilkuraren 29. erabakiaren bidez sortutako kontratazio organoan egin daitekeen eskuordetzea gora behera.
Hirugarrena, bere eskumeneko kontratu espedienteetan udalbatzari modu iraunkorrean lagundu behar dion kontratazio mahaiko kideak izendatzea. Titularrak, batzorde burua kontratazio ondare eta etxebizitzako zinegotzi arduraduna Álvaro González Pérez, eta mahaikideak Partido Popularen udal taldeetik, Eduardo Andrade Orrikoetxea, Elkarrekin Podemosen udal taldetik, Paula Amiba Clemente, idazkari nagusia, kontu hartzaile nagusia, udal diruzaina, gizarte zerbitzuetako arduraduna, udaltzaingo zuzendaria eta udal ingenieria Pedro María Sacristán González. Idazkaria kontratazio ondare etxebizitzako arduraduna. Eta ordezkoak izango litzatekez, mahaiburua kontu hartzaile orokorrako zinegotzi arduraduna Ignacio Uriarte Gorostiaga eta mahaikidea PP-ren Partido Popularen udal taldea Javier Elorza Armaetxe, Elkarrekin Podemos udal taldea Ignacio Robles, idazkari nagusiarena Larretxa Bedastuz, udal kontu hartzailearena Ainhoa Simeon, udal diruzainarena Carlos Bandiño, gizarte zerbitzuetako arduraduna Ane Males Etxebarria, udaltzaingoko zuzendariana Adolfo Ayala eta udal ingenieria unitateko buruarena Roberto Novales eta ordezko idazkaria Virginia Penargosa. Kontratazio mailaren berrikuntzarako lehia zein elkarrizketako prozeduretan kontratazio mailak aurretiaz adierazteko eraketa izango du. Horrez gain, berrikuntzarako lehia edo elkartea eragingo duen gaian bereziki kualifikatutako pertsonek hartuko dute parte. Hori guztia, sektore publiko kontratu legaren 327. artikuluaren jasotarekin bat etorriz. Laugarrena, izendutako kontratazio mailaren osaera Getxoko udalaren webgunean eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko, beraz, González jauna, bai, zerbait da hitza. Talde guztiek dakiten bezala, bilera bat egin genuen, eta uste dut adostasunez egin dugula kontratazio mahaiko kideen banaketa, bai osoko bilkuraren kasuan eta baita gainerako erakunde autonomen kasuan, eta hauxe da mahairako emaitza. Nire ustez, batzuetan jende gehiegi egoten da lan hau egiteko, baina, bueno, guk erabaki hau hartu dugu eta hemen daukagu, besterik ez. Eskerrik asko, González jauna, hitza. Bai, Elkarrekin Podemos, Amieba Anderea, zebra da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Labur. Gu ados gaude, aldeko bozka emango dugu, asko eskertzen dugu kontratazio mahai honetako kide izatea, eta kontratazio arloko presidenteak esan bezala, guk uste dugu mahai guztien banaketa ez dela modu proportzional eta justuan egin. Eskerrik asko, Amieba Anderea. Beste norbaitek hitza hartuko du. Beraz, bai, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, gu bai asko emango diogu be, eta esan barrugu azkenean, ez dela gu nahiko genuken kontratazio maila, baina bada lortutako akordioa eta adostasuna dagoen testu inguru eta dauden baldintzak ikusita. Eta guretzako funtsezkoa zen irizpide bat mantentzen da gehienetan, eta da oposizioko kide bat badagoela kontratazio maila ezberdinetan. Eta kasu honetan aldiz, balioan jarri nahi dugu gobernu taldeak eta kontratazio zinegotziak egin duen jarrera aldaketa edo akatze zuzenketa edo nahi den bezala, baina iragarritako zerbait izan zigun bere momentuan agian ez zituela kontuan hartzen guk mahai gainean jartzen genituen hasieran bozkatu genuen ereduaren ondorioak aztertuko zituela eta aldatuko zituela. Egin eta, bueno, bidetik onartu genuen beste kontratazio maila eredu bat, hori kritikatu genuen, bertan berretze zigun azterketa hori egingo zela eta azterketa hori gauzatu inda. Eta gure ustez ere hori, nolabait ere balioan jarri behar da. Batez be, ikusten dalako, nahi denean, eta erakusten denez, posiblea dela udal politika begirunez eta zintxotasunez egitea, baina hori parte guztien aldetik egon beharreko zerbait dela. Decía que nosotros vamos a votar a favor. Esan bezala guk aldeko bozka emango dugu, ez delako guk nahi dugun kontratazio maila, baina ikusten dugula, baldintza kontutan hartunda, lortu dugula adostasun bat. Guk eskatutako zerbait bete da, oposizioko alderdi bateko ordezkariak izatea,
kontratazio mahaiko kideen artean, eta gero guk ez dakigun nola esan, da bakoitzak dei diezaiola nahi du moduan, baina badago zuzenketa bat, korrekzio bat, hasiera batean ezen ondo egin, hala esan zigun kontratazio zinegotziak behar bada ezela jakitun izan, guk adierazitako ondoriona, gero beste eredu bat honetzi zen kritikatu genuena, esan ziguten eredua berrikusiko zutela, gaur dugun eredura egokitzeko eta eginda aldaketa. Ikusi dugu jarrera aldaketa egon dela, edo behintzat kontuan izan dutela gainerako taldeek iradokitakoa. Hori positiboa da guretzat eta argi uzten du errespetua badago eta borondatona badago gauzak lor daitezkeela. Hala ere, alderdi guztiek egin behar dute hori. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, beste norbaitek, ez? Bai? Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko. Nahiko ondo azaldu izan da, bozeramaile guztiek nahiko ondo azaldute zelan lortu egin zen akordioa edo konsensua bintzat, eta konsensu horren ondorioz proposamena bekartzen da osoko bilkura horretara, eta hori aipagarria da, ondo uste dute ezakita ho batez onartuko den, baina ziurrenik bai, edo bintzat gehiengo handi batekin, gure aldetik posik eta martxan jartzeko asmoarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta beraz, bozketara pasatuko gera, proposamenaren aldeko bozkak, hau batez onartua. Beraz, 182, 183 puntura pasatuko ginateke. Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudia onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, honestea udaleko kontu hartzailetzak proposatuta Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudia. Eta horren, 3 erazkinak espedientea erantzetako edukiarekin eta dokumentazioarekin 2008ko urtarrilen batean indarrean zer dadin. Indargabetzea Getxoko udalentzako aldez aurreko fiskalizazio mugitu hori buruzko araudia. 2006ko uztailaren 28ko osoko bilkurarako 106. Erabakiaren bidez onartua, bai eta fiskalizazioari buruzko barne araudia ere. Aurrekontuak betearazteko udal arauan jasota egon daitekena eta erabaki honetan aipatzen den araudiaren jasotakoaren aurkakoa dena. 3. Agintea jendea jakin dezan Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudia udalgunean argitaratzeko 3 eranskinekin batera. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Zuia la palabra. Ekartzen dugun puntu hau kontu hartzaile berak ederto azaldu zuen komisio informatiboan, eta guk bere planteamendua erabat babesten dugu. Por ahondar los beneficios que va a aportar la gestión municipal e intentando simplificar muchísimo la enorme documentación que se aporta. Saiatuko naiz bi esalditan esaten nik uste dudana direna benefizio honenak. Beste batzuk daude, eta oso labur esan nahi dut. Eta holan egin nahi nuke laburpena, beste 3. pertsona batek ulergarria izan dezan berarentzat. Lehenengo puntua da, behar den hori fiskalizatzea. Horrela, gestio administrazioa azkarrago egingo da. Eta bigarrena, kontrol normatiboa hobeago izatea bizitza municipalean eta horrela detai handiagoak egongo dira etorkizun batean. Eskuetan daukagun Getxoko udaleko sektore publikoaren barneko kontrolaren araudi hau aurrera pausu nabaria da gure ustez, eta hori dela eta proposamena osoko bilkura honetara ekarri dugu eta eskaria garbia da baiezko botoa eskatzen dizuegu udal talde politiko guztiei. Eskerrik asko. Eztabaidara pasatuko ginateke. Pasamos al debate. Ez. Beraz, bozketara pasatuko gara zuzenean. Puntuaren proposamenaren aldeko bozkak. Ditugu PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu. Aurkakoak eta abstentzioak
PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Beraz, aurrera ateratzen da proposamena. Honekin batera, 184. puntura pasatuko ginateke. 2016ko ekainaren 29an Getxoko Udalbatzak egindako bilkuran harturiko 159. erabakiaren aurkako alegazioak ebaztea. Erabakiaren bidez, apo aldatzeko behin-behinean onarpena eman zen Sarriko Baso 31.3 egikaritze unitatean eta Sarriko Baso kaleko 19. zenbakian 56 katea izeneko banaketa area berria sortuz. Batzordaren proposamena alde erabakikorrean honela dio. Udalbatzaren 2016ko ekainaren 9ko 157. erabakiaren aurka jarritako alegazioak ebatziko dira. Horreko oinarrietan azaldutako moduetan. Erabaki horren bidez, hasiera batean onetsi zen Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa zehatza, Jesus Hermoso Mendez Andreak eta beste batzue proposatuta Sarriko Baso kaleko 7, 9, 11, 17 eta 19. zenbakietarako. Gauza horrela, Carlos Hernández Pérez jaunak eta Ricardo González Gómez jaunak jarritako alegazio hori dagokionez, beraria sagerrarazi behar da izepidatzen ari den aldaketa zehatzak ez duela printzipioz ura gauzatzea oztopatzen. Hortaz, erabaki hori ez da espediente honetan hartu behar, eta gizarte kohesioko arloari helarazi behar zaio alegazioa jasota gerat dadin. Magra de Oruen Nebarrebak aurkeztuteko alegazioari dagokionez ura baietzi da. Horrenbestez, antolamendu proposamena berridatzi behar da. Urduñako mendatearen kaleko 6-8 zenbakitan dagoen lurzatia, 56. banaketa arearen katea izenekoaren zatitzak jo dadin. Ondorioz erabaki da jarduketak atzera ekartzea antolamenduko proposamen barria egiterakoan hasiera batean onesteko aurkez daitezen. Beraz, Urkitza jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alcalde Andre. Muchas gracias, señora alcaldesa. Muy buenos días a todos. Bueno, nahi duguna da, undazei resoluzio honetan, kontuan hartuz, zerbitzu tekniko eta juridikoak esan behar da, argumentuak eman behar direla, hau onartzeko. Argumentuak eman behar direla, interes publikoakoak direlako, eta irtenbideak bilatzeko proposamen honetara deskongestio bat egon behar da, ordenakuntzan, horrela, hobetzeko, Getxoko hirian hobetzeko, eta arkitekturan ere hobekuntzak eman behar dira, horrela, kalitatezko irtenbide bat bermatzeko etxe bizitza guztietan. Horregatik guztiagatik, hurrengoa proposatzen dugu. Alegazioak onartzea, proposatu Portu Orduña numero 6koak proposatua, eta horrela reformulazioak egoteko langintzan 33 katea proiektuan. Eskerrik asko. Jauna, eta beraz, eztabaidara pasatuko ginateke, Robles jauna, zeurea da hitza. Bueno, hablamos de un área de reparto. Bueno, hitz egiten ari gara banakuntza area baten bidez, eta horrek, historia komplikatua dauka eta denborarekin dilatatzen joan da eta aldatu egin da. Prozesu batzuk asignatu zitzaizkion hasieran, badirudi ez direla egokiak, aldatu behar izan ziren, eta gero, metrotik hurbiltasunak ere zailtasunak eman ditu. Egin ziren ikerketen arabera. Tramiteak denboran asko dilatatu egin dira eta jabeek esaten zuten 13 urte daramatzatela kontu honekin eta horrek kaltea egin diela. Bai ekonomikoki, zeren horrek oso situazio ekonomiko txarra egin baitie, eta baita edifizioi kalte egin die. Partzela hauek oso neurri negargarrietan dagoela, horrek gastuak dakartzala, eta gainera egoera arriskutsua sor daitekeela zonaldean. Eta badirudi, jabeek pixkat argia ikusten ari zirenean eta irtenbideak bilatzen ari zirenean, azkenean
tramitezko aktu bat egin behar zenean, alegazioa bat agertu zen, eta horrekin guztia atxera bota egin zen, eta 2015an zegoen bezala bueltatu zen. Horregatik, galdera egin genien, antolatzailei, 6 hilabetetan konpondu zizakela esan zuten, baina ez dago administrazioen esku, baizik eta beste batzuen esku. Ez ziguten esan nahi, data bat, irtenbide bat bilatzeko, zenbat denbora behar genituen, urte bat, 2, 3, ez dakigu. Ez ziguten esan. Horregatik guztiagatik, uste dugu hau ez dela onargarria, alegazio bat ez dela onartu behar, eta gero beste parte bat dago. Aspektu positibo bat dago. Esku pribatuetan dagoen terreno batzuk, publikoak egingo lirateke eta publikoki erabili algo lirateke. Hau bai ala bai gertatuko da. Lurzoru hauek publikoak izatera destinatuta daude. Baina aldatuko litzatekeena izango litzateke denbora, azkarrago lortzea. Komplikatua da, delikatua da, baloratu behar dugu alde batetik eragingo lirateken kalteak, jabei, eta bestalde batetik benefizioak, aterako liraketen benefizioak lurzoroek publikorak bihurtzen badira. Gure ustez, abiadura handitzeak egin behar da, baina hori ez da izan behar jabeen kontra. Horregatik kontra emango dugu bozka, baina aprobetxatu nahi dugu udaletxari eskatzeko posible den neurrian partzela hauek ahalik eta azkarren asignatzea eta modu horretan publikoa bihurtuko delako azkarrago. Ez gaude ados oportunitate kriterioarekin, esan den bezala, eskerrik asko. Jauna eta Díaz Anderea zeurea da hitza. Mila esker, alkate Anderea. Bueno, como ha dicho el portavoz del Elkarrekin Podemos, es una... Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan duenez, zaila da. Hori da gobernatzea, guztien interesean, eta horrek erantzukizunak dakar. Begirada globala izan behar dugu, eta neurri onak hartu behar ditugu. Euskadiko Alderdi Sozialistak eta EAJak elkarrekin lan egin dugu aurreko urteetan, irtenbide bat bilatzeko, espazio hauen regenerazioa sortzeko eta etxe bizitza berriak sortu ahal izateko, libreki, tasatuak eta etxe bizitza horiek proteziozkoak izateko. Egia da, akordeo hau azkenengo momentuan heldu zela Alderdi Popularraren erruz. Hau ekarri dugu bilkurara, informazioko komisioak azaldu du, baina ez da gu eratuta gaudelako eta interesik ez daukagulako honen regenerazioan eta etxe bizitza hauen eraikuntzan. Hori entzun dugu sareetan eta ez da egia. Egin dugu espazio berriak sortu alditugulako, hobetu egin aldugulako eta alokairuzko etxe bizitzak sortu alditugulako. Aurkeztutako alegazioek beste implikazio bat ematen dute. Puerto Orduñako kaleak 56 katea areara sartu dadin. Eta horrek oberakuntzak dakarzka. Egia da, bestalde, astiroago egingo dugula, sarriko basoko irtenbidea, tramitazioak direla eta, zerotik hasi nahi dugu, badigu hilabete batzutan egin aldugu, eta badakigu kalteak eragin aldituela. Esan den bezala, plangintza honetan, konstrukzio bat egin nahi zen, aparkamentu batena, eta esandako akordioa Alderdi Popularrarekin baita ere bizitza batzuk egitea albideratu zuen, protekzio ofizialekoak. Baina egia da, esan behar dela, gauza batek albiderazten duela zuen, 55 metroko gela hauek, garajerik gabekoak. Horrela, alegazioei erantzuna bat eman nahi diogu eta reparto hobeagoa egin nahi dugu. Sarriko basoko espazioa regeneratu egin nahi dugu, baina baita Puerto Orduñakoa ere keja asko sortzen dituelako. Bestela ezin dugu ondo aprobetxatu. Horrela, udal patrimonioa bihurtuko da, 115, eta
25 etxe bizitza berri sortu ahal izango dira, 80 metro karretukoak eta ez 55-koak, eta gainera garajearekin. Aldaketa honekin, zer egingo dugu? 2 espazio berri sortzea. Eta era berean, kalitate oneneko etxe bizitzak sortzea, eta baita zonalde berriak ere, Porturduñako zonaldean eta baita Sarrikorazon. Denbora luzeagoa izango da, baina azkenengo emaitza hobeagoa izango da. Horregatik, ulertzen ditugu trabak, baina gure bozka aldekoa izango da puntu honetan. Nerea eta Rodríguez jauna zeuria da hitza. Bueno, gu, eztabaidarekin segitu horretik, eskatu nahi dugu gaia mai gainean ustea eta ez bozkatzea. Orduan, orain ez dakigu zein den prozedura, baina hori da gure eskakizuna. Eskatzen dugula mai gainean ustea eta ez bozkatzea. Gaur. Bertoko Sarriko Basoko jabek hala eskatu dute denbora beraiek alegazioak egiteko egindako alegazioari, eta orduan horri erantzunez gure eskaria da asuntoa gaur mai gainean ustea eta ez bozkatzea. Romean agertzen den aukera badala eta horri heltzen diogu. Jakin nahi dugu zein den prozedura orain edo zerra egin duzuena, bestela eztabaidarekin segituko genuke. Mai gainean existeko alkatetzak premiazkoa dela erabaki behar da. Segaitia premiazkoa dela, punto. Premiatasuna alkatetzak ebatzi behar du gai honi buruz. Alkatea. Hauke aurrera egingo genuke premiazko eskari hori eta aurrera egingo genuke proposamenarekin uste dugulako aukera bat dela bai herriarentzat. Bueno, guk aspaldi egiten dugun bezala, apogaren aldaketa partziala egiten den bakoitzean normalean ez bozkatzen dugu, eta ez bozkatzen dugu azken finean apo oso zaharkitua dagoela, urtea daramatzagulako apoa berrizten, oraindik ez dugu berrizten, baina berrizten ez dugun bitartean, egiten duguna da ejekuzio unitate batzuk agortu, eta horrek nolabait esateko ere urrengo apoari zailtasuna jartzen behintzat, horrek izango dituen aukerak kentzen dizkio. Kasu honetan gainera, ikusten dugu aipatu egin direla gauza batzuk, eta gure ardura gabe tasun osoarekin ez dakigulako nola hartzen diren erabakiak eta gobernatzeak zer dakarren ez dakigulako, gure zetza horretan mantentzen dugu. Gainera, garrantzitsua da kasu honetan, atzerapena. Sarriko Basotik pasatzen den edonork ikus dezake nola dauden 6, 7, 11 zenbakiak Sarriko Bason. Atzerapen horrek ez dakigu zer ekarriko duen, baina arrisku badakarrela badakigu. Bertan bizi diren pertsonak batzuk hemen dauzela, esan zuten ja etxe bizitza horietan grietan abariak agertu ziala, baina guk hori atzeratuko dugula. Eta gero, etxe egiten diguzue aprobetzamenduaz. Ikusiko dugu aprobetzamenduaz, baina zertarako, karo, lehen oso esanguratzua izan da, karo, hemen eztabaida batetik bestera pasatzen dira, ze azken finean, gero, eztabaida mozten duzuenez, hori da, baina hemen esan da, etxe bizitza eredu asko daudela. Beitu, oso bitxia da zuen koherentzia, zaten duzuenean, etxe bizitzaren inguruan ezin direla neurriak hartu,
azterketa bat egin behar duzuelako, plangintza bat, eta horren berri ematen duzu, eta mundua ematen du hasi zala 2019ko maiatzea, baina aurretik dator mundua, eta aldiz honetan erabakiak hartzen dituzue. Eta erabaki horien azalpen garbiak guk ez ditugu entzun, oraindik. Aprobetxamendu hobeto, eta ez daki zer. Orduan zer da behar duzuena? Decía que nosotros vamos a votar en contra, porque hemos votado en contra habitualmente. Guk normalean botoa en kontra euskeraz. 6 urte egon da berriztapenean, baina hori egiten ez den bitartean, ejekuzio partzialak egiten dira, eta horrek aukerak murriztu egiten ditu plan honetan. Danak eginda daudenez, ea zer gertatzen den, ezta? Beno, kasu honetan gainera gauza bat gehitu behar da. Alde batetik, hau, mai gainean ustea, ondo aztertzeko eta ondo ebazteko, eta hasierako unitatea mantentzeko. Baina gainera, jabeek esan digute arrisku bat dagoela. Hortik pasatzen den norbait, sarriko basotik ikusiko du ze arazo dagoen. Atzerapen honek erreformen kalterako da. Hau egiten dugu erantzun gabekeria batekin, zuen ustez. Erantzun gabekeria da. Etxe bizitza plan bat egitea eta gero atzerapen bat egotea. Baita ere, hitz egin zaigu debate hauetan, monologoak dira, ezin da debate hauetan moztu, ezin da parte hartu, debatean nondik dagoen ikusteko, eta da etxe bizitzaren debatea. Egia da asko daudela, enmienda publikoa dagoela, alokairukozkoa, VPO, tasatua. VPOkoa gu kontsideratzen dugu dela diru publikoa eta errekurtso publikoa jartzea esku pribatuetan. Ez dugu VPO nahi. Guk publikoa nahi dugu, horren apustu egiten dugu, hori da gure etxe bizitza modeloa. Noski daudela beste modeloak, pribatuak, baina etxe bizitza pribatuarekin finantzatu behar dugula? Bai, baina beste batzutan, beste irtenbide batzuk bilatu aldira. Zer egiten ez duzue? Antxokian eta PMS erabili zen antxokia finantzatzeko 55 milioi, 52 bilatu behar dituzue, 10, 15 bilatu aldituzue parke publiko bat eraikitzen hasteko. Beraz, lekzioak nola egin behar diren, zein zaila den erabakiak hartzea, justuak. Oso zaila da justifikatzea jartzen diren linea gorriak, gero berdeak bihurtzen direlako, eta horregatik boto emango dugu. Andrade jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate jauna, Anderea. 13 urte egon gara hitz egiten sarriko basoko etxe bizitzi buruz, 7, 9, 10, 11 zenbaki buruz, eta hainbat urte eta gero PP eta EAJaren aldeko akordioekin, gobernu berriak akordio hori bertan bera utzi nahi du. Esan dugun bezala, 13 urte egon gara hitz egiten, bizilagunak elkarrekin ari izan dira lanean, proiektu komun bat lortzeko, 2016an akordio bat lortu zen eta honi esker plangintza hau aurrera eraman ahal izan da. Alderdi Popularra ezen azken momentuan erantzki honetara, baizik eta ejekuziozko unitate hori blokeatu egin zuen. Desblokeatu egin zuen, hobeto esan da, eta zuek orain berriro blokeatu egin duzue. Akordio bat egon zen, PP eta EAJaren artean, parkin bat egiteko, 74 etxe bizitzako kideei espazio emateko eta espazio berdeak sortzeko. Azkenean bukatzen zen egoera tamalgarri honekin, Algortako erdialdean, eta aldaketa honekin Algorta etorbideko erreforma ere egin zen, parkin baten eraikuntza, eta kaleen erreformak. Nire ustez, alderdi politiko batek holan justifikaziorik gabe, azalpenik gabe akordioa apurtzea ez da bidezkoa. Lortu genuen aurreko legislaturan, hau aurrera botetxe eta orain berriro atxede botatzen duzue. Gainera, Ormazako, Iturribarriko, Benantzioko, eta, oro har, aldaketa guztiak
gobernuaren kapritxoagatik ez dute aurrera egin. Baina txarrena ez da honen hau apurtzea, akordioa, baizik eta algortako kideek hau kalte hori jasatzea. 2016ko egorara bueltatzen gara, aurretekotik gainera baita. Gobernu honek hau erabaki du, 3 kilometrotara proiektu egitea, inolako azalpenik gabe, azalpen bakarra da nahi dugulako. PSE eta EAJ, horrela dira. Erantzun asko ditugu, oraindik erantzuteke, eta suposatzen dut, ikusi ahal izango ditugula, Diaz Andereak eman dituen erantzun horiek, jarrituko itxaroten, getxo berriko edizio berrira, azalpen hauek izateko. Zergatik ez lortu obra bat? Ormasako unitate hau, fase berri baten dagoela, gertuago dagoela, eta ez dela denbora enbeste galduko. Zergatik esen Venezioko partzelan hau egin? Metro batzuetara dagoena. Zergatik ez dausten partzela bat plan berria egin arte? Hori ere legislatura berean aprobatu behar da. Errealitatea zera da. Orain, bere momentuan ados jarri ziren kideak, orain akordio berria lortu behar dutelako, guztion onerako den akordioa, eta hau honek 13 urte iraun zuen, eta orain proiektu berria egin behar da, zerotik hasita, hemen bilkuraret honetan ikusten dugun arte. Gaur, modifikazio puntuala aprobatu behar genuen, eta gero prozesu osoa sortu behar zen, beraz, 2 urte pasa arte proiektua esen bukatuta egongo. Orain, urrengo legislatura heldu behar izan gara, oraingo momentuara iristeko guztiek galtzen dute, getxok galdu egiten du, espazio hau ez dagoelako eraikia, ez dagoelako garbia, eta ez direlako gauzak anoraz egin. Beraz, erabaki hain gogorra hartu baino lehen, EH Bilduko kideak izan duen bezala, gai hau mahai gainean uste behar da, debatea sortu behar da, eta akordio bat lortu behar da gobernuarekin. Baina zuek aurrera egin nahi baduzue, hala ere, ezetza emango diogu botoari, ezetzko botua eman behar izango dugu. Eskerrik asko. Eta González jauna zeurea da hitza. Egunon. Buenas tardes. Egia da, eta ados nago Podemosek esaten duenarekin. Egia da zaila dela, erabaki hau, baina egia da beste gauza bat ere. Ez nago alderdeare popularrarekin ados, getxoko herritarrek honen onura izango dutelako. Lehenengo espazio publiko berriak sortzen ditugulako. Segurazki zonalde berde berriak izango ditugu, eta Carmenek esan duen bezala, etxe bizitzak. Etxe bizitza publikoak. Hemendik ateratzen direnak, etxe bizitza dignoak izango dira, herritarrentzat. Lehenengoak getxon, eta bereziki algortan aparkamendurik ez izatea, ez da egokia. Ez da etxe bizitza egokia aparkamendurik ez badago. Eta noski ordenaz lan egin nahi dugu espazio publikoetan irtenbideak bilatzeko. Gaur egungo arazoak konpontzeko aparkamenduarena adibidez. Horregatik, alegazionen onarpenak zera egiten du. Kalitatezko etxe bizitzak sortzea. Etxe bizitza libre bat. Eta gainera aparkamendu nahiko izatea zonalde guztian. Eta besterik gabe, nik uste dut aukera ona dela, badakit zailtasunak dituela herritarrentzat, baina uste dut etorkizun batean oso onuragarria izango dela. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko ginat. No, el proponente no responde, no hay... Ez du erantzuten ponenteak, ez dago bigarren txandarik. Ha sido el señor... Izan da Urquiza jaunak,
bera izan da ponentea, eta proposatzaileak ez badu erantzuten, ez dago bigarren txandarik. Bozkara galdetzen ari da zergatik bigarren txanda ez dagoen. Proponente, sigamos todo el pleno así, el proponente... Holan daramagu bilkura osoan, erantzunak emanez. Duko ginateke, beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu, aurkakoak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP-koak ditugu. Beraz, onartua geratzen da proposamena. Eta 185. puntura pasatu. Parkatu berriro irakurriko dut. 185. puntua, emakumearen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunari buruzko bozeramale batzordearen akordioaren berri ematea. Bozeramalearen batzordearen akordioa honela dio. Indarkeria matxistaren biktimei erreparaziorako tokiko ekintza. Azaroaren 25, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunak dela eta indarkeria mota honen egitura izaera nabarmentzen dugu. Eta gure konpromisoa agertu nahi dugu emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko gizarte bat eraikitzeko. Era berean, nazioarteko esparru juridikoarekin bat etorrita, berresten dugu beharrezkoa dela ekintzak proposatzea esku hartzearen alor guztietan. Prebentzioa, hautematea, arreta, babesa, koordinazioa eta justizia. Arreta bereziak jarrita biktimei eta bizirik artera diren pertsonei erreparazioa ematean. Biktimei erreparaziorako printzipioak berekin dakar biktimak eskubide urraketa bizi aurreko egoerara lehen goratzeko beharrezkoak diren ekintzak martxan jartzea. Indarkeria matxistaren biktimen kasuan, sedetzat hartzen da biktimaren bizi baldintzak funtzean hobetzea. Urratutako eskubideengatik erreparazioa jasota eta eragindako minetik berrezarrita. Era berean, ahalduntze prozesua bultzatu behar da indarkeria egoerari aurre egiteko gaitasuna eta autonomia indartu dezaten. Tokiko gobernuek biktimei arreta eskaintzeko alorrean aitortuta dugun erantzunkizuna eta eskumena gure gain hartzen dugu. Gure herri eta hirietan indarkeria matxista jasatzen duten emakumeengandik hurbilen gauden erakundeak garelako. Politikarien eta teknikarien bultzada koordinatuekin tokiko erakundeen esku hartzea funtsezkoa da erreparatzeko prozesuan. Komunitateko bizitza berrazertzen laguntzeko eta biktimei erreparazio publiko eta soziala emateko, indarkeria matxistaren biktimen eta bertatik bizirik atera diren pertsonen inguru hurbilenean. Horren ildotik, berdin sareako berdintasunen aldeko eta emakumeekiko indarkerien aurkako Euskadiko udalen sarea, udaletako berdintasun teknikarien lana oinarrizkoa eta balio handikoa da. Udaletan ekintzarako orientazio eta irizpide komunak eskaintzeko, batez ere udal txikietan. Hain zuzen, erreparazioari dagokionez, indarkeria matxisten biktimei erreparaziorako tokiko ekintzen gida bat prestatzeko lanean ari dira. Tokiko erakundek indarkeria matxistaren biktimek ordaina jasotzeko duten eskubidea praktikan jarri eta zehaztu ahal izan dezaten, udal eskumenaren esparruan. Tokiko gobernuek konpromiso politikoa betetzeko jardun nahi dugu, eta horren bidez indarkeria matxistaren modu guztiak desagerrarazten lagundu. Honela, biktimen eskubideak arreta prozesu osoaren erdigunean jarrita, euren behar izan eta eskariei entzunez eta arreta emanez. Langile espezializatu eta kualifikatuak edukita, erreparazioaren ikusmoldetik ikuspegi feministarekin. Erreparazioko eta ahalduntzeko esku hartze prozesu guztietan kudeaketa eta azkartasuna bermatzeko lan eginez. Tartean sartutako erakunde guztiekin koordinatuz, arreta eta erreparaziorako baliabideak egituratzeko indarkeria matxistaren biktimen egoera erabat lehen goratuko dela eta urratutako eskubideak berrezarriko direla bermatzeko.
talde feministekin eta tokiko emakumeen elkartekin modu estuan lankidetzan arituta berdintasun politikak eta ekintzak diseinatzeko biktimei eta bizirik atera diren pertsonei arreta eta erreparazioari dagokionez. Era berean dei egiten diegu herritar guztiei udalerri guztietan azaroaren 25 dela eta antolatuko diren salaketa eta aldarrikapen ekintzetan modu aktiboan parte har dezaten. Beraz, eztabaidara pasatuko Kontu ematea da, baina eztabaida daukagu, ezta? Bai, norbaitek hitza nahi balin badu hartu, Meiba anderea, zeurea da hitza. Vale, eskerrik asko. Lo primero que... Lehenik eta behin, eskerrik asko berdinsareako teknikariei lan hau egiteagatik testu honekin guztiz ados gauden, nola ez? Eta eskerrik asko lanagatik. Bestalde, azaroaren 25ean Elkarrekin Podemosek berresten dugu gure konpromiso irmoa emakume guztien eskubideekin, aurren, nerabeen eta emakume helduen eskubide guztiekin eta lanean jarraituko dugu indarkeria matxista guztiak deusestatzeko. Emakumeok eskubide eta askatasun gehiago eskuratu behar ditugu, beldurra galdu dugu indarkeria horiek salatzeko eta elkar antolatzen gara, anitzak, nerabeak, arrazionalizatuak, trans, lesbianak, autonomoak eta langileak, prekarizatutakoak, pentsiodunak edo ikasleak. Guztiak gaude elkarrekin eta aliantzak sortzen ditugu mugimendu feminista honetan. Ahotsak bateratzen dituena, jauzi kualitatiboak ematen ditugu aurrera eginez eta forma tradizionala gaindituz. Bideak irekitzen ditugu gizartea bidezkoagoa izan dadin, bizitzak erdigunean jartzeko eta indarkeria guztiak deusestatzeko. Erakutsi dute antolatzeko gaitasuna dutela eta indarra dutela masiboki antolatzeko zenbaitetan. Martxoaren 8ko grebekin, azaroaren 25etan, edo erantzun masiboa emanez epai desberdinei eta gainera, matxistak diren indarkeria guztiak deusestatu nahi dituzte eta agenda berria esarriko dute egoera ekonomikoari aurre egiteko, mundu globalizatuari aurre egiteko, agenda berria esartzeko etorkizunera begira. Indarkeria matxistek gero eta arbullo sozial gehiago dute eta gizarteak gero eta gehiago eskatzen du polizialki eta judizialki ematen zaien erantzunaren aurrean eta horiek altuerara egon behar dira. Gainera, sentsibilizazioak eta kontzientziazioa bultzatzeaz gain, babes guztiak eman behar zaizkie emakumeei. Emakumeok bizitza proiektuarekin jarraitu ahal izateko. Aurrerapen handiak egin dira Europako leku eta munduko leku askotan, baina bat daude sektore asko berdintasunaren aurka agertzen direnak eta emakumeen askatasunaren aurka agertzen direnak. Ezestatzen dituzte desberdintasun horiek eta informazio manipulatua ematen dute indarkeria matxistaren inguruan, baina datu ofizialek erakusten digute desberdintasuna eta indarkeria matxista errealitatea direla. Hemen Euskadin 2019an ertzaintzak ia 3.000 salaketa erregistratu ditu indarkeria matxistarenak, noski eta emakume askok beste senide baten indarkeria jasan dute eta beste askok indarkeria sexuala jaso dute familiatik kanpo. Eta guztira 4.200 emakume baino gehiago jasan dute hori 2019an, 2017an baino 200 inguru gehiago. Giza eskubideen urraketa da, sistematikoa eta etengabea, askatasuna narriatzen du eta bizikidetza narriatzen du eta ondorio negargarriak ditu haientzat, familientzat eta gizartearentzat. Datu hauek eskatzen dute gizartearen kontzientzia eta gainera erakundetan aldaketak egin behar dira eta guk ordezkaritza daukagu erakundetan eta horregatik egoerari aurre egin behar diogu erantzukizunez, konpromisoz eta arretaz entzuten emakumeek eta biktimen eta biziraun duten pertsonen elkartek esaten dutena entzun behar dugu eta berriro ere pentsatu behar dugu gure erantzuna eta ematen diegun babesa eta nahitaezkoa da espezializazioa areagotzea erakundeetan eta zerbitzuak hobetu behar dira eta areagotu behar dira. Neurri errealak eta premiazkoak behar dira indarkeria matxistaren aurrean, aurrekontua behar da, suskritura behar da eta mota guztietako baliabideak behar dira, ebaluatzeko eta indarkeria guztiak barne hartzeko. Emakumeen aurkako guztiak naiz eta horiek eremu desberdinetan adierazten direre eta guk zehazki
zaintza eta neurri bereziak ezarri behar ditugu ahultasun hori gainditzeko. Elkarrekin Podemosetik indarkeriarik gabeko Euskadi eta Getxo nahi dugu, eta horregatik irmoki lan egingo dugu hala izan dadin. Gure proiektuaren erdigunea da, eta lehentasuna da erakunde maila guztietan, ordezkaritza dugun guztietan. Eta gustatuko litzaidake gehitzea, espero dugula kanpaina berriak egitea emakume guztion artean, korporazioko guztion artean, gure eskubideak aldarrikatzeko martxoaren 8an edo azaroaren 25an hasiera bezala. Espero dugu emakumeek lidergoa duten gobernu honetan bestela jardutea eta legegintzaldiari bestela aurre egitea. Ez dugu ondo hasi, baina guk uste dugu zubiak eraiki ditzakegula eta sororitatea bultzatu behar dugula eta ulermena aldatu behar dugula gure artean, gizonek egindakoarekin alderatuta. Hala, Bilbon bozeramaile emakume guztiek aurkeztu dute prentsa aurrekoa batera, eta elkartasun hori erakutsi dute beharrezkoak diren gai hauetan. Espero dugu aurrera egitea modu desberdinean. Tradizionala dagoeneko ezagutzen dugu. Espero dugu politika bestela egitea, ikuspegi feministarekin eta etorkizunera begira gure betaurreko moreekin. Mila esker. Eskerrik asko, Aneba Anderea eta Díaz Anderea, zeurea daitza. Mila esker, alkate Anderea. Bueno, en este punto, como concejala responsable del Servicio de Igualdad, solo me queda... Berdintasun saileko arduradun bezala, eskerrak eman nahi dizkiet alderdiei lortutako adostasunagatik. Erakunde mailako adierazpena babestu dute eta eskerrak eman nahi dizkiet. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan bezala, eudelen eremuan adostu egin da berdinsareako teknikariekin eta gainera adostasuna lortu da, adostasun politikoa, eta nik hori berretzein nahi dut, kasu honetan konponketa horretan jarri nahi da arreta handiena, eta batasun horretatik lan egin behar dugu, eta hori da bultzadarik onena desberdintasun egiturazko desberdintasunak gainditzeko indarkeria matxistak eragiten dituena, eta horiek gizonek emakumeekiko dituzten botere harremanetan daude oinarrituta. Zeurea daitza. Eskerrik asko. Suscribimos la declaración. Ados gaude eudelen adierazpenarekin, horrek ez du esan nahi hausnarketa batzuk ez ditugunik. Eudelek azkenengo urteotako ildotik jarraitzen du. Hau da, indarkeria matxistako biktimak konpontzen ditu printzipio gisa, ez eskubide gisa. Bestela, esan da ez dago konpromiso politiko argirik. Adierazpen izaerakoa besterik ez da. Horri aurre egin behar zaio, konponketa eskubide bat da, eta hori eskatu du mugimendu feministak, izan ere kokoteraino daude. Utsalak diren adierazpen horiek naskatuta dituzte mugimendu feministako kideak. Hala, indarkeria matxistako biktimen konponketa funtsezkoa da, badaude emakumeak bereizkeria desberdina jasaten dituztenak, aniztasun funtzionala, lesbianak, transexualak, migratuak, txirotutakoak eta bar luze bat. Badaude adingabeak eta biktimen seme-alabak eta ilobak, eta bermatu behar da horien sarbidea eta ez bereizkeria. Horrela, udalak praktikan jar lezake konponketaren eskubidea, indarkeria matxistaren biktimen eskubidea udalaren eskumen eremuan. Azaroaren 25 honetan, lekuko izan gara badaudela alderdi politiko batzuk adierazpenarekin bat egin dutenak indarkeria matxistaren eremuan, eta alderdi politikoek azkenean erabaki dute alderdi misoginoekin, xenofoboekin eta arrazistekin akordatzea erabaki dute, eta horiek arauarekin bat ez datorrenarekiko gorrotoa sustatu dute. Eta ez dute indarkeria matxista deusestatzen. Indarkeria matxistak ezin du eufemismorik albidetu. Eta bai, ez den guztia ez da. Nola baimendu alda hori udaletik, EH Bildutik eskatzen dizuegu etorkizuneko erakunde mailako adierazpenetan koherenteagoak izateko, eta berriz ere esan nahi dugu. Indarkeria matxista premiazko eta egiturazko arazo bat da, eta erakunde publiko guztiok gure gaitasun eta almenetatik eta eskumenetatik bere erantzukizuna hartu behar dute gain. Eskerrik asko. Eta Partido Popularren ez dakit norbaitek hitza ez, eta Eguren Anderea zeurea daitza. Eskerrik asko, alkate Anderea, egunon guztioi. En esta ocasión... Oraingoan, EAJ-PNV-ren boseramaile gisa eta azaldutakoaren aurrean,
beste kideek esandakoaren aurrean, nabarmendu nahi dut egitate bat. Bozeramaileen batzordean, horretan gaude gaur, kontu emate bat da, bozeramaileen batzordean aipatutakoa jakinarazi da gaur, eta akordio batera heldu ginen aho batez. Alderdi politiko guztiok egon ginen ados, udalbatzako guztiak egon ginen ados, eta adierazpen horretara heldu ginen, erakunde mailakoa da, eta hori jakinarazten ari gara orain. Jakinarazten ari gara batzorde horren akordio bat, eta zentratu nahi dut gaia. Ez gaude aipatzen zein den bakoitzaren iritzia baizik eta zein izan zen akordioa. Edonola ere, nabarmendu nahi dut ez dela ohikoa osoko bilkura honetan aho batez erabakitzea zerbait. Oso zaila da aho batez adostasuna lortzea. Horregatik guztiagatik uste dugu akordio horretara heldu garela aho batez, bozeramaileen batzorde horretan, zehazki konbentzituta eta ziur gaudelako udalbatzako kide guztiok ulertzen dugula oso garrantzitsua dela ekintza eta batasun hori sustatzea denon artean berdintasun erreala bilatzeko eta eraginkorra gizonen eta emakumeen artean. Berdintasuna edo desberdintasuna. Izan ere, indarkeria guztiak oinarritzen dira berdintasun edo ezberdintasun horretan. Eta horrek eraman gaitu adostasun horretara eta alderdi politiko guztiak egon gara ados eta erakunde mailako adierazpen honekin horretan lan egin nahi dugu desberdintasunak deusestatzeko eta are gehiago lan egin nahi dugu indarkeria matxista emakumeen aurkako indarkeria hori deusestatzeko desberdintasunaren ondorioa dena, kasu honetan. Batzen gaitu ideia horrek, hau da, indarkeria matxista deusestatzeko helburuak batzen gaitu. Horregatik uste dut, kasu honetan, nabarmendu behar dugula gure arteko batasuna, nabarmendu behar dugu batzen gaituena eta ez bereizten gaituena. Jakin badakigu denok iritzi desberdinak ditugula, noski nabardurak egin ditzakegula denok, baina berriz ere esan nahi dut, nabarmendu nahi dut, ados egon garela, alderdi politiko guztion arteko batasuna egon dela, eta uste dugu hain zuzen ere behar horrek batu gaituela, beharrezkoa dela ezberdintasunaren aurka, desberdintasunaren aurka borrokatzea eta berdintasunaren alde borrokatzea. Horrek batu gaitu. Nola nahi ere, lanean jarraituko dugu guk, eremu guztietatik, nola ez, gizarte askea eraikitzeko, indarkeriarik gabeko gizartea eraikitzeko. Mila esker. Bueno, nik uste dute 186 garren puntura pasatuko ginateke, bai? Sektore publikoaren 2019ko kontrol finantziazioaren urteko planaren berri ematea. Batzordearen proposamena hau da. Kontu hartzailetza orokorrak egindako Getxoko udaleko sektore publikoaren 2019ko kontrol finantziarioko urteko planaren berri ematea. Osoko bilkurak informazio hori izateko ondorietako soilik, espedienteari erantzitako edukiarekin eta dokumentazioarekin. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, alkatendera eskerrik asko. Puntu hau, aurreko 183 puntuarekin lotuta dago, eta nola onartua izan denez, horrek almentzen du, edo bideratzen du puntu hau kontu ematea ekartzen du. Getxoko udaleko sektore publikoaren 2019ko kontrol finantzarioaren urteko planaren berri emango dugu. En el apartado de control financiero permanente, posterior, Gero, finantza kontroleko atalean esaten da 2019an hauze egingo dela. Aztertu eta ebaluatu egingo dira egikaritutako kontratu txikiak, hau da, udalaren aurrekontuaren kargura egindakoak, eta finantza kontrola egingo da diru laguntzen gainean, eta kasu honetan 2018koak kontrolatu eta aztertuko dira. Eta kasu honetan diru laguntza kontzeptuan jaso dituzte funtsak. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Pasatuko ginateke, norbaitek hitza nahi du, ez.
Beraz, 187. puntura pasatuko ginateke. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea. 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutako bete beharrez. 2019ko 2. hiruhilekoa. Batzordearen proposamena da, diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea eta txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko. Bueno, diruzainak bere txostenean adierazten duen moduan, ordainketaren euneko 89,89 lege epeen barruan eginda, eta ordaintzeko batez besteko aldi globala, apirilean 2,76 egunekoa izan da, eta maiatzan eta ekainean 4,3 egunekoak izan direla. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du, ez? Beraz, 188. Puntura pasatuko ginateke, udalaren eta erakunde autonomoen 2019ko 3. hileko aurrekontuaren buruztapenaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da 2019ko 3. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoera jakintzat ematzea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dago. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Alkate Anderea. Irailaren 30ean itzitako datuekin, likidatutako eskubideak 74,10%koak dira, ohiko diru-sarrerei dagokienez, eta nabarmendu behar da, tasen eta zergen jokabidean nahiko ona izan dela, eta lotuta daude jarduera ekonomikoarekin. Hala, hiri izaerako lursaien gaineko zerga 94,10%koa izan da, jarduera ekonomikoen gainekoa 103,40%koa, eta eraikuntza instalazio eta obren zerga 188,80%. Gastuen egikaritzapenari dagokionez, aitortutako bete beharrak 150 ingurukoak dira. Baimenak, gastu baimenak 177koak gutxi gora bera, eta sedapenak 173koak gutxi gora bera. Hauteskunde urteetan, esaten denaren aurka, aurrekontu egikaritzapena geldiarazi egiten da, baina baimen asko egon dira aurten, eta espero dugu azkenengo hiruhilekoan apur bat askartzea aitortutako bete beharren fasean. Hala, saien araberako banaketa egiten badugu, gizarte kohesiokoa daukagu, eta horretan esan dezakegu 181 ingurukoa dela, plangintza, kudeaketa eta hirigintza disiplina 185 ingurukoa, azpiegitura kobrak eta zerbitzuak 179 inguru, promozio ekonomikoa 187 eta diruzaintza 182, gutxi gora bera. Hitza hartu nahi du, ez? Beraz, 187. puntura pasatuko ginateke, 50/72/2019 zenbakidun dekretuaren berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, jakintzat ematea transferentziekin bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu hau. 5.072/2019 zenbakidun dekretua 1.000 euroko zenbatekoarekin, 2019 kreditu transferentzia idazkaritza bulegoko altzari erosketa. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, errepikatzeko idazkari jaunak esan duena, transferentzi bakar bat egin da 1.000 eurokoa, eta berak esan ondo esan duen moduan, idazkaritza bulegorako altzari bat erostekoa izan dela. Eskerrik asko, eta 180. puntura pasatuko ginateke, hainbat dekreturen berri ematea. Kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, jakintza ematea kreditu prestatzearen bidez eginiko aurrekontu aldaketak. Bertan zerrendatzen direz zenbakiak eta kopuruak eta zertarako diren. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Alkate Anderea, 4 kreditu gaikuntza izan ditugu, Eusko Jaurlaritzak zifrak borobildu egingo ditut.
Eusko Jaurlaritzak Irungo Menarlotik 5.500 euro lurzoruaren kalitatearen esplorazio ikerketa getxon lurperatutako bi depositoren ingurunean. Jaso egin ditugu gorte nagusietarako 2019 azaroaren 10ean hauteskundetan parte hartzeagatik, maikideen egunsaria ordaintzeko 19.700 euro. Bestaldetik, hirugarrena, Bizkaiko Foru Aldundiak 93.500 euro Bilbao Bizkaia helmuga turistikoaren garapenerako eman dizkigu. Eta bukatzeko laugarrena, bortizkeriaren kontrako estatu itunak 14.800 euro berdintasun akzio planentzako eman dizkigu. Beraz, honekin mozio eta interpelazioetara pasatuko gineateke. 181. puntua, PP alderdiko, Partido Popular alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, liburuen etxeko mailegua. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate anderea, egunon guztioi. Irakurriko dut jarraian gure mozioa. Liburuen etxeko mailegua. Irakurketak hainbat gaitasun eta ekintza positibo eskaintzen ditu, besteak beste ezagutzak, ausarketa, jakituria eta entretenimendua. Familian eta ikastetxeetan hasten dira irakurzaletasuna sustatzen. Horretarako, garrantzitsua da liburuekiko hurbiltasun albidetzen duten pertsonak eta tokiak egotea. Hala nola, liburutegiak, hezitzaileak eta familiak. Erakunde publiko guztiek, besteak beste logikoa denez Getxoko udalak, irakurketa sustatzeko ekintzak gauzatzen dituzte zaletasun hori ahalik eta pertsona gehienen artean zabaltzeko. Beti ere txikienetatik hasiz. Alabaina, udaltalde popularreko kideok uste dugu gure udalerrian irakurketak gehiago sustatu daitekela adinekoen eta desgaitasuna duten pertsonen artean. Adinekoei dagokienez, arestian aipatutakoaz gain, irakurketa bakardadearen aurkako sendagaia da eta besteak beste, lagungarria zaie memoria, kontzentratzeko gaitasuna eta empatia hobetzeko. Zoritxarrez, zenbait kasutan adinekoak arazo fisikoengatik ez dira beren etxebizitzetatik ateratzen. Hori dela eta, alden guztia egin beharko genuke, liburutegietara joan ezin diren pertsona horiek guztiak moduren baten udal liburutegietako erabiltzaile izan daitezen. Hori dela eta, mozio honen bitartez, 70 urtetik gorako pertsonentzako naiz desgaitasuna duten pertsonentzako liburuen etxeko mailegu zerbitzua abian jartzea nahi dugu. Kasu honetan, doako zerbitzua izango litzateke eta zerbitzuko erabiltzaileen etxeetan jasoko lirateke liburuak. Horrela, liburutegietara joateko zailtasun fisiko gehien dituzten kolektiboak, hots, adinekoak eta desgaitasuna duten pertsonak, mesedetuko lirateke eta aldi berean, biztanleriaren bi sektoren artean irakurketa bultzatuko lirateke. Horrek abantaila ugari baititu. Horregatik guztiagatik, udal talde popularrak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi du. Lehenengoa, liburuen etxeko mailegu zerbitzua esartzea udalerrian erroldatuta dauden 70 urtetik gorako pertsonentzat eta desgaitasuna duten pertsonentzat. Bigarrena, mozio honen berri ematea udalaren edabideetan. Orain, azalpen labur bat emango dut jarraian. Nik uste dut, gutxi gora bera ondo azaldu dela testuan zein den gure helburua, mozioaren helburua. Jakin badakigu onurak dituela irakurketak pertsona guztientzat eta jakin badakigu oso ondo gainera onurak dituela irakurketak adinekoentzat. Udalak zenbait jarduera bultzatzen ditu eta ekitaldi desberdinak irakurketa bultzatzeko. Adibidez, irakurketa klubak, liburu aurkezpenak, liburuaren azoka, merkatu solidarioa erabilitako liburuekin, lehiaketak eta baina guk uste dugu falta dela zerbitzu bat. Osagarria izango litzateke, kasu honetan beste jarduerekiko. Zerbitzu hau honetan datza. Liburuak mailegatzean, pertsona horiek zailtasunak dituzte, liburutegietara hurbiltzeko eta horretan datza. Zerbitzuak horrela funtzionatuko luke, telefono bidez edo posta elektronikoz pertsonek eskatuko lituzkete liburuak kasu honetan eta gero udalak zentzuzko epe batean liburutegietako langileek zentzuzko epe batean liburuak eramango lituzkete etxe bizitzetara, pertsona horien etxe bizitzetara eta esan bezala horiek liburuak eskatuko dituzte telefonoz edo posta elektronikoz eta itzultzeko gauza bera.
zerbitzua doakoa izango litzateke, liburutegiko bazkidea izatearen antzekoa, zehazki kasu honetan adinekoentzat eta desgaituentzat izango litzateke zailtasun gehiago dituztelako fisikoki liburutegietara hurbiltzeko, hemen eta edonon, eta mozioa aurkezten dugu zehazki horretarako. Izan ere, ikusi dugu beste erakunde publiko batzueko hori egiten dutela. Nazio mailan, Madrilgo erkidegoan egiten da hori, orain dela 12 urte baino gehiago, eta udal mailan, provintzia hiriburuei dagokienez, Las Palmasen zerbitzu hori eskaintzen da, beste antzeko udalerri batzuetan, biztanleriari dagokionez Pozuelo de Alarkonen Madrilen gauza bera egiten da, eta Bizkaira bagatoz, adibidez Santurtzin hori egiten da. Santurtzin zerbitzu hori eskaintzen dute liburuen mailegu zerbitzu horregatik guztiagatik mozioa aurkeztu dugu, espero dugu alde agertzea beste alderdiak, eta uste dugu ez dela oso garestia udalarentzat eta zerbitzu osagarri eta positibo bat izango litzateke adinekoentzat. Jakin badakigulako irakurketak onura asko ekartzen dizkiela. Beraz, bai, Robles. Punto. Egingo dugu, eta gero aurkezten duzu transakzionala, bale? Bai, ami banderea. No se ha hecho así, nunca se ha hecho así, porque no se ha... Ez da inoiz horrela egin, batzuetan zeharkakoa dago, gero gehitzen da, beste zeharkako bat ekartzen badute, gero gehitzen da, ez da horrela inoiz egin. Para que quede constancia. Jaso dadin, alkate anderea, orden kontu bat galdetu diot idazkariari, emendakinen inguruan nik dakidala, proposatzaileak kasu honetan popularrak dira, mozioa irakurtzean, emendakin bat badago, hori da banatzen den lehenengo gauza jakiteko onartzen duten eta eztabaida horretara egokitzeko kasu honetan hitz egiten badugu eta gero EH Bilduk emendakina aurkezten badu, txanda bat galdu dugu eztabaidatzeko baldin eta onartzen bada, noski eta testua ezagutzeko, bai, hala da. Emendakinak badaude aurkeztuko dira eta bai, arrazoia dauka. Lehenengo emendakina duen taldeak hitz egiten du. Txanda agortu du, transakzionala jakin baino lehen. Baina, bueno, aurkeztu. Hori nik hori nahi nuen esan. Queremos añadir un... Puntu bat gehitu nahi diogu proposamen honi. Sare bat osatuko da. Etxetik ateratzeko ezintasuna duten eta zerbitzua eskatzen duten pertsonei irakurle lanak egiteko euren etxeetan. Horrela, bakardade egoera jasan behar duten egoerari irtenbide bat emango zaio. El punto se refiere a... Puntua lotuta dago sare baten eraikuntzarekin, voluntarioen sare bat eraikiko da pertsonen etxeetara joateko, hau da fisikoki atera ezin diren pertsonen etxeetara joango dira, agian ez dute 70 urte baino gehiago, baina horien etxeetara joango da baldin eta zerbitzua eskatzen badut, eta helburua izango da irakurketa saioak eskaintzea, eta horrela duten isolamendua edo bakardadea saihestu nahi dugu. Mila esker. Sí, aceptamos la enmienda. Onartzen dugu emendakina. Uste dugu osagarria dela, guk esandakoari gehitzen dio, zerbitzua gehigarria da, positiboa da, eta horregatik hain zuzen ere onartu egingo dugu. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemos, zeinek Robles jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, compartimos... Bueno, gu 100% bat gatoz, alderdi popularrak adierazitakoarekin, badakigu irakurketak zein onura dakartzan. Proposatutako aukera interesgarria iruditzen zaigu, baina aldi berean orain gutxira arte ez genuen uste egokiena zenik. Hasiera batean zera proposatzen da. Liburuak eramatea etxean dauden pertsonengana eta gure ustez garrantzitsuagoa da pertsonak etxetik ateratzea, arazoi konponbide ematea, liburutegietara eramatea eta gu gainera Osasun Ministerioaren ontzeren eta insersoaren gidaliburu bat aurkitu dugu, liburu irisgarria guztiontzako ezintasunen bat duten eta adinekoak diren pertsonei liburuak hurbiltzeko neurriak horrela deitzen da eta gure ustez neurri horiek aplika daitezke etxean bakarrik geratzen diren pertsonen kasurako.
etxean liburuarekin bakarrik geratu ordez, liburutegietara joan daitezen. Aldi berean, etxeko liburuen mailegu zerbitzuaren kasuan, zerkako emendakina geneuka, baina gure ustez, interesgarria litzateke sistema martxan jartzen bada, liburutegietara joan ezin den jendea, kanpoan ez ustea, izan ere horiek etxean geratzen dira, behar bada ez joan ezin direlako, baizik eta etxean uztartze aldetik, familia eta lana uztartze aldetik, arazoak dituztelako. Dena den, emendakin hau proposatu dena, kasu horretan puntu bat gehitzen da. Laguntza pertsona hoientzat oso interesgarria iruditzen zaigu, beraz, aldatuko dugu botoa, abstentziotik aldeko bozka ematera. Aio jauna, zeure da hitza. Sí, muchas gracias de nuevo. Eskerrik asko berriz. Bueno, azkar. Gure ustez, mozioa zein zeharkako emandakina onuragarria dira, irakurketa bultzatzaren alde egiten dute, eta mozioan bertan jada aitortzen da horretan lan egiten ari garela, eta lanean ari garela beharra duten mugikortasun arazoak dituzten, eta beste zenbait arazo dituzten pertsonek irisgarritasuna aurki dezaten liburuetara jotzeko orduan. Hala ere, Getxo Lagunkoiak ekimenetik lantzen ari dira kontu hauek, eta ez digute inoiz hau eskatu. Momentuz, ez digute eskatu, eta gure ustez garrantzitsua da, izan ere, gure ustez, zerbitzua sortu behar dira. Kasu honetan, batez ere. Baina, horretarako, bizilagunek eraginkorrak eta beharrezko direla pentsatu behar dute. Ekimena onuragarria da bai, eta Gonzalo, zuk esan bezala beste udal eta instituzio batzuetatik martxan jarri da Espainia osoan. Baina, eta hemen ez nago ados, kostu ekonomiko garrantzitsuak badakartza, beraz, hau bezalako erabakiak hartzeko orduan, hoiek kontuan hartu beharra dago, erabiltzaile kopurua, eskaera, behar diren langileak, eta beste hainbat kontu aztertu behar dira. Kostuak, labur esan da. Eta adierazitako guztiagatik abstenitu egingo gara. Bai, Maseda Andrea. Ados gaude ekarri duzuen mozioarekin, suposatzen dugu kontsentsu osoa dagoela, lehen puntuaren inguruan behintzat. Irakurtzeak hausnartzea dakar, gauza berriak ezagutzea eta ondorioz, errealitate kritikotasunez behatzeko kapazitatea handitzea. Noski, zer irakurri, ura ikasi, baina hori beste gai bat da. Bakardadearekin hausteko modu honena, baina liburuak baino pertsonak direlakoan gaude. Liburu batek lagun gaitzakela esan ohi da, egia, baina ez da isolamenduarekin bukatzeko errezeta magikoa. Repetimos, evidentemente, la lectura. Esan bezala irakurketa onuragarria da oso, batez ere, sareetan dagoen bineta batek dioen bezala, pentsarazi egiten duelako. Eta hori beti izango da ona, baina etxez-etxeko zerbitzu honek azken finean, bakardadearen aurka egin baten badu ere uste dugu badaudela bestelako irtenbide batzuk. Esate baterako laguntza taldea sor daitezke bakarrik bizi diren eta inorekin hitz egiten ez duten pertsonentzako. Hala, pertsona bat joan daiteke pertsona horien etxeetara, haiei irakurtzeko, eta bide batez hitz egin dezakete, kartetara jolastu, erosketa egiten lagundu, zinemara, medikuarengana, gure ustez hori eraginkorragoa litzateke, baina irakurketa bera ez da nahikoa. Hala ere, badakigu ez dela izango bakardaden aurkako formula magikoa, baina uste dugu garrantzitsua dela, hau bezalako udal zerbitzu bat, abian jartzea irisgarri egiten zaien pertsonentzako. Badago esaldi bat, Mahoma ez badoa mendiarengana, mendia etorriko da Mahomarengana. Esan bezala, uste dugu bakardadearekin bukatzeko modurik onena gizaki konpainia egitea dela. Hori esan dugu gure proposamenean. Alderdi sozialistaren ordezkariak esan bezala, eskaintzen ez bada, hau da, ez da eskaintzen ez dagoelako eskaerarik. Ez gaude ados, ezin dugu ezer eskatu, ez bada existitzen. Kostu ekonomikoak? Uste dugu ez dela horren besterago izango.
Voluntariotza ere aipatu dugu, beraz, hori zen guztia. Eskerrik asko, Esther Anderea eta Uriarte Anderea, zeurea da hitza. Bai, egun ondan hori osta bere, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, lehenik eta baina esan gurako neuke, Alderdi Popularrak dakargun mozio honeri erantzuna moteko, liburutegitako zerbitzuagaz eta getxo lagunkoiagaz egon garala lanean, eta alkarregaz astortu dugula gaia. Proposamena, itxuraz erakargarria esan leiteken arren, esan beharrekoa daukagu, izatez proposamen hau orain dela urte batzuk dagoeneko getxoko udaliburutegitan existitzen zala. La Biblioteca del Paciente eritxon. Baina oso gitzitan erabili izan zan. Orain dela urteak dira. Egia da, eta erabili izan zan. Osa, esan ez, kasi erabili. Ez eban arrakastarik euki. Salbuespen oso gitzi batzutan erabili izan zan eta kentzea erabak izan sasoi hartan. Zan beharrekoa dabe, getxo lagunkoiaren prozesu partartzailean eskakizun hau esala jaso. Esan behar izan hau detektatu. Hain zuzen be, getxo lagunkoiaren helburua jende nagusia gizarteratzea dela. Eta udalaren helburua aniztasun funtzionaldun jendea be gizarteratzea eta inklusio osoan parte hartzea. Beraz, metodo hau esartzea liburuak irakurtzeko gizarte egunetik atarako gendu zen. Helburua da jendea etxetik ataratzea, jendeagaz harremana eukidagiela eta giro osasuntzu batean kaletik ibiltea. Sofatik kalera ataratzea da helburu nagusia. Proposatutako ekimen honek ez leuke helburu horregaz bat egingo. Baina alan dabe egia da kasu batzutan jendea ez gaitua egoten dela eta kalera urtetzeko aukerarik ez daukala. Baina gaur egun teknologiari esker beste aukera batzuk daukaguz gure liburutegietan. Hain zuzen be, erriderrak edo liburu elektronikoa daukaguz. Telefonoz edo e-mailez edo webaren bitartez kudeatu leiteken sistema bat da. Luzapenak distantziatik kudeatu laitekez. Liburuen deskargak be distantziatik kudeatu laitekez. Erakutsi egiten da zelan erabili olango aparatu bat. Deskargatu egiten dira liburuak. Eta teknologia honek bermatzen duzkuna da, persona honek normalean nagusiak diren personak askotan ikusmen arazoak eukiten da bezala. Eta papelesko liburuek ez daukizan aukerak emoten dabe teknologiaren bitartez errider honek. Adibidez, letrak be moldatu daitekez behar izanaren arabera. Beraz, alan dabe, liburutegietan detektatuta daukagun erronkarik handiena orokorrean irakurmena sustatzea da. Baina batez ere jende ume gazteengan eta jende gazteengan sustatu behar dugu irakurmena. Egia da irakurtzea oso ona dela, edade guztietan, adin guztietako jendearentzako, baina teknologia den bitartez hau kudeatu geinke, dagoeneko alkarteak dagoz lan honetan lagundu egiten dabenak kasuren baten liburuak aurreratu behar badutzi ez jendeari badagoz, alkarteak lanean, eta gehiago dagoz preste lanean egiteko, nagusien akonpainamenduan jarduten dabilen alkartek egiten dabe. Beraz, dagoan guzti honegaz zerbitzu ekstra bat jartzea, momentuz ez dugu egokiena ikusten. Beraz, azten ituingo gara erantzunean. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Eta ez dakit beste norbaitek, bai, Zorria Lekerika jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea, lehenik eta behin eskerrik asko gure proposamenaren alde egingo duten talde politikoei. Esan da, badaezpada bakardadea dagoela, eta egia da guk pertsona guztiak, adineko guztiak, barne hartu ditugula, egoera fisikoa edozein delarik ere, baina egia da, adineko pertsona askoren kasuan, ezin direla etxetik atera. Arrazoi fisikoengatik bakarrik daude, baina gainera badituzte ezaugarri fisiko batzuek kalera ateratzea ekiten dietenak. Beraz, horregatik
esaten dugu hau zerbitzu osagarria litzatekeela. Esan zaigu pazientearen liburutegiak ez zuela oso ondo funtzionatu, behar bada ez zuten nahikoa promozionatu. Gauza batzuk ondo promozionatzen dira, baina behar bada hau ez da ondo promozionatu, eta behar bada onuragarriago izango zitekeen kontu hau promozionatzea, publizitate gehiago egitea gai honen inguruan. Gure iritziz, eta gainera hemen aipatu daia da, interneta daukagula orain, serioak izan gaitezen. Adineko guztiek ez dute internet etxean. Beraz, bai batzuk izango dute, eta ziurrenik zerbitzu hau jaso ahalko dituzte, positiboa iruditzen zaigu, baina honek ez ditu pertsona guztiak barne hartzen. Ondorioz, guk zer lortu nahi dugu, ahalik eta pertsona gehiagorengana heltzea. Guk uste dugu zerbitzu hau osagarria dela guztiz, uste dugu kostua ez dela gehiegizkoa, liburutegiko txartelak, lekualdaketak, ez bakarrik voluntarioenak, liburutegitako langileak ere, mugitu behar badira, getxotik getxora doaz, ez doaz Australiara, liburuak entregatzera, beraz, ikusten dugunez, ez dago horren besterainoko kostua lekualdaketetan. Guk uste dugu zerbitzua osagarria izan daitekela, eta ez duela horren besterako koste gehigarririk izango. Besterik gabe eskerrik asko babesa eman diguten guztiei, eta mozioak aurrera aterako denez, zoriondu nahi dugu gure buru, baina EAJaren proposamena entzunda ere, badakigu mozioa aurrera aterako dela, baina ez dutela gauzateko. Hori bai, guk insistitzen jarraituko dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek, Robles jauna, zeurea da hitza. Gu ados gaude. Egia da, aldez aurretik ez dugu behar izan nahi ikusi, baina horrek ez duzan nahi proposamen hau aurrera eraman behar ez dugunik. Eta ganera, guk ere uste dugu kostua ez dela horren besterainokoa izango. Komentatu da, baita ere, zerbait antzekoa izan genuela iraganean, eta ez zela ondo atera, baina, goazen aztertzera zergatik ezen ondo atera. Gehiago erreparatu beharko genioke arrakasta kasu bati, gure inguruko udalerritan izandako arrakasta kasuei, eta horrela balorazio bat egin. Aipatu da baita ere, kontu hau kudea daitekela teknologia erabiliz. Eta e-books, deskarga elektronikoak, eta aipatu dira. E-booka oso hotza da, eta baina alderatu eginda voluntario baten lanarekin. Ezin da konparatu, eskerrik asko. Bai, aio jauna, ez? Bai, Maseda Anderea. Sobre todo... Batez ere ni liburu zaina naiz. Eta Irantzu Andreak esan bezala, eskerrik asko, e-bookari mandako babesagatik. Benetan eskerrik asko. Bestalde, Getxoko udalak ikusi dugu, sustatzen duela irakurketa gazteen eta umeen artean, hori oso ondo dago. Baina, adineko pertsonak, ezintasun baduten pertsonak, mozioan aipatu bezala, badute eskubidea baita ere irakurtzera, eta ez bakarrek salbame ikustera. Eta, besterik gabe nik uste dut, pertsona batek zerbitzu hau behar baldin badu, zerbitzu hau bideragarri izan beharko litzateke kostua gora bera. Eta lehen esan bezala, ez dut uste garesti izango denik, eta gainera, voluntario zerbitzua izan genezake, eta hori zen guztia. Eskerrik asko, Maseda Anderea. Eta, Uriarte Anderea, zeurea da hitza. Esan beharreko voluntario lanak, edo liburu bat eroangura deutziena persona bateri, alkarte baten bidez, dana delakoa hori egon badago. Dagoeneko persona nagusiak etxetik urten ezin da benean eta bakarrik bizi badira be, zerbizio de acompañamiento bat eukiten dabe. Eta horrek erosilekie jatekoa eta liburu bat eskatzen badutzie be, liburua be eroango dutzie liburutegitik. Eta herri derren inguruan gaur egunan eguneko teknologian dagoz, eta korreo zerbitzuak eta barbe, e-mail erabiltzen dugu, WhatsApp erabiltzen dugu, eta persona nagusi hone be, 70 urteko persona nagusi be, teknologia erabiltzen dabe. Eta hala ere, telefonoz kudeatu daitekela esan dugu be bai,
persona nagusiak ez dira hain ezgaituak. Batzuk badagoz ezgaituta, baina persona nagusiak ez dira hain ezgaituak. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Eta kontrakoak, ez dago, abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, onartua geratzen da. Eta 182. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioa. Getxoko Udal Irratia. Bai, Javier Elorza jauna. Buenos días. Eskerrik asko, alkate Andrea, mozioa irakurriko du jarraian. Denok dakigun moduan, Getxoko udalak irrati lizentzia bat dauka. Ikusi dugunez, aipatutako irratiaren programazioa grabatutako musika ematean datza soilik. Ez du beste espaziorik. Getxoren tamaina aintzat hartuta errealitate negargarri hori ez dator bat gure udalerriarekin. Gure udalerriak anbizio handiagoko programazioa merezi duela uste dugu. Udal talde popularreko kideok uste dugu, herritarrok programazio eskas hori baino askoz gehiago eskaini behar dugula. Gauzak horrela, gure ustez, udal komunikabidetan hala nola udal irratian, udaleko albisten berri emateko edo udaleko talden arteko debateak ahalbidetzeko programazioa izan behar dugu, esate baterako. Ideia horiek oinarri hartuta, udal irrati baten inguruko itxaropenak lortzeko programazioa garatu beharko genuke. Hori egin ezean, gure irratia hobetzeko aukera baztertzen bada, birplanteatu beharko genuke ea beharrezkoa ote den hizpide dugun irratia egotea. Kontuan hartuak gaur egun ura mantentzeak dakartzan gastuak. Gaur egun ez du zentzu askorik grabatutako musika soilik ematen duen komunikabidea mantentzeak. Ezinbestekoa da gaia jorratzea, eta erratia mantendu, bertan bera utzi edo itxi behar den erabakitzea eta justifikatzea. Horregatik guztiagatik, Udal Talde Popularrak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi du. Udal irratiaren etorkizunaren gaineko erabaki bat hartzea, bai anbizio handiagoko programazio baten bidez hobetzeko, edo bestela bertan bera usteko. Eta azkenik mozio honen berri ematea udalaren hedabideetan. Bueno, voy a... ¿Perdón? Le veo que tiene pinta. Enmendakina duzue. Dakina aurkeztu mesedez. Ya que lo he visto. Getxok baditu irrati lizentzia bat. Irratia emititzeko beharrezko baliabide materialak eta online entzuna ahal izateko egin beharreko inbertsioak egin izan dira. Beraz, Getxok badauka kalitatezko irrati bat edukitzeko aukera. Gaur egungo egoera baina ez da kalitatezko programazioa ematen duen irrati batena. Are gehiago, programazio bat duela esatea ere gehiegizkoa da. Getxo bezalako udalerri batek duen biztanle kopuruari bakarrik begiratuta bestelako irrati bat merezi duelakoan gaude. Getxok behar du bertatik eta bertarako informazioa emango duen tresna bat. Udalbaltzaren edo udal gobernuaren galbaea pasa beharko ez lukeen tresna bat. Horregatik eta dauden aukera ikusitak, Getxoko udal irratian beharrezko inbertsioak egin eta berau aipatutako tresna bilakatzea ezinbestekoa da. Berriro diogu irrati honek finantzazio publikoa bai, baina jardun autonomoa beharko luke izan. Getxoko herritarren zerbitzura jardungo luke. Gehien bat, Getxoko berriak emanez, Getxoko musika taldeen sustapena oinarrik izanik, Getxoko pertsonei ahotsa emanez, eta Getxoko mugimendu herritar ezberdinei euren eskakizunak zabaltzeko aukera eskainiz. Eta noski, Getxon euskara sustatzeko euskarri bezala ikusten dugu guk. Dialean dauden irrati gehienek eskaintzen ez dutena eskainiko luke horrela irrati honek, Getxotik Getxorako informazioa eta gainera euskeraz. Hau horrela izanik, akordioa proposamen hau dakargu.
udalbaltza onar desan. Bat, Getxoko udal irratiko programazioa diseinatu eta martxan jartzea. Bi, Getxoko udal irratian Getxoko elkartei zein herri mugimenduko espresio ezberdinei lekua egingo zaie. Hiru, Getxoko espresio artistiko kulturalen bosgorailu funtzioa izango du. Lau, Getxoko udal irratiaren jardunaren oinarrizko hizkuntza euskera izango da. Bost, Getxoko udal irratian beharrezko inbertsioak egingo dira aurreko puntuak betetzeko. Mila esker. Agradecemos el intento de una transacción. Eskerrik asko emendakin honekin egindako esfortzuagatik, baina ez dugu onartuko. Labur-labur azalduta. Gu hemen zera eztabaidatzen ari gara. Irratia mantenduko den edo ez? Erabakitzen badugu, irratiarekin jarraituko dugula, orduan ikusiko dugu zein irrati eredu nahi dugun. Baina uste dugu hau ez dela eztabaida hori izateko momentua. Geroago egin beharko litzatekela. Azaldu egingo dut. Mozioaren zergatia. Egia esan klasiko bada. Beste legegintzaldi batzuetan ere antzeko zerbait aurkeztu dela ikusi dudalako, eta ikusi ez dugula aurrera pausorik egin. Mozioan argi azaltzen da, ez du inongo zentzurik irrati hau mantentzea, programazio itxia duelako. Beraz, edo irratia ixten dugu, edo programazio eraginkorragoa egiten dugu eta udal hedabide bat gehitu. Bigarren aukera horren alde egin nahi dugu, badugu udal irrati bat eta uste dugu ona dela hedabide eraginkarria delako. Hala ere, talde guztiok uste dugu tokiko administrazio honek gure udalerriko bizitzaren berri eman beharko lukela, eta egia da gaur egun multimedia garaian bizi garela eta beraz ez dugula hedabide bat ere alde batera utzi behar, ideia modura. Pentsa dezagun irratirako programazio bat, herritarrei kontatuko diena musikabarrin zer dagoen, kulturaretoan zer egiten den, eta kirolarloan ere zer egingo den gure udalerrian. Hirigintzako jarduketak eraipatuko dituena, edozein motatako deialdiak, eta bar, eta bar. Eta hasieran esan bezala, gure bizitzaren berri emango duen irratia nahi dugu. Gardentasuna kontuengatik, talde guztiok udalerrirako aurkeztutako proposamenen berri eman daiteke, biztanleen parte hartzea alde batera utzi gabe formatu desberdinetan. Ezin dugu ahaztu, ez da ere, udal irratiba lagungarria izango litzatekela gure merkatari eta enpresei laguntzeko. Bosgorailu modura funtzionatuko luke, haien albisten berri emateko. Eta barne hartuko genuke kasu honetan hau pizgarria izan daitekela, publizitate kanpainak ematen baldin badira tokiko irrati batetik. Guztiok dakigu gure merkatariek zein arazo dituzten, eta hau enpresen foroan aipatu zen baita ere, eta ikusi genuen zer azaldu diguten, badakigu arazoa dagoela. Zalantzarik gabe beste baliabide bat, beste hedabide bat litzateke gure herritarrei informazioa emateko eta gure udalerria osatzen duten kolektibo guztiei informazioa emateko. Getxo da Bizkaiko lehenengo udalerria, eta horregaitik izan behar du irrati eraginkor bat, Balmaseda, Durango, Elorrio, Gorliz, Karrantza eta beste hainbat udalerrik badute tokiko irratie bat askotariko programazioarekin, programazio propioarekin. Beraz, amaitzeko behingoz gure irratiaren etorkizuna zehaztea nahi dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Elorza jauna, eta Elkarrekin Podemos, Ami Banderea, zeurea da hitza. Guztiz ados gaude, Alderdi Popularrak planteatutako diagnostikoarekin, kasu honetan badaukagu udal irrati bat, ez duela ezertarako balio, argi esan dezagun. Ez dakit aurreko batzorderen batean esan ote ziguten, egunen 3 minuto egoten zirela kirolari buruzko informazioa emateko, musika enlatatuaz gain. Orain hori ez dago, ezta? Bale. Egia esan ez da eztabaida planteatzen delen aldia, batzordetan planteatu da, eta baita osoko bilkura areto honetan ere. Eta gure ustez, benetan bidezkoa da, zilegi da, eskaera hau, zerbait erabaki behar dugu behingoz.
ez dugu ulertzen nola gastatu daitekeen diru publikoa hau bezalako irrati batean, eta EH Bilduk esan duen bezala, ez du inongo berezitasuni planteatzen, bat gatoz horrekin, ez du udal informaziorik eskaintzen, eta ez du gainera inongo aukerarik ematen merkatariek, udaltaldeek, kolektibo sozialek eta bar parte hartezaten. Beraz, benetan berplanteatu behar dugu irratiaren erabilera eta behar bada momentu egokia litzateke komunikazioa hitz egiteko udal honetan. Kanporako komunikazioa hitz egin behar dugu. Aiba ditzagun getxo berri baita ere, webgunaren bitartez zeren berri ematen den, eta horrez gain, guk udalerri mailan ditugun zerbitzu guztietaz. Hori bai, pizka bat konfundituta gaude proposamen honen inguruan, bi planteamentu dituelako bozkatu beharreko puntuak. Zer egin behar den? Jarraitu edo itxi. Beraz, aldeko bozka ematen badugu zeren alde bozkatzen ari gara. Erabilera replanteatu edo irratea itxi. Kasu honetan, aldeko bozka emango dugu ez dakigu oso ondo zuek zein bide aukeratu nahi duzuen, baina gure ustez benetan pena da EH Bilduren proposamena ez onartzea argiagoa zelako planteamendu aldetik. Eta gainera benetan proba erabakigarria zen ikusteko gauza proposatu aldiren eta funtziona dezakeen. Ikusten badugu funtzionatzen duela, badokigu ez dela itxi behar, eta bestela kontrakoa. Eta horrela, horren arabera erabaki dezakegu guk ere, logikoki. Baina, esan bezala badakigu beharrezkoa dela, eta gainera askotan eskatu dute talde gehienek, beraz, aldeko botoa emango dugu. Eskerrik asko, Jamieba Anderea. Eta Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Egunon guztioi. A ver, en primer lugar... Lehenik eta behin, programazio ambizioso bat momentu honetan ez da bideragarria. Zergatik, aurrekontuaren lehenengo kapitulua areagotu beharko genuke, eta beste kultura jarduera batzuetarako dagoia da. Gainera, sare soziale komunikatzeko modu aldatu dute, eta beraz momentu honetan ezin diogu lehentasunik eman irratiari. Gainera, bizilagunek badugu udalerriko informazioa lortzeko beste hainbat bide. Guk nahi dugunean. Lizentzia mantendu egingo da. Zergatik, ez delako deskartatu etorkizunan berriro martxan jartzeko aukera. Beraz, kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko, Ola eta Anderea, eta Mase Anderea, zeurea da hitza. Zer egin getxo irratian, hori bada galdera ona. Guk aspaldi esan dugu getxo irratian, herritartasun aktiboa tresna bultzatu eta sustatzeko tresna ezin hobea izan daitekeela. Euskara sustatzeko tresna berri bat eta erabili beharrekoa. Egia da urtero ordaintzen dena lizentzia mantentzeagatik ez dela asko, baina dirutza sartu zen bere momentuan azpiegitura teknikoan. Eta zertarako? Guk getxo irratirako proiektu partartzaile zabala proposatzen dugu. Herriko talde desberdinek euren proiektuak kontatzeko eta garatzeko tresna izan daiteke. Sortzaile berriei bide emateko aukera eman dezake. Zalantzarik gabe euskara sustatu eta gauzatzeko bide egokia. Pentsazazue ze polita izan zitekeen esate baterako udalak argitaratutako gurera etorritako hainbat etorkinen istorioa ezagutzea. Zergatik ez doinuez irudikatu Maren Goienaga asteartean saritutakoaren lana. Euskara oinarrizko ezagutza batzuk ezabaltzea, gure herriko kale izendegiaren berri ematea, zuhaitzen historia, etxeak, abar luze bat. Irratiak aukera asko ematen ditu eta irrati forma berriek are gehiago. Baina ez, EAJak irratia ulertzen du, beti ulertu du, horrela propaganda tresna bezala, eta gero hiltzen utzi du. Bertan aritzen ziren kazetariak prentza oharrak idazten ari dira, eta teknikariak auskalo zertan ari diren teknikariak. Getxo irratian dirutza zautu da, baina guk ez dugu udal gobernuaren esku berriro utzi. Udal gobernuak tresna gehiegi ditu euren lorpenak saltzeko, eta besteon proposamenak isilarazteko. Gezurrak esateko, erabili izan ditu udal gobernuak irratian ari ziren komunikazio zerbitzuak. Getxo berria badute, nahikoa propaganda eta realitate irrealak saltzen dute bertan, eta web horrian. Nahikoa nahazten dute komunikazio instituzionala eta alderdien komunikazioan
komunikazioa dena, nahiko bitarteko publikoa dauzkate gu guztiok isilarazteko ez diezaiegun berririk eman. Guk Getxo Irratian benetako herri irrati bat nahi dugu. Abrirlo a la ciudadanía. Algunos Herritarrengana ekartzea liburuzainak izateaz gain gu bagara kazetariak eta gainera Gorliz Irratian egin ditugu praktika. Guk uste dugu udalerriko taldentzako bosgorailua izan daitekela hau. Getxoren memoria egiten laguntzeko tresna. Etorkinen historiaren berri emateko tresna. Kalei zendegiaren berri, musika berrien berri. Irratiak mezu bat eman ordez, errealitateak eraiki behar ditu. Herritartasun aktiboa sustatu. Baditugu zalantza ugari, irrati ereduaren inguruan, Alderdi Popularraren kasuan behintzat. Baina, are zalantza gehiago ditugu EAJaren irrati ereduaren inguruan. Propagandarako tresna modura erabili izan da. Errealitate desberdinak eraiki eta guztiok isilarazteko. Gure ustez egin dute nahikoa horrekin, Getxo berri erabili da horretarako. Manipulazio sozialaren tratatuetan aztertzeko adibide izan beharko litzateke. Aurrekoaz gain badaude hedabide publikoak, interes partidistekin erabili direnak eta gainera gezurrak esateko erabili direnak. Ez dugu udal irrati bat nahi. Guzera nahi dugu, herritarren irrati euskalduna. Eskerrik asko, Maseda Anderea eta Galduroz Anderea, zeura da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, tal y como ya trasladamos. Bai, aurreko komisioan esan genuenez, horrek itxegin zuen Alderdi Popularrak, udal gobernuak uste izan zuen egokiagoa zela giza errekurtsoak, irratiarenak, programazio laburragoa izatea eta efikazio handiagoko tareak egitea. Prentsa notak, publikazioak, folletoak eta abar. Horregatik, pasaden ekainetik, programazio hori txikiagotu egin zen. Irratiko lagileak beste lan batzuk egiten ditu, aktiboagoa komunikazioari eta transmisioari dagokionez, eta informazioari dagokionez eta akordioi dagokionez. Bideoak, sare sozialen txat, prentsa notak eta abar. Hala ere, uste dugu lizentzia hori mantendu egin behar dela etorkizun baterako. Agian beste zerbait adostu aldelako. Horrek ez du esan nahi estudioetan erabiltzen ez denik eta inbertsiorik ez dagoenik. Lokutaria eta zentrala eta ikerketak daude, teknikoek erabiltzen dute eta baita kazetariek ere, deklarazioak egiteko eta bideoak transmititzeko, baita audioak ere. Eta horiek hedabideetara hedatzeko prentsa notekin batera. Eta udaltzeko sare sozialetan. Beraz, giza eta errekurtsoak eta errekurtso teknikoak erabili egiten dira eta efikazia gehiagorekin erabili aldira. Horregatik, ezezko boto emango dugu Alderdi Popularraren mozioari. Eskerrik asko. Bai, Elorza jauna, bigarren txanda. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkasteza jauna. Nire ustez ordenean erantzungo dut, Mie Bandereari, lehenengo puntua, honek esaten du irratiaren etorkizuna kontsideratu egingo dela ambizio gehiagoko programazio batekin, edo bestela kantzelatzea. Hau da, gauza da, planteatu behar dugula, ea irrati bat nahi dugun ala ez, eta mereziote duen. Hori da puntua. Gure azalpenean esan dugu gure aburuz nahi dugula irrati honek jarraitzea. Hau da, ez dugu irrati hori itxi nahi, baina bakarrik musika daukan irrati bat ezin dugu mantendu. Edo ez dugu mantendu nahi. Baina gure iritzia zera da. Efikazia nahi dugula. Lantalde bat sortu nahi du, sartu alko genuke, eta geroago lantalde horrek erabakitzea ze motatako irratia nahi duten, nahi baldin badute. Alderdi sozialistari esango diot
presupuestari dagokionez, bihar bozkatu egingo ditugu aurrekontuak. Eta partidetan fijatzen bagara, resoluzio asko bozkatuko ditugu, eta hor gobernuak aukera handia izango du beharrek sortu ahala lan egiteko. Bestela, urte bat pasata, gero berriro hitz egingo dugu aurrekontuei buruz, esker, edo hori espero dugu, hor partida bati buruz hitz egingo ahal izango dugu aurrekontu horiek ateratzeko eta irratiak programazio bat izateko. Eta kalitatezko udal irrati bat izan ahal izateko. Bestalde, Bilduko jaun Andrei, nik eskerrak eman behar dizkiet. Bilduko andereari, ulertzen dut Bilduko guztien izenean hitz egiten duela. Gogoratu nahi diot, aurreko puntuan gaudela, eta aurreko puntua zera da. Ea, irrati bat nahi dugun, ala ez, getxon, hori da, mozioak esaten duena. Gero beste gauza da, ze motatako irratia nahi izango dugun, getxon. Edo ze motatako irratia proposatuko diogun autoritateri, baina orain ez da momentua irrati modelo bati buruz hitz egiteko. Orain, puntu honetan gaude, irratia bai, ala ez. Sorte baldin badukagu, ea ze gobernu ateratzen den, eta, ea arrazo itzen duen, eta ea onartzen duen irratia oso onuragarria dela. Hortaz, gobernuari esan beharko nioke, beste herrialde batzuk, garrantzi gutxiagokoak, edo, hobeto esan da, volumen gutxiagoko beste herrialde batzuek, rankinean, edo populazio gutxiko herrialdeek, radio oso kompetenteak dituela. Irratia oso edabide kompetentea da. Nik ez dinot, termino bukatuko dut erain. Orain, multimedia epoka batean bizi gara, eta irratia edabide bat gehiago da. Eta badago jendea asko irratia entzuten duena. Eta horrela gure herrialdea promozionatzeko beste modu bat lortu genezake. Eskerrik asko. Beraz, ez dakite, Elkarrekin Podemos, Amio Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Sí. Hagamos un grupo de trabajo, sin duda. Egingo dugu lantalde bat, edo horren alde gaude, ez bakarrik Getxo irratiarako, baizik eta beste udal edabidetarako hori, debate oso interesgarria izan alko litzateke eta eduki askorekin. Alderdi sozialistik, sorpresa badokat, eta bi gauza apuntatu nahi ditut. Batzuk ez dakite hau existitzen dela, irrati hau existitzen dela, eta dakitenek ez daukat iritsi bat irrati honi buruz. Sari sozialak badaude, eta existitzen dira, baina horregatik itxi behar da udal irratea, horrela jartzen bagara, danak itxi daitela. Ni oso aktiba naz, red sozialetan, eta goizero entzuten dut irratea aldudan bakoitzean, emisora ezberdinak. Orduan, ez da arrazoia, sari sozialak egotea, irratia izteko. Eta planteatu nahi ditut galdera batzuk, EAJ-ari. Bereiek esaten dute, reflexiozko periodo baten ondoren, gustatuko litzaiduke ea ze ondorioetara iritsi diren eta ze arrazoi ematen dituzten, ea zein udal zerbitzu eskaintzen dituzten prentsa-notak, adibidez, deklarazioak jasotzeko, eta hau udalarentzat denez eta udal zerbitzua denez, planteatu nahi dudan galdera da, beste taldeek ere sal gaitezke prozesu honetan. Eskerrik asko, alkate zieno, nire itxaroten nengoen nire interbentzioa bukatzeko, kasualitatea ez dakit lege mordaza den edo Murphyren legea, baina guk hitz egiten duenean, sistema jausten da. Nire, txiste bat da, txiste bat da. Besterik gabe, galdera bat egin nahi genuke, EAJak mai gainean jarri duen asuntoari buruz, Euskal Irratiari buruz, Udal Irratiari buruz, hobeto esan da. Planteatzen duguna, zera da, udal zerbitzuak, udal osoaren txatirenak, espero dugu jakitea, ea talde guztiok, udaletxeko talde guztiok, eraberean zerbitzuri erabila algo dugun, gure prentsa-nota, gure alegazioak bidaltzeko, ea prentsareto erabila dugun, beraz, azkenean, guztiok gara korporazioen parte, hau udal zerbitzu bat da, eta horregatik guztiok eraberdinan erabili beharko genezake.
duda horiek jarriko ditugu mahai gainean, erantzuteko, nik uste dut ez dagoela arazorik guztiok horiek erabiltzeko. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, bai, Maseda Anderea, zeurea da hitza. Bueno, al señor Elorza... Bai, Elorza jaunari, bereik itxe egin dute debate bat egitari buruz, eta guk ere gure debatea proposatu dugu, edo gure ideiak proposatu ditugu. Ez dakit etorkizun batean debaterik egongo den, baina hor geratzen dira gure ideiak. Guk egin nahi duguna, komentatu duguna da. Udal irrati bat. Udal irrati bat baino, herri osoarentzako irrati bat. Ez dadila irrati hori gobernuaren zerbitzura egon, zerbitzu partidista bat izatea. Ez dugu hori nahi, hori salatu dugu. Eta, Ainoak esan du, agian etorkizun batean, aprobetxatuko dugu hor dagoen bitartean eta ordaintzen ari den bitartean, bai gutxi, bai asko, tekniko batzuk daude, han lan egiten dutenak, edo lan egiten zutenak, orain prentsa notak egiten ari dira, beraz, zerbitzu hori aprobetxa dezakegu, erabili dezakegu, beste hainbat gauzetarako irrati hori. Eta guztiok erabili dezakegu irrati hori. Hori baino ez, eskerrik asko. Ez dakit, Alduroz Anderea, zure da hitza. Eskerrik asko. Muchas gracias. Quiero remarcar Nik bakarrik esan nahi dut komunikaziozko pertsonaleak profesionaltasun handia izan duela bere lana egiterako orduan, bere informazio lana ematerako orduan, eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, aurkakoak, dugu PS Euskadiko Ezkerra, eta AJ, eta abstentzioak EH Bildukoa dugu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da, eta 183. puntura pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, Getxoko Zinekluba. Bai, Zineklubak martxan daramatza hainbat hamarkada. Hasieran, kulturretzea Urgul kalean zegoen, merkatuaren alboan. Denbora honetan, zabalpen handia izan du kulturretzeak, bai Getxoko auzo ezberdinetan kokatzen diren eraikinei dagokienean, zein osatzen duen lantaldeari dagokienean ere. Getxo antzokia botazen arte, bertan proiektatzen ziren, astean bitan, helduentzako pelikulak. Bata zineklub formatuan ematen zen, eta bestea jatorrizko bertsioan, azpitituluekin beti. Azken hau, bi herritarren proposamen bat onartu ostean ematen hasi zen. Kulturretzeak hala onartuta. Ostiralero mantentzen zen Zinema Paradiso deituriko sesio hau, arrakastaz. Denbora joan ahala, proposatu zuten kideek utzi egin zuten proiektua eta zineklubeko dinamizatzaileek hartu zieten erreleboa, gaur arte. Kulturretzeak oraindik ere bi terminoak erabiltzen ditu, Zinekluba eta Zinema Paradiso, baina izatez pertsona berdinen ardurapean dauden bi ekimen programazio, aurkezpenak eta dinamizazioa orain dela 10 urte ingurutik ona. Eraikin berria daukagu beraz, martxan dagoia da, baina Zinekluba ez da bertara itzuli. Eta orain 10 urte behin-behinekoa izan zen murrizketarekin jarraitzen du. Sesio bakarra, ostiraletan, gabeko 9:00 Andres Isazin. Entzun izan dugu musike barri edo Getxo antzoki berrian pelikula komertzialak proiektatzeko asmoa dagoela. Zalantza handiak sortzen dizkigu honek, baliabide publikoak enpresa pribatuen zerbitzura jartzea zautelelakoan gaude. Jarduera ekonomiko pribatua denok ordaindutako eraikin publikoan. Eta bitartean, Zinekluba Andres Isazin mantentzen da, ezin sinetsiko ordutegian. Andres Isazin musika eskolako erabilera anitzeko gelak ez ditu gaur egun zinema produkzio baten proiektzioa era egokian egiteko baldintza minimoak betetzen. Gaur egun, Andres Isazin dagoen proiektoreak ez ditu betetzen inondik inora baldintza tekniko minimoak. Material horrekin ezin da filma bat bere kalitate osoan eskaini, diseinatu eta sorta izan zenean bezala. Eta urte guzti hauetan ez da ezer egin hau konpontzeko. Ez da beste proiektore batean inbertsiorik egin. Gainera, berau
garatzen den sala ez dago horretarako espreski diseinatuta. Kanpoko zaratak entzuten dira, ateak ez daude intsonorizatuak. Ez da atsegina motor edo kotxen zarata entzutea pelikula bat ikusi bitartean. Horrez gain, zineklubera doan jendeak sarrera erosi ostean kalean itxaron behar du, euria laguzki egin hotzala bero. Zer beste zinema zalatan itxaron behar da kanpoan sarrera atera ostean, normalena barruan itxarotea da. Honi lotuta, internet bidezko salmenta ohiko errealitatea bilakatu da, eta saio hauetarako ere baloratu beharra dago. Bonoak ere, hilabetekoak, urtekoak, badira orain arte martxan jarri ez den aukera bat. Eta denaren gainetik, adierazgarritasuna da, printzipioz, zinekluba ez dela musike barrira mugituko, non filmak proiektatzeko espazio berezkoa dagoen. Beraz, aurretik azaldutakoa dela eta akordio proposamen hau dakargu osoko bilkurak onar dezan. Bat, zineklubaren urteetako arrakasta ikusita, daukan balioa eman eta musike barrin programazioan integratuko da Andres Isasin mantentzea ere baloratuz. Andres Isasin baita mantentzekotan, bertan egin beharreko aldaketak egingo dira, sonorizazio arazoak, material teknikoen berriztea eta bar. 3. Getxo Antzokitik musike barrirako aldaketaren ondorioz jasandako murrizketak eten eta asteroko bisaioak berrezuratuko dira. 4. Sarreren salmenta formatu berrien garapena aztertuko da, hala nola internet bidezko salmenta eta bonoen aukera. Eta 5. Esandako guztia, urte guztia hauetan zineklua dinamizatu duten kideekin elkarlanean egingo da. Ez dakigu egia esateko honek behar duen azalpen handirik, deno dakigula zer den zinekluba, zenolako arrakasta zuen, eta zenbait jende dagoen zain, edo espero zuen behintzat, Getxo Antzokian horren diru zaparrada sartu ostean, zinera zinekluba bertara itzuliko zela. Baina antza denez hori ez da gertatuko. Gogora ekarri nahi ditugu hitz batzuk. Hitz hauek esaten dute, filma bat egiteko orduan, kontuan izan behar diren baldintzak eta bidean aurki daitezken trabak asko dira. Are gehiago pelikula Euskal Herrian egin nahi denean eta euskaraz filmatzeko asmoa dagoenean. Diru laguntzek ez dituzte produkzio etxeak asetzen. Aktorek beraien kesak dituzte. Grabazio epeak errespetatu behar dira, banaketa alternatiboak bilatzea komeni da, publikoa euskarazko filmetara ohitu beharra dago, eta industria serioa lortzeko egin beharreko lana handia da oraindik. Hau ez dira gure hitzak, hau dira Aupa Etxebeste pelikularen egileen hausnarketa batzuk, baina kontuan hartzeko hausnarketa bat. Inguruan badauzkagu zineklubaren eredu arrakastatzuak, bai Leioan, Zineforum Perseo, bai Bilbon, eta guk hemen bagenukan bat, badaukagu bat oraindik apurka moteltzen doan arren, eta ez dakigu zer gertatuko den Getxo Antzokian, beste gauza batzuetan bezala, edo musike barri, baina kasu honetan ez dakigu. Guk ez daukagu hemen lehen aipatu den aukera, hau da, mozioa prestatzeko udal langileekin hitz egiteko aukera hori ukatzen zaigu, baina tartean lortzen dugu batzuekin hitz egitea. Ona dakargun proposamena da zineklubaren inguruan aritu direnen kezka bat. Eta kezka hori konpartitzen dute ez soilik zineklubaren inguruan aritu direnak baizik. Eta baita ere, Getxo kulturretxeko hainbat langile. Oraindik ere harrituta daude zen norabideak hartzen adiren gauzak. Beraz, ezer gutxi izateko, Getxo Antzokian entzun izan genuen zinea egongo zala, zinekluba, orain entzuten duguna da, zine komertziala egongo dela, eta zinekluba segituko du Andres Isasi eskolan antza denez. Eta gogora ekarri nahi dugu, Getxo Antzokia bera botatzeko arrazoi bat zala adibidez, bertako gelan, zinea entzuten zenean, edo antzerkia entzuten zenean, kanpoko zaratak entzuten zirela, hau da. Andres Isasin gertatzen den gauza bera. Decía que no sabemos si hace falta mucho. Ez dakigu benetan azaldu behar denik kontu hau eta zeintzuk diren zineklubaren abantaiak eta nola funtzionatzen zuen. Zinekluba hasten zen 9etan eta gaueko ordu batetan bukatzen zen. Agian ordutegi aldatu behar da, baina Andres Isasin egiten da, agian ezin da ordutegi aldatu. Denok pentsatzen genuen eta espero genuen zinekluba itzuliko zela musike barrira.
bi formatuetan, Getxo Antzokia, Musike Barri, pentsatzen genuen itzuliko zela, baina ez da horrela izango. Zoritxarrez, oposiziotik ez daukagu aukera, erakunde aukerarik langileekin hitz egiteko eta mozioak prestatzeko. Ukatzen zaigu aukera hori, nahiko mugatuta dago eta kontrolatuta, baina batzuetan lortzen dugu langileekin hitz egitea eta honekin ari direnekin lan egitea eta hitz egitea. Ona ekartzen duguna beste batzuen proposamena da, bertan lan egiten egon direnen proposamena da, baina horrez gain kezka hau partekatzen dute Getxoko kulturretxeko langileek, partekatzen dute, programazioan dihardutenek partekatzen dute kezka hau, eta aldi berean oso harrituta daude hauek norabidea ikusita, gauzen norabidea ikusita. Guk nahi duguna da zinekluba mantentzea. Funtzean hori nahi dugu hori mantentzea bi bertsioetan, hasierako bi bertsioetan, eta lehentasuna izatea komertzialaren gainetik. Hori ematen den bezala, hori gora bera, nahi dugu mantentzea Musike Barrin. Nahi dugu dirulagintza egotea horretarako bertsio bietan, eta nahi dugu mantentzea zineklub hori Andres Isasin. Handitzea Andres Isasiko ordutegia edo Romo Kulturetxea erabiltzea. Hori nahi dugu. Guk nahi duguna da zinekluba bertan bera ez geratzea, zine paraisoa ez galtzea komertzialaren alde. Hollywoodek bide asko ditu banatzeko eta horregatik nahi dugu gure zinekluba mantentzea. Mila esker. Beraz, Elkarrekin Podemos Robles jauna, zeurea da hitza. Sí, bueno. Ados gaude. Mozioarekin ados gaude. Pertsonalki esan behar dut oso egokia dela, eta zorionak asko landu duzuelako eta oso ondo garatu duzuelako mozioa. Ez dago gehiegi gehitzeke. Besterik gabe aurreratu nahiko nuke badakit, talde batzuek esango dutela, gustatzen zaigu mozioa, bai, proposamena gustatzen zaigu, baina, eta esango dute ez dagoela eskariarik eta garestia dela. Hori esango dute, beti esaten dutelako gauza bera. Hori badakigu, eta horregatik adibide bat emango dugu, Leioako adibidea dago, gure Leioako kidekin hitz egin dugu, sarrera €1 da, eta ematen du bideragarria dela, ez dela ingarestia, eta gainera betetzen da aretoa, beraz, pentsa dezakegu, gerta daitekeela zerbitzu horrek eskaria eukitzea, ezta? Eskerrik asko. Eskerrik asko, Robles jauna, eta Aio jauna, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. Ulertzen dugu egia izan daitekeela, bai, egia izan daiteke Musike Barrin prestakuntza gehiago egotea Andres Isasirekin alderatuta pelikula bat emateko, proiektatzeko. Hala ere, uste dugu Musike Barri irekitzeak ezin duela eragin zentralizatzea jarduera kultural guztiak egoitza honetan eta are gutxiago bat batean egitea hori. Hala, Areetako eta Romoko auzokideek badute eskubidea eskaintza kulturalaz gozatu alizateko eta eskuragarri izateko, eta hurbil. Bai, buelta bat eman behar diogu zineklubaren antolakuntzari, jarduera ona da, oroar, eta noski horretarako arduradunen iritzia entzun behar dugu, eta bertaratutako pertsonen hoi joaten direnen iritzia entzun behar dugu, noski. Hala ere, uste dugu bat batean ezin dugula utzi Andres Isasi Musike Barri betetzeko. Bestalde, Musike Barrin badago programazio bat, plangintza bat, eta hasi berri da, orain. Eta gero Andres Isasi berriz ere betetzeko. Nik uste dut hori ondorioztatzen dela moziotik, ziurazki, oso ondo azalduko du hori saileko zinegotzia, baina gure aldetik esan nahi dugu ados gaudela kontzeptu horrekin, azaldutako kontzeptuarekin. Ados gaude, garrantzitsua da jarduera hau, baina udal gobernuak bere helburuak eta epeak zehaztuta ditu horregatik guztiagatik abstentzioa izango da gure bozka. Eskerrik asko, Aio jauna, eta bai, zeurea da hitza. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate anderea. Naiz eta ados gauden, 7. artearen zaleak gara, baina ñabardura batzuk egin nahi ditugu EH Bilduk aurkeztutako proposamenaren aurrean. Gaiak desberdinak dira eta anitzak mozioan. Batzuk lotuta daude alderdi teknikoarekin, proiektorearen kontua edo Andres Isasi Musika Eskolaren insonorizazioa. Eta beste bat lotuta dago programazio desberdinekin, Zineklub eta Zinema Paradiso. Eta gainera ordutegia eta proiekzio gunea aipatzen dira, baliabide publikoak, hala
Getxoko kulturetxearen memorian jasotzen da, Zineklubeko eta Zinema Paradisoaren proiekzioak 50 izan zirela, eta 3.000 baino gehiago izan zirela bertaratutako pertsonak. Horrek esan nahi du, saio bakoitzera 70 pertsona inguru joaten direla, eta guk uste dugu horretarako zerbitzua bikoiztea gehiegi dela. Hala, insonorizazio obrei dagokienez, gerta daiteke egokiak izatea, onuragarriak direlako musika jardueraren eremuan eskola horretan eta aste osoan egiten diren jarduerentzat. Baina horrek ez du esan nahi beste lehentasun batzuk ahaztu behar ditugunik, kulturetxean daudenak alegia. Horretarako asistentzia datuak behar ditugu 2018koak, balorazio hori osoagoa izan dadin. Akatsak zuzentzeko, egon daitezkeen akatsak zuzentzeko, jakiteko zergatik ez den jende asko joaten film horiek ikustera, eta bar. Galdera horiek galdetuko ditugu kulturetxearen hurrengo batzordean eta azaldutako guztiagatik gure bozka abstentzioa izango da. Eskerrik asko, González Anderea, eta Uriarte Anderea, zeurea da hitza. Egun ondan hori ostera be, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, gaur EH Bilduk dakargun gaia kulturretxearen programatzailean eguneko lanean dago. Izatez, dagoeneko gai honeri eutzi deutzagu. Jakin dakizuen moduan, joan dan asteko kulturretxeko artekaritza batzordean azaldu zalako, kulturretxea daukasan 56 programa bat ingerun errepasoari ekin deutzagu. Joan diran azken asteotan. Programa batzuk denbora asko daroe bardin aldaketa barik, programa batzuek aldaketak behar izango dabez, beste batzuek ostera ez dabe aldaketarik behar izango, eta beste batzuk badagoz eraldaketa prozesu baten sartuta. Kulturretxeak urteetan zehar programa hildo batzuk eukidauz martxan baldintza jakin batzuetan. Aurtengo urte hau, 2019a, inflexioa puntua izaten dabil. Herritarrontzako une garrantzitsu bat izaten dabil. Dagoeneko musikebarri daukagu eta. Berton, getxotarrok eta getxotarrak ez direnak kulturaz disfrutatu ahal izango dugu bestera batean. Kasu batzutan hobeto, beste batzutan era ezberdin baten aukera gehiago ukiko dugu zalako, eta beste batzutan kulturaz disfrutatuko egingo dugu kultura kontsumituz. Beste batzutan kultura prosumituz. Hau da, norberak ekoiztuz eta beste batzutan sortuz. Zineklubaren gaiari helduz, batzordean esan zan moduan, musikebarri, Getxoko Arte Kultura eta Kongreso Zentroaren oinarrizko kultur zerbitzuak martxan jartzeko urte honetako helburu nagusia da. Zentroa euneko unean abiarazteko estimatzen da 3 urte epeko epea behar izango dugula, 2020-2022. Eta lehenbiziko urte hau kultur zerbitzuen eskaintzan zentratuko da. Esandako hainbat gauzak, ez dakit nondik urten da ben, ez dakit zergaitik esan diren, baina barri honak dakargu zantza danez. 2020rako gure helburutariko bat bada Zinekluba musikebarrira eroatea. 2020rako da helburua. Baina programa ondo diseinatuta daukagunean, Andres Isasikoagaz talkarik egin ez dagian, eta musikebarriko beste programazio batzukaz be talkarik ez dagian egin. Ekitaldien ezaugarrien arabera, ekitaldi bi aldi berean gertatzen direnean, inkompatibleak dira. Beraz, ekitaldi programazioaren puzzlea be ondo josi beharko dugu. Eta horretan gagoz. Askotan esan dugun moduan, eraikina eta eraikinaren baldintzak ikasten gagoz. Bertoko langilek heldu barri gagoz eraikin horretara. Eta ikasi behar dugu eraikina eta eraikina noraino heltzen dan. Eta askotan esan dan moduan, holango eraikin batek 3 urte epe bateko denporea behar dau osotasunean ezagutu ahal izateko. Akordio proposamenean eskatzen diren beste puntuei erantzuteko, kulturretxeko programa denei erantzuteko eta ez bakarrik Zineklubari dagokinari hurrengo oneri be ekingo deutzagu. Kulturaren kontsumoa gizarte maila guztientzat eskuragarria egingo dauen presioen politika aurrera eroateari. Hori bonuen eta barren esandako arira. Guzti hori definitu behar da. Eta horreri ekingo deutzagu eta dagoeneko bagagoz.
eta ikuslei eta herritarrei oroar kalitatezko zerbitzua emotari. Ikusle guztiek atseginez hartzen doguzala sentitu dagien, sarrerak salmentan jartzen doguzan unetik, emonaldia amaitzen dan arte. Hortaz, zuen iradokizun guztiak jaso egingo doguz eta kultur programatzailei luzatu. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Ez dakite, nazera, bai, Rodríguez jaunak, zeure da hitza. Bai, bueno, Elkarrekin Podemos izantzari gabe eskerrak eman, guztizadoz gaude. PSOEren peronismoren aurrean zer egin? Es que peronista bihurtu zate, dena da, está bien, pero, peronismo. Esto cuadra perfectamente. Baina antza denez, aurretik eztabaidatu mozioari ekin beharko diogu berriro, liburuena dinot, irakurri behar dela. Irakurri behar da mozioan esaten dana, eta ez bakoitzaren buruan pentsatzen dela mozioan esaten dana. Mozioan esaten dugu, guk nahi dugula, musike barrin egon dadin zinekluba. Baina esaten dugu, Andres Isazin, eta esan dut nik ere, eta Romo Kulturretzean be egon dadila, ondo deritxogu beraz. Hor, erabili dituzun gauza guztiak atzean geratu dira. Pepek esan dagoari, ez dakit, beak esan du, 75 lagun juten direla sesio bakoitzera zinera. Nik esango nuke, eta hau azardia da, segurazko okertuta egongo naiz, baina edozein zineri esaten diozu sesio bakoitzan 75 lagun daukala, eta jai egiten duela. Jai egiten du, hori bermatzen baldin badiozu. Beraz, ez dakit, hori pertsona gutxi iruditzen bazaizue, zine emanaldi guztiak ezin dira Donostiko Belodromoan egin jaialdean bezala. Eta gero, PNV-ri zer esan, pues un poco de lo mismo. Ikasten, baina behitu, gardentasun falta dakar hori. Zinea egongo dela, posten gara. Claro, 2 urtez daramatzagunez eskatzen jakiteko zer egongo den, eta oraindik ez dakigu, aurrekontuetan ez da aipatzen zinea, aipatzen dira 3 lerro berriak, eta orduan aurrekontuetan ez da zinea aipatzen. 3 lerro berri horiek aipatzen direnak ez dira zinea. Beraz, agian gardentasunarekin jokatuta, gauzak bestera batera egin daitezke. Bai, harritu gaituena izan da, entzutea, musike barrin, 52 milioi kostatu duen eraikin batean, segun zenolako ekimenak aldi berean egitea ezin dela. Pizkat, benetan, pizkat harritzekoa iruditu zaigu hori. Decía que está bien, que el PSOE es... Ondo dago. PSOE peronismora pasada, baina, hori esaten du, denbora guztian, baina ondo datorkie benetan irakurtzea, mesedez irakurri, proposatzen dugu mantentzea Andres Isasi Musika Eskola, baina badago, arrazoi bat, getxo antxokia atzera botatzeko, eta hori izan zen, baldintzak betetzen ez zituela, eta ekitaldi batzuk ezin zirela egin, antzerkia, sinema, eta areetara eraman zen. Ez dugu ezerkendu nahi bertatik, baizik eta sinema ondo ekartzea musike barrira, eta lehenestea zinekluba eta zineforuma. Komertzialen aurrean, noski. Eta EAJ-ari agian, esango zen igute, zer egin nahi duzuen jakingo genuke, eta nondik ateratzen dau, sinema egiten duten pertsonek hori esaten dute, agian ez dute informaziorik, agian ez duzu eberaiekin hitz egin, zinekluba kudeatzen dutenek ez badakite zer gertatuko den sinemarekin, agian parte hartzea edo prozesu parte hartzaile horiek ez dute benetan ondo funtzionatzen. Denok gardentasunez jokatuko bagenu eta datuak emango bagenitu, ez lirateke gauza hauek gertatuko. Posten gara benetan, sinema 2020an bertan egongo bada posten gara, espero dugu komertzialen menpe ez egotea. Ikusiko dugu zer gertatzen den, horrekin aurrerantzean. Zakit beste norbaiteke hitza hartu nahi duen, Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, Besterik gabe errepikatu nahi dut Ibonek esandakoa, printzipioz, eskatzen dena zera da, gehitzea, ez aldatzea, lekuz aldatzea. Eta pentsatzen dugu, kontuan hartuta lehioan ondo funtzionatzen duela, zerbitzu horrek, gerta daitekela hemen ere funtzionatzea. Eta proportzionaltasunez gerta daiteke big funtzionatzea, oso auzo urrunak dira, eta biztanleriaren kopurua kontuan hartuta funtziona lezakete biek. Alderdi Popularraren jokaerari dagokionez, guk ere uste dugu sinema kulturala dela eta batez beste 60-70 pertsona badoaz nahiko positiboa da eta oso pozgarria da, benetan.
Guk uste dugu hori babestu behar dela, noski eta sustatu behar dela, piztu behar dela, baldintzak hobetu nahi ditugu, hori da gure helburua, aretoaren baldintzak hobetzea, jende gehiago joateko eta erakargarriagoa izan dadin. EAJak esandakoari dagokionez, esan dute badaukatela asmoa zerbitzua abian jartzeko. Beste zerbitzu batzuen artean, baina hau ere bai, beraz ez dut uste arazorik egongo denik alde bozkatzeko. Bere asmoetako bat delako. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, Aio jaunak hitza hartu nahi balin badu. Sí, muchas gracias. Solamente... EH Bilduko bozeramaileak esandakoari dagokionez, berak esan du ez ditugula irakurtzen, errespetu pizka bat mesedez, irakurtzen ditugu, nola ez, irakurtzen ditugu eta guk hori ondorioztatu dugu. Agian, itzulpenaren kontua da, zuk esaten duzun bezala. Aukera aztertu behar da hori integratzeko, horregatik hori esan dut, Andres Isasin integratzeko, gero esaten du. Aztertu ostean Andres Isasin mantentzea, aztertzea, nik ez dut hori ulertzen, ni ez naiz azkarrena, baina agian nik ez dut ulertzen, hemen hori esaten duen, nik ez dut uste esaten denik, mantendu behar denik Andres Isasin. Ez da ziurtzat ematen, horregatik esaten dut, testuaren zentsuagatik ez dudalako irakurri dut noski, eta errespetatzen dut, asko errespetatzen ditut, bereziki errespetatzen ditut argudioak, eta horregatik eskatzen dut errespetua gureen aurrean, eta horregatik ez naiz funtzean sartuko, ez duelako pena merezi, besterik gabe, mila esker. Aio jauna, eta bai, González del Valle Andrea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Besterik gabe, argitu nahi nuke esan dudala, niri iruditzen zaidala saio bakoitzeko 75 pertsona egoteak gutxi dela, nire iritzia da. Getxoko biztanleen kopurua kontuan hartuta, eta amaieran argibide bat egin dut. Iradokitzen dut, akatsak zuzentzea, jende gehiago joan dadin zineklubera. Ez dakit zeintzuk izango liratekeen horiek, baina bitartekoak bilatu beharko genituzke jendea joan dadin, eta nola ez, mantenduz. Algortan edo areetan, jende gehiago joateko, noski, hau da, nik uste dut Getxoko kulturetzeko arteskaritza batzorde batean hori konpondu beharko leitzatekela, edo behintzat aztertu. Eta ez dakit EAJak hitza hartu nahi duen, bai, Uriarte Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, puntu hori zezeino pare bat egiteko. Zinea ez da hildo barri bat. Dagoeneko kulturretzean existitzen da, horregaitik ez da agertzen zinea hildo barri baten moduan. Existitzen da. Eta programatzaileak egia esan, nik dakidala persona bionekaz lan egiten dabe. Hori esaten deuzti egunean, ez egunero, logikamente, baina eurekaz lan eta berba egiten dabe. Kontaktuan dago, zuzenean, eurak dira da horre Andres Isasin lanean dagozanak. Beraz, eta esan dugun moduan, diseinuan gagoz. Hainbat ekitaldik talkarik egin ez dagien, eta ordutegietan logika bat eduki dagien. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Beraz, bozkara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu kontrakoak eta abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, onartzen da. Eta onda 14. puntura pasatuko gineateke. Getxo EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Marisabel Parkea. Amor Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. 1970ko hamarkadan, neguriko auzotar batzuek Aresti familiak auzoari utzitako lurzoruak berreskuratzeko borrokatu zuten. Jolas eta elkarteak lurzoru horretara zabaldu zituen bere kirol instalazioak. Naiz eta dohaintzan oso argi zegoen herritarrok gozatu beharreko parke bat egin behar zela bertan. Eta ez gutxi batzuentzat erabiltzeko gunea eraiki.
vecinas y vecinos de la localidad, y no la construcción de un espacio para el uso y disfrute de unos pocos. En esa lucha... Garaiko udalaren eta jolasetaren aurkako herri borroka horretan, emakume bat nabarmendu zen, Marisabel Arzubiaga Ardeo. Marisabel Arzubiaga Negurin jaio zen eta beti oso modu aktiboan parte hartu zuen auzoko bizitzan. Hala, lan handia egin zuen egoera txarrean ziren pertsonak, haien artean estatutik etorritako langileak laguntzeko. 1978an, bai euskarari kanpaina zela eta herri ikastola sortu zuen berearen aurrean zegoen etxe batean, etorkinek eta horien seme-alabek euskara ikas zezaten. Con el objeto de que las personas migrantes y sus hijas e hijos pudieran aprender el euskera. Marisabel, 1985an hil zen. Hurrengo urtean, Neguri langileko auzotarrok bere omenez parkea inauguratu zuten eta plaka bat jarri zioten harri baten gainean. Omenaldi espontaneo moduan ere, herritarrok Marisabel parkea izendatzen hasi ziren lekua. 1988an, berriz, udalak harria eta plaka kendu zituen. Hala ere, bertakoek Marisabel parkea izendatzen jarraitu zuten. Emakumeen mundu martxa Getxora etorri zela eta Neguri langileko auzotarrekin eta bere familiarekin batera, hainbat getxostarrok emakume elkarteek deituta omenaldi xumea egin genion Marisabeli. Iniciativa convocada por asociaciones de mujeres. Este año se... 40 urte bete dira aurten, Marisabelek gidatu zuen borroka horretatik. Urtemuga hori dela eta, orain gutxi beste omenaldi bat eskaini zitzaion emakume honi eta bere bidez, borroka horretan parte hartu zuten guztiei ere bai. Oso agerian dago askoren gogoan jarraitzen duela emakume honen oroimenak. Aurretik ere ekarri dugu Getxoko emakumeen izenak gure kale izendegian agertzeko proposamena. Eta zehazki, egun ofizialki Gernika deitzen den parkea Marisabel deitzeko eskaera egin izan dugu osoko bilkura honetan. Ez dugu ulertzen nola esen aukera aprobetxatu parke berria inauguratu zenean eta zeren arabera aukeratu zen Gernika izena. Udal honek bertako toponimiako izenak erabiltzeko irizpidearen kontra gainera. Pasamos a nuestra defensa. Si alguna vez hacemos un mapa de las mujeres getxotarras... Getxostarrak diren emakumeen mapa egiten badugu anonimoak eta ezagunak diren izen asko agertuko dira. Orain dela urte batzuk eskatu genuen ikustarazteko emakumeen izenak eta baten izena bereziki ikustarazteko. Hala, 2015ko urriko osoko bilkuran eskatu genuen Marisabelen omenaldiz, plaka bat kokatzeko eta auzokide kokatutakoa berriz jartzeko, udalak kendutako hori berriz jartzeko. Ezen honetzi, batzuek ez zutelako alde bozkatu, EAJak, PSEek eta Alderdi Popularrak plaka jartzearen aurka bozkatu zuten eta aitzakia gisa aipatu zuten besteak beste beharrezkoa zela irizpide bateratuak erabiltzea kaleen izena aldatzeko. Guk ez genuen izena aldatzea proposatu, baizik eta plaka bat jartzea proposatu, baina erantzunean argudio horiek eman zituzten. Hori ikusita, oraingoan, zuzenean ekarri dugu izena aldatzeko proposamena. 2005etik aurrera, irizpideak adostu ahal izan dira izen propioak erabiltzeko. Marisabel emakumeak beste batzuekin batera, Neguri langileko auzotarrekin batera borrokatu zuen lurzorua berreskuratzeko, gurea den lurzorua berreskuratzeko. Eta auzotarrek eskerrak eman zizkioten bat-batean borroka hori omentzeko. Baina udalak entzungorrarena egin zuen eta herriaren aurka egin zuen eta eskutuan plaka hori kendu zuen eta plaka ez zaio inoiz itzuli familiari naiz eta eskatu zuten. Eskatzen duguna da akats hori zuzentzeko, udalak egindako akatsa zuzentzeko, 1988ko akatsa zuzentzeko eta hori zuzentzeko zehazki plaka bat jarriz, jasandako borrokaren omenez eta izena aldatuz parkeari, Gernika izenetik Marisabel Plaza izenera pasatzeko. Hala,
emakumeen mundu martxako karabanak Europa zeharkatu zuen 2015ean. Eta gelditu egin zen Marisabel parkean. Eta ikus daitekeen bezala, Getxotik harago, bera adibide bat da. Berriki, gainera, omenaldi berri bat jaso izan du, naiz eta batzuek ez zuten horren berri izan. Eta bere oroimenarekin hasi dira asko. Eta lortutakoa askoren bihotzean dago, identitatea, adina eta arraza gora behera. Eta memoria hori, herri memoria mantentzeko, plaka jartzeaz gain parkean, presentzia izan dadin kale izendegian oso garrantzitsua da berriz ere izendatzea parkea. Eta honetan hain zuzen ere, dago berezko istorio bat, Getxoko istorio bat, 1000 den Getxoren istorio bat, Getxo borrokatzailea, eta nahi dugu hori ezagutaraztea eta izaera hori ezagutzea urrengo belaunaldiek eta adibide gisa eukitzea borrokatu zutenen historia. Bidezkoa den Getxo baten alde borrokatu zuzenena, alegia, mila esker. Eta parkatu, bai, pesera jo naiz, ami bandera zeura daitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lo primero de... Lehenik eta behin EH Bilduri esan nahi diogu, 2 puntuen alde gaudela, plaka jartzearen eta izen aldatzearen alde. Garrantzitsua da nabarmentzea. Egia da plaka kendu zela, baina harago joan behar gara, eta kasu honetan uste dugu egokia dela parkearen izena aldatzea ere bai. Gainera, guztiz ados gaude aldarrikapen horrekin. Hala da, auzotarrek hori eskatu dute orain dela pillo eta orain dela marka da pillo. Absurdua da, aldaketa hori egiten saiatzea eta gero plaka kentzea non auzotarrek bidezkoa den zerbait eskatzen zuten. Horrez gain, egia da, denok esaten diogula Marisabel parkea. Ni jaio nintzen 86an, bera hilostean eta istorio mitiko hau ezagutu dut, eta uste dut beharrezkoa dela berrartzea eztabaida hau, eta presentzia hori ematea, garrantzitsua den paper hori ematea Marisabeli parkearen izen aldatu zehazki. Gainera bat egiten dut aldarrikapen horrekin. Uste dut garrantzitsua dela emakumeen izena duten parke eta plaza gehiago egotea hemen Getxon. Erreferente femeninoak behar ditugu eta soberan ditugu maskulinoak. Esfortzu bat egin behar dugu emakume historikoi aitorpen hori eskaintzeko Euskadin ere bai. Haiek bezala merezi dugu eta mespresatutak gaude. Gainera, aukera bat galdu dugu musike barrirekin izena jarri zioten, nik eskatu nien irizpidea esateko, izena jartzeko irizpidea esateko, eta toponimia bat aukeratu zuten musike barri, historia kontuan hartuz, emakumeren baten izena proposatu zen, baina nola ez ahaztu egin zuten. Tamalgarria da kontuan hartu ez izana, oso polita izango litzatekeelako antzoki bat eukiko genukeelako emakume historiko baten izenarekin, baina borrokatzen jarraituko dugu, horren alde borrokatzen jarraituko dugu, ados gaude eskaerarekin eta mozioarekin, eta horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, orain bai, Dioz Anderea, zeurea da. Mila esker, alkate Anderea. Gure taldeak mozioaren alde egingo du bat gatozelako bertan bildutako guztiarekin, eta Marisabel Arzubiaga izeneko emakume horrek aitorpen publikoa merezi duelako, konpromiso sozialagaitik zein lorpenengatik. Gainera, bizilagunek espazio publikoan lortzaren alde egindako borrokaren simbolo da. Negure langile bizilagunen mugimenduak ausardia erakutsi zuen, eta baita ere bazutela arrazonamendurako almena ere, eta hala aitortu zuen justiziak. Parke publiko hau gaur egun daukaguna, haiei esker daukagu. Eta Marisabel da oinordetza horren erakusgarri, horri aitortzea nahi dugu eta ondorioz parkeak bere izena hartzea. Gainera, bat gatoz, esaten denean defizit izugarria dagoela gure kale izandegian eta plazen izendegian, emakumeak ez gaudelako oso errepresentatuta, beraz aukera ona izan litzateke norabide horretan aldaketak egiteko. Eskerrik asko, bai, Zorriarekerika jauna, zeurea daitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Labur. Gure taldeak 2015ko urriko osoko bilkuran esandako berbera esango du, eta baita ere 2013ko irailekoan ere. Mozio bat aurkeztu genuen, orduan txe,
Gernika parkearen inguruan, Bilduk emendakin aurkeztu zion mozio horri eta bertan aipatzen zen Marisabel parkea izena emateko. Kasu bietan ezetz esan genuen eta iritzi berekoa gara orain. Ezetz esan genuen eta ezetz diogu oraingoan ere, gure ustez, komenigarriagoa litzatekelako berdintasun kontseiluak berak zehaztea edo proposatzea kaletarako izenak. Guk badakigu izen gutxi ditugula, emakumen izen gutxi ditugula gure kaleetan, kale izendegiari erreparatzea baino ez dago, baina gure ustez berdintasun kontseilutik etorri behar da hau. Gero, alkateak edo araudiak zehaztuko badu ere, zein izen emango zaizkien kaleei. Azalpen interesgarria eman duzue, baina nik zenbait gauza faltan bota ditut. 85eko istorio bat edo 88koa kontatu duzue, baina esan zenezaketen baita ere 2015ean plaka bat kolokatu zela, aldapa ondoan dagoen horman, guk bere garaian batzorde batean zehazki 2016ko apirilean galdetu genuen udalbaimena bazeukan, gobernu taldeak ezetz esan zigun, eta beraz, 2016ko urrian zera eskatu genuen. Garbiketaren ordenantzaren 47.1 artikuluak zehazten duenez, baimendu gabeko plakak debekatuta daudela, ahalik eta azkarren kendu behar zutela plaka hori. 3 urte behar izan dira horretako. Duela gutxi kendu dutelako, beraz 3 urte behar izan dituzte. Ez zegoen baimenduta udalaren partetik, hori dio gainera gobernu taldeak. Baina orain badaukagu plaka berri bat, pasaden egunean jarri zen, harri batean, eta ez dakigu, galdetu genuen, baina ez dakigu udalak baimendu duen edo ez. Baimenik eman ez badu, printzipioz hori ere kendu egin beharko litzateke. Amaitzeko, Paulak baieztapen ausarta egin du zera esan baitu. Guztiok esaten diogu Marisabel parkea. Zera eskatu nahi dizut. Ez hitzegin orokorrean guztion izenean, izan ere guztiok ez diogu horrela esaten. Beraz, zera eskatu nahi dizut, Paula. Talde bat, kolektibo bat edo herritar batzuk bai esaten diote, baina ez egin guztion izenean. Eskerrik asko. Eta EAJaren txanda izango litzateke, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Arratsaldeon. Guztioi, gai hau eta antzeko proposamen bat pasaden legealdian ere osoko bilkura honetara ekarri zen, eta bertan bera geratu zen, kasu horretan, EAJ kiniko kontrako botoa, orain ere errepikatuko da, arrazoi berberengatik. Laburbilduz, Marisabelen ibilbidea ezagutzen dugu, auzotarren interesak indarkeriarik gabe defendatu zituen, eta hori noski aipagarria da. Aurreko legealdian EH Bilduk aurkeztu zen mozioa, museoak ez zuen gainontzeko talde politikoen iritzia kontutan eduki. Eta aurten orain, berdin egin duzue. Mozioa osoko bilkura honetara ekarri duzue, behintzat gurekin hitz egin barik. Eta ez dakit beste norbaitekin hitz egin duzuenik. Gure ustez horrelako gaiak aldez aurretik landu egin behar dira. Orain dela 4 urte, EH Bilduri hori esan genion, hori eskatu genion, eta orain ere berriro, gauza bera errepikatu beharko dizuegu, berriz gauza bera egin duzue, ez duzue inorekin hitz egin. Gernika izena, 1987an jarri zitzaion parkeari Gernika izenak daukan simbologiagatik. Garai horretan gainera ez zegoen adostuta orain indarrean dagoen irizpidea kaleen izena jartzeko. Ez dut beste pertsonen izenik ona ekarriko, baina egon badaude, aipagarriak direnak eta aipagarriak izan ditezkenak. Haien artean noski emakumezkoak badaude. Beraz, eta bukatzeko, Getxoko kale, parke edo eta plazen izenak oportunismorik gabe
jarri behar dira eta proposatu behar dira horrela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio Uriarte jauna. Beste norbaitek bilduk nebal maduitza. Bai, Zamora Anderea, zeurea da hitza. Bueno, eskerrik asko a Elkarrekin Podemos y a PSOE por apoyar la moción. Eskerrik asko gure mozioarekiko babesa agertzeagatik eta Alderdi Popularrari zer esango diogu. Esaten duzuenean, izen aldatzeko irizpideek pauso batzu jarraitu behar dituztela, hori udalaren eskuetan utziko dugu. Esan dute baita ere, baimendu gabeko plakak kendu behar direla. Oso ondo baita ere. Baina hemen badago ekimen bat, herritarren gandik datorrena. Herriak berak, udalari kasurik egin gabe, eskubide bat gauzatu du. Hau da, emakume baten borroka aitortu du. Eta parke baten izena. Nik uste dut kasu horretan ez duela ezer txarrik egin herriak. Herritarren gandik datozen ekimenak datoz, behar bada EAJarentzat izan daiteke. Baina gu hemen ez gara inongo nurarik ateratzen ari. Gu herritarrak entzuten ari gara, herria entzuten. Eta zera dakargu, herriaren ahotsa. Guk uste dut horretarako aukeratu gaituztela, horretarako gaudela hemen eserita. Legeria osatzeko eta herritarrak entzuteko. Bestela ze zentzu du hemen esartzea, legeen inguruan aritzea, ez badugu entzuten esan behar dutena. Nire ustez entzun egin behar ditugu. Herritarrek eskatzen dutena entzun behar dugu. Beraz, eskatzen duguna koherentea da, emakume baten borroka aitortzen ari gara, bizilagun batena, eta guztiok ezagutzen dugun batena. Paula jarri du adibidea. Bera, jaio zenean, jada historia existitzen zen. Ez da inventatu. Horren bestez, nire ustez, hausnarketa egin beharra dago guztion artean. Herritarrak entzun behar ditugu, haiek nahi dutena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Zamora Anderea, Vitamina Anderea, hitza nahi duzu. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, Alderdi Popularrari honakoa. Ondo, zuzen dezaket esandakoa. Pertsona askok, gehiengoak. Hori baino ez bada, gure hartan dagoen desberdintasun bakarra, ondo legoke. Beraz, jende askok deitzen di horrela parkeari. Berdintasun kontseiluan erabaki hartzeari dagokionez, bueno, ondo, baina azkenean osoko bilkurara ekarriko da baitara, eta hemen gauzte guztiok ordezkatuta. Beraz, hori zebera ekarri da osoko bilkurara. Eta zera planteatu behar dugu, berdintasun kontseiluan hau landu daiteken edo ez, baliteke, baina hala ere, berdin osoko bilkurara ekarri beharko dugu gero. Horren bestez, uste dut ez dela inongo eskusa, ez dela inongo balio hori kontrako botan moteko. Beste gauza bat da, bueno, zuek plakak kendu nahi izatea. Bizilagunek aldarrikapen bat egiteko jarritako plakak kendu nahi izatea. EAJari ondorengoa. Benetan grazia egiten dit, esaten duenean, haiekin hitz egin gabe ekarten dugula mozioa. Baina ezke guri inork ez digu deitu gobernu taldeak zerbaiten inguruan hitz egiteko gero osoko bilkurara ekarri dutenean zerbait. Beraz, harrigarria egiten zait, gainera kontutan izan da, bihar landuko ditugun emendakinen inguruan ere ez dugula ezer jaso. Batzordetan enteratzen gara gainengoa bezala. Beraz, beste modu batera lan egin behar da, esan, behar bada, osoko bilkura baino lehenago hitz egin dezakegulako, baliteke zerbait berria eta positiboa izatea. Igual gaurko kontua baino ez da izango, baina benetan bitxia da esatea. Gutxienez, Elkarrekin Podemosen iritziz. Eskerrik asko, Amieba Anderea, eta PS Euskadiko Ezkerrak ez du hitza hartuko, PPek ere ez, eta EAJak, bai, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. EH Bildu unikamente... EH Bilduri gauza bakarra esango diot. Zera eskatzen dizuet? Zuen hausnarketa propio egiteko. Herritarrei entzun. Entzun, baina benetan.
Nik ez daki zergatik uste duten udal gobernu taldeak ez duela herritarren esan behar duten entzuten. Udal taldeetik bultzaten ditugu komunikazio bide desberdinak. Parte hartze planaren bitartez, bide desberdinen bitartez, esate baterako bihar hona ekarriko ditugun aurrekontuak islatzen du hori, ezta? Aldez aurretik beti goten dela parte hartze prozesu bat. Baina esan bezala, badaude bideak instituzionalizatuta daudenak hau guztia egiteko, irekia direnak. Eta mozioa defendatzen ari zareten bi taldeen kasuan, hirugarren bat ere badago, baina proposamena hemendik etorri denez, zuek esan duzue, badaude bideak, horiek jarraitu behar dira. Eta gobernu taldea bultzatzen ditu bide horiek. Nik zera uste dut. Norberak egin behar du lehenbizi hausnarketa, beste donori hausnarketa egiteko eskatu horretik. Eta zer erantzungo dut? EH Bilduri hausnarketa egiteko eskatzen badiot? Haiek lehenbizi eskatu dutelako da. Haiek ikusi behar dute beren partetik ere zer egin behar duten. Eta guztiok egin behar du hausnarketa, baina uste dut ulertu dauzuela, ezta? Eskerrik asko. Mozioaren bozkara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemosekoak. Eta mozioaren aurka, Partido Popularra eta EAJ. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eta onda 95. puntura pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa algortako etorbidea. Oinezkoen espazioak emateko hainbat moldaketa egin dira Getxon. Beti da ondo etorria bide honetan doan edozein moldaketa, baina oraindik baditugu arlo honi dagokionean puntu beltzak izanen. Alangoko gasolindegi zaharretik udaletxe bitartean doan zatian, oinezkoek erabat baztertu daude. Bertan bizi direnek errepidean ikusten dute euren burua, etxetik atera bezain laster, espaloiak estuak dira eta. Hala ere, errepide bera ere ez da oso zabala, baina autoak batzuetan arinegi joaten dira. Egoera hau arintzeko bide bat izan daiteke errepide zati hau algortako etorbidea alegia, norabide bakarrekoa izatea, horrela errepidea estutuz eta espaloientzako lekua irabaziz. Ezaterako norabidea algortatik ateratzeko bada, algortako sarrera foru kaletik abiatuta Alango eta Euskal Herria kaletatik bideratu daiteke. Hala proposatutako bidea modu interesgarri izan daiteke oinezkoei dagokion espazioa herri erdigunean ere eramateko. Akordioa gauzak horrela, Getxoko osoko bilkurak honako hau adosten du. Udalak algortako etorbideko gasolindegi zaharra eta udaletxe arteko zatia norabide bakarrekoa egiteko espaloiak zabaltzeko eta trafikoa lausotzeko beharrezko azterketa egingo du. Aipatu azterketan udalak aintzat hartuko ditu prozesu parte hartzaile baten bidez bilduko diren bereziko errepide zati horretan bizi diren pertsonan iritziak eta ekarpenak. Eta udalak beharrezkoa den diru partida bideratuko du aipatu azterketa eta bere ondorioz egin behar diren lanak egiteko. Lehenengo gauza da barkamenak eskatzea, Inaziorekin ez dudalako hitz egin mozioa ekartzeko, eta orduan barkatu. Bigarren gauza, hau da, urtarrian ekarri genuen mozio bat, eta mozio bera ekarri dugu. Urtarrian mozio honek izan zuen moldaketa bat, Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztutako, eta okerrez banago Alderdi Sozialistak ere sinatzen zuen hori aurkeztutako zeharkako bat onartu egin zen. Klaro, hori onartu egin zen, eta urtea bukatzear dago, eta ez dakigu zer egin den honekin. Baina trafiko arazoak Euskal Herrikarri algortako etorbide zati horretan egunero dauz. Autobusa pasatzen denean kotxeak gelditu behar dira. Eta bi autobusa elkar topatzen baldin badute, hor arazoak izaten dira. Eta gainera hori, gehitzin baldien badiozu batzutan, oraintxe gertatzen den bezala, andamio bat, beste bide bat topazazu. Beraz, honen helburua hori da. Gogoraztea hau urtarrian onartu inzala, hemen onartu zala, Eusko Alderdi Jeltzalearen bozkekin onartu zala, eta horren berririk ez daukagu eta urtea bukatzeko dago. Decía que tengo que pedir disculpas, pero antes de decir que hay que tener...
barkamena eskatu behar dut, baina hori baino lehenago zorroztasunez joka dezagun. Eta benetan arpegi gogorra esan beharra dago ona etorteko eta esateko hau gainerako taldekin eztabaitu ez dugula osoko bilkurara ekarri aurretik. Nik uste dut irailaren 19an, aurten bertan, mezu elektroniko bat bidali genion EAJaren bozeramaileari Ignacio Uriarteri eta alkate Andreari bilera bat eskatzeko. Irailak 19. Gaur egun azaroak 28an gaude eta erantzunaren zain gaude. Horren bestez, ona etortzea eta esatea gainerako hitz egin behar dutela, benetan ze aurpegi gogorra. Nik uste dut errespetuz erabili dudala terminoa, jakin kontua zein den. Aurrekontu parte hartzaileak aipatu dira bai, baina zerbait esatea hastu duzue, legeria markatzen duela eta jatorrizko aurrekontua gobernu taldorena 400.000 eurokoa da. Eta orain 1.000.000 euro batekoa bada, EH Bilduren proposamenari esker da. Baina beno. EAJak komunikazio bideak aipatzen ditu, ikusi dugu nola funtzionatzen duten. Beraz, hausnarketa eta errespetu gutxiago eskatu eta batez ere, beste pertsona batzuen izenean edo beste pertsona batzuengandik zerbait esaten duzuenean kontu zibili. Mari Isabel Parkearen kontuan hitz egin dugu bizilagunekin, ez gara horretan sartuko eta egin nahi duzuena. Ni kasu honetan proposamen honen inguruan ari naiz, pasaden urteko urtarrian aurkeztu genuena, honetzi egin zen zeharkako emendakin bat aurkeztu ondoren, bide batez EAJarena eta okerrez banago alderdi sozialistarena ere bazen emendakin bat aurkeztu zen, honetzi zena, eta momentu hortan aurkeztu genuen, baina ez dakigu zer gertatu den mozionekin, azterlana eskatu zen, zer gertatzen den ikusteko, eta guztiok ikusiko duzue, kotxak eta autobusa gurutzatzen direnean, arazoa. 2 autobus bat daude, arazo handiagoa, eta handami bajartzen bada, are gehiago. Beraz, beste bilera bat eskatu beharko, Ignacio hori, alik eta epe laburrenean, albada 3 hile baino gutxiagoan erantzuteko, eta EAJaren bozeramaile jaunak ulertuko du behintzat, gainerako taldeak ez gaudela bere arazoen, agendaren, pentsura. Bozkatzen gaituen pertsonen behar izanetara gaude, eta gure konpromisoa haien aldekoa da, horregatik gaude hemen. Beraz, aurkeztutako gustatzen ez bazaizu, erremedio bakarra esanari men egita izango da. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Robles jauna, zeure da hitza. Berriro dator. Ikusi dut osoko bilkura honetan, hau da posizioaren azken mozioa, eta ikusten du guztiotan bat egin dugula. Posizioko gainerako alderdi politikoen esan nahi nuen. Guk gainerako alderdi politiko guztien mozioekin bat etorri gara, beraz zorionak, talde horiei guztioi mozioen kalitateagatik. Gure ustez behintzat. Mozio honen kasuan, bat gatoz, beste behin, behar izana dago kale hau oinezkoentzat hobetzeko eta txirrindularientzat ere. Eta bidegorri bat gainera luzatu egin dezakegu. Kirol portua eta Bizkaia zubia lotzen dituen tarteraino. Holan, txoponetor bideti luza daitakegu, kostaldetik bidea eginez, eta horrela, ikus dezakegu bide egongo litzatelako beste garraio bide alternatibo batzuetarako, eta posible izango litzateke kale horretatik igarotzea, jakina momentu honetan txirrindulariek arazo dituztela zirkulatzeko. Gaina uste dute kalea arriskutsua dela. Ibonek esan bezala, urtarrilean proposatu zen, eta guk ere jakin nahi dugu, badakite emango digutela informazio, baina jakin nahi dugu zertan geratu den azterlana, esango digute hitz egiteko txanda hartzen dutenean, amaitzeko egon behar dira eta. Eta proposamen zehatzaren inguruan zer esan? Aurreko aldian honetxitakoarekiko desberdintasun bat hauteman dugu, bidegorri bat aipatzen zen irtenbide modura, eta oraingo honetan zentzu bakarreko errepidera mugatzea agertzen da irtenbide modura. Guk uste dugu behar bada, hasierako edukia mantentzea hobe izango litzateke, azterlanak beste bide tekniko batzuk izateko, orain ez dituguruan. Baina nik uste dute aukeratu dutena ziurrenik aukera bakarra izango dela, ez dakigu ziurtasun osoz, baina bada bat.
guk aldeko bozka emateko hainbat arrazoi aurkitzen ditugu. Hasteko, ibilgailu pribatuei espazioak kenduko diegu eta pertsonei eskaini. Uste dut egokia dela, eta funtzionaltasuna eskaintzen digu, sarbideak mantentzen dira, ibilgailuen fluxua baita ere, eta ez du funtzionaltasunik galtzen errepideak. Aldi berean gainera apurtxo bat murriztuko genuke trafiko algortako hiribidetik, eta abiaduraren kontua ere landuko genuke. Jendea kale horretatik motelago joan beharko litzateke, ibilgailu batzuk behintzat, ez guztiak. Eta errai bakarra jartzen badugu, ideia bada, baina abiadura murriztuko genuke, berangoko sarreran gauza bera egin da, ezta? Zigzag modura aldatu da errepidearen egitura, eta hori ere gure kasuan izan liteke irtenbide bat. Printzipioz, mozio honek aukera asko eskaintzen dizkigu, eta interesgarri iruditzen zaigunez aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko, Pablos jauna, eta Partido Sozialista, PSE, Euskadiko Ezkerra, Aio jauna, zeurea da hitza. Sí. Eskerrik asko berriz. Mozio honen kasuan, zera uste dugu? Ikuspegi mugatuarekin eginda. Izan ere, etorbide honen kasuan, bada, egia, baina udalerrian badaude arazo bera duten puntu gehiago. Eta erdigunean gainera, pasabideak estuak dira, eta beste hainbat kale aipaditzake, eta algo hortan Romon zein beste leku batzuetan gure udalerriaren baitan. Guztiak arazo berarekin. Algorta hiribidean bertan, berago bagoaz arazo bera. Beraz, zer uste dugu? Jarduketa isolatuen ordez, kontuan izan da, kasu honetan agerikoa dela, benetan aldatzen dela ibilgailuen betiko fluxua, algortatik irteteko zein sartzeko bidea delako, eta beraz, irtenbideren bilatu beharko dugulako, gure ikuspegia globalagoa izan behar da. Helburua zer izan behar da? Mozioko lehenengo esaldian agertzen dena, besteak beste. Eta gu bat gatoz horrekin. Oinezkoi espazioak ematea. Azken finean mugikortasun iraunkorraren alde egitea. Eta horregaitik uste dugu hau lantzea garrantzitsua dela. Baina jarduketa konkretu batzun bidez egin ordez, mugikortasun iraunkorraren aldeko plan bat beharko genuke. Eta berriro diot horren ondorioz. Asko zaratago joan behar da gara, eta beraz abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Partido Popularrak, Elorza jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate jauna, Anderea. Pasaren hilabetean mozio bat ekarri zen, guk abstentzioa eman genuen gure bozka, ez genekielako ikerketa bat egin zen honi buruz, edo egin den eta informazio hori jaso ez dugun. Ikusten ari gara, Podemosek esaten duen bezala, estudio asko egingo direla, baina ez ditugu emaitzak inondik inore ikusten. Ikusi dugunez, ikerketa hori ez dugula jaso, gure lana egin dugu eta bizilagunekin hitz egin dugu eta gure ondorioa zera da. Ezin dugu zentzu bakarreko bide bat egin, Bilduk esaten duen moduan. Uste dugu aldaketa honek kaosa areagotu egingo zuela eta kale hon hau oso estua denez, Basagoitik kalea hemendik pasatzen dela, esan behar dugu, guztiok ezagutzen dute, eta seinalatutako puntuen artean aldaketak egiteko balio du. Ez dakit zein taldeek esan duen, abiadura, zebra pasuak, eta modu batean hobetu egin behar direla, abiadura gutxiagotu egin behar dira, eta transito gehiago egon behar dela, eta ziurtasun gehiagorekin oinezkoentzat. Dudan jartzen dugu euren ekarpena. Ez dugu dudan jartzen, hobeto esan da. Baina behin hitz egin da bizilagunekin gure ondorioa zera da, kalteak benefizioak baino gehiago direla. Beraz, kontran emango dugu gure bozka.
Eta Ocio Anderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Aurkeztutako mozioari dagokionez, adierazi behar dugu, aipatutako eremuan arrazoia daukazue, arazoak sortzen direla ia egunero, zehazki 35 eta 37 zenbakien parean. Puntu horretan, ibilgailua, noranzko biak dituzte zirkulatzen adirera, bai Algortako sarrera eta baita Algortako irteeran. Eta zabaleraren galtzada, 5 metrotako baino pizka bat gehiago dauka, eta espaloien zabalera metro eskaseko zabalera. Hala baina, 37. eraikina igaro ondoren, espaloiak berriz zabaltzen egiten dira, gehitu egiten dira 2 metrotara. Denotakigun bezala eta ezagutzen duzuen bezala, iazko irailetik, Getxoko hiri mugikortasun iraunkorreko plana 2017-2030 daukagula. Adostasun politiko, tekniko eta sozialetik eraikita dagoen tresna kolaboratzaile eta parte hartzaile bat da. Udalerriaren mugikortasun jasangarriaren arloan hartu beharreko norabideen zehazten eta jokabideak koordinatzen dituen plana da. Plan honetan, besteak beste, jaso eta aztertzen dire oinezkoen naiz ibilgailuen zirkulazioko ibilbide nagusiak. Adibidez, ari garen zona horretarako, oinezkoentzat ibilbide irisgarria adierazten du Basagoiti etorbidea. Baina, aintzat hartuta, alde batetik kaltzada zabalera estua dela, eta zuk esan duzun autobusarena aurrez aurre topatzen badoz autobusa utzi behar diozu pasatzea. Eta baita ere, eremu batzuetan esan duguna, estaloiak ez direla oso zabalak, guk ikusten dugu beharrezkotzat, jotzen dugu azterketa tekniko bat egitera. Horrela, ingurune horretan oinazkoak, bizikletak eta ibilgailuak ahalik eta modurik onenean egon daitezen irtenbidea bilatzen saiatuko gara. Hori guztia Getxoko Pemusaren esparruan. Baina azterketa hori egin baino lehen, nahiago dugu gaintza parkineko jarduketak amaitu eta Euskal Herria kalearen zati bat oinezkoentzat jarri arte itxarotea. Holan gainerako kalei nola eragingo dieten aztertzeko. Hori guztia dela eta aurkeztutako mozioaren bozketan abstenituko egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ocio Anderea, ez dakit Bilduke berriro hitza hartu nahi duen, Rodríguez jauna. Bai. UPSren argumentazioa. Erderaz esaten da tirau por elevación. Bai, kale bati buruz ari gara. Beste batzuetan ekarriko dugu beste kale batzuen eba usu. Ez dakago inolak arazori, baina dakizu ze gertatuko litzateken. Guk ekarriko bagenu kale guztiak mozio batean batuta, zeuek esango zenukete horrelako plangintza ambiziosoak beharko lukela, azterketa serioagoa eta orduan agian ados zaudetela, baina azterituko zinategela. Beraz, arrazoiak eman daitezke errezagoak, hau da, kale baten arazoari buruz ari gara. Beste batean, arituko gara, beste kale baten beste arazo bati buruz. Ez dago inolako arazorik. Eta nahi baduzu, pleno bakoitzean ekarriko dugu kale bakoitza baten arazo bat konpontzeko. Beste batzuk ekarri izan ditugu, baina ez zaigu iruditzen eman duzen arrazoia. Eta gainera, aipatzen duzu, plangintza orokor baten barruan egon barko litzateke, ja nire oztiok gogoratuko dizunez, badago, Pemusaren barruan, baina hori, naizta aprobatuta gero gauzak egin behar dira. Osea, plangintzak egin eta kajoian sartzeko horretako ez dutela ezertarako balio. Eta Peperi egia da Basagoiti etorbidea dagoela hor, baina etxetik ateatzen dienak ezin dute kotxetik salto egin Basagoiti etorbidea zuzenean joateko, edo hor badago arrisku puntu bat eta horri aurre egin behar diogu. Eta dena den berriro esaten dugu, eta hau ere PNV-ri esaten diogu. Zuek planteatu zuen orain
zuen erritmotan ikusita planteatu duzuen denboretan, azterketa ez da egingo gutxienez 4 urte barru edo 4 urte pasatu arte. Bukatu behar duzue gaintza, ondoren egin behar duzue Euskal Herria kalea, eta ondoren azterketa egin zenolako eragina izan duen hori. Kontratazio bideak eta ez dakizen bat, 4 urte pasatuko dira guzti hori, eginda dagoela ikusteko. Eta ez badira pasatzen, zorionduko zaituzte. Baina momentuz, daukagun esperientzia esaten du, hurrengo legealdian agian mozio honekin ere etorriko garela. Eta guk, hemen eskatzen duguna da azterketa bat egitea. Gu proposatzen dugu guri buratuen zaigun zerbait, baina gu ez gara honetan adituak. Gu ez dakigu hor trafikoa sartu behar den edo ez den sartu behar, baina argi dago zati horretan arazoa dagoela. Eta arazo horren azterketa bat egin behar dela. Eta azterketa tekniko horrek esango digu, PEMUSaren barruan nahi baduzue eta hori da urtarrian adostu zana, esango digu zer nolako konponbideak teknikoak bilatu daitezke eta planteatzen dugu azterketa hori egitea ere, baita ere auzotarrek dauzkaten iritzia kontuan hartuta. Besterik ez. Hori da planteatzen duguna. Baina batzuek gehiago aztertu behar dela. Ez dakigun oraino, osea, karo, zenbat kale sartuko ditugun, bero kale aparte gero argiteria, atea daiteke oso proiektu handia. Beste batzuek ez dakiz zer horretzen zuen, eta azken bilan esan duguna. Behar duguna da, azterketa bat, eta onartutako mozioa, bete dadila, duela ia urte bete onartu baizen eta. Eskerrik asko. Bueno, Elkarrekin Podemos, López jauna, zauria da hitza. Muy breve. Labur. Ez dugu ezer erentzun gure ideia aldatzeko. Bizilagunekin hitz egin dugu, noski horregatik eginda estudio bat. Hori lartu nahi dugu estudiarekin, euren hobekuntza. Eta gaintzako aparkalekuak egin ditzaken aldaketei buruz Euskal Herria kalean eta horregatik ikusi behar da obra honek ze nolatako ondoriak dituen eta nola integratu daitekeen. Gure iritzia beraz ez da aldatu, zentzu honetan. Aio jaunak, ez. Partido Popularrak, ez. EAJak, ere ez. Beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Aurkakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz mozioa onartu izaten da. Eta horrela, 186. puntura pasatzen gara. Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Herritarrak jokoaren eta apustuaren negoziotik babestea. Amiga Anderea. Bai, eskerrik asko. En los últimos años, el negocio de la... Azken urteetan euskarazko apustuen eta jokoen negozioa modu esponentzialean ari da zabaltzen gure kale eta auzoetan, tabernetan eta interneten. Gaur egun Euskadin 256 joko areto apustuak egiteko lokal eta bingo daude. Gainera Euskadin 11.351 txanpon makina eta 2.100 apustu makina daude, gehienak tabernetan kokatuta. Aurrez aurreko joko horri, lineako jokoen interneterako kirola postuen askunde izugarria gehitu behar zaio. Eta horri buruz, eskuragarri dauden datuak ez dira nahiko, naiz eta 2017-2020 aldirako Euskadiko adikzioen 7. planak arriskuak aitortzen dituen, batez ere gaztei dagokienez. Euskal Herritan 26.000, 436.906 pertsona, jokalari aktiboa da dagoeneko, azken urtean gutxienez astean behin gastatu baitu dirua ausazko jokoren batean. Gure auzokide gazteenak jomuga errazena bihurtzen ari dira jokoaren arloko enpresarentzat, eta aldi berean kaltetuenak dira ludopatia edatzeak dakarren osasun publikoko arazo larriagatik. Enpresariek batez ere baliabide gutxien dituzten gizarteko geruzetara, gazte txiroenetara eta bizitzan aurrera egiteko aukera gutxiago dutengana zuzentzen dituzte euren ahaleginak. Jokoaren eskaintza gero eta maizago agertzen da ikastetxe eta instituzioen inguruetan, eta horren ondorioz ikasle horiek nesken eta mutilek mendekotasun eta adikzio arazoak eragin ditzaketen jarduera baten normalizazioa jasan behar dute.
Hori ez ezik, jasu askotan lokal eta esparru horietan sarbide kontrolak lausoak direnez, ez da ezoikoa adingabeak ausazko joko eta apustu horietan parte hartzea. Hori guztiari jokoaren online publizitate izugarriak gehitu behar zaio, iraunkorra delako plataforma digitalean eta komunikabideetan eta inolako ordutegi mugarik gabekoa delako. Jokoaren arloko enprese publizitateko espazioak unean uneko aurpegi ezagunarekin antzematen dituzte eta kirol idoloak erabiltzen dituzte mugikorrean, tabletean edo ordenagailuan klik batera dauden gero eta gazte gehiago erakartzeko. Errealitate honen aurpegirik mingarriena agertzen da egiaztatzen denean Eusko Jaurlaritzaren osasun sailaren arabera dagoeneko 53.000 euskal herritarrek joko patologikoen nahasmendua dutela, eta gazten artean uneko 5 iristen direla metekotasun hori aurre egiten ari direnak. Gaur egun, jokoarekin arazoak izateagatik elkarteetara laguntza eskatzera joten diren pertsonen profila 26 eta 35 urte artekoa da gizonen kasuan, eta 36 eta 45 urte artekoa emakumeen kasuan. Osasunerako mundu erakundeak aitortutako nahasmendu horrek ondorio kezkagarriak dakarzkie gaitz honi pairatzen duten pertsonei, hain hurbileko zirkuluari eta gizarte osoari. Hala ere, ezinezkoa da Euskadiko ludopatiaren errealitatea kuantifikatzea, Eusko Jaurlaritzak aldiro egiten duen Euskadi eta drogak inkestak ez duelako aztertzen jokoarekiko mendekotasuna, adikzioetako adituek eta ludopatiari laguntzeko Euskadiko elkarteek eskatzen duten bezala. Egoera horrek erakunde publikoek gaiari ekitea eskatzen du, arazoek tamainarekiko neurri egokiekin eta eraginkorrekin. Eusko Jaurlaritzak protagonista izan behar du gai honetan, eta gure herriko udalak ere erantzukizun handia du gure bizilagunak joko patologikoaren atxaparretatik babesteko orduan. Hau guztia kontuan hartuta, Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamena aurrezten dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udaleko osoko bilkura konpromiso hau ekartzen ditu. A. Udalerrian edo udalguneetan egiten diren eta haur eta gazteek jaso ditzaketen kirol ekitaldietan ikusentzunezko publizitatearen edukiaren edapena eta pustuen kuotak mugatzea. Zabalkundea titulartasun publikoko bitarteko eta gailuetan egiten ez dela ziurtatzea. B. Ludopatiaren aurkako sentsibilizazio kanpaina zehatzak egitea arazo honetan lanean ari diren tokiko eta edo euskoaldeko erakundeekin batera. C. Getxoko jokoaren eta kirol apustuen egoerari buruzko azterlan bat egitea. D. Getxoko birgaitze elkarteek eta zentroek ludopatia prebenitzeko eta laguntzeko egiten dituzten programetarako aurrekontu laguntza ematea. E. Joko aretoak eta apustuak dauden auzoetako bizilagunen artean partaidetza azterlan edo prozesu bat egitea lokal horiek beren eguneroko bizitzetan eta 300 metro erradikal baino gutxiagora dauden ikastetxeetan duten eraginari buruz iritzea ez ezagutzeko. B. Getxoko udaleko osoko bilkurak honako hauek eskatzen dizkio Eusko Jaurlaritzari. A. Euskal Autonomia Erkidegoan joko arautzen duen arzoaren 8/4/1991 lege aldatzea biztanle dentsitate handieneko eremuetan jokoen eta apustuen lokalen kontzentrazioak geldiarazteko eta ikastetxeetara edo osasun zentroetara duten distantzia 300 metro erradialera mugatzeko. B. Urtero jokoaren euskal behatokiaren bidez Euskadiko jokoaren eta kirolen arloko apustuen egoerari buruz azterketa sakona egitea. Azterlan horretan beraria zainduko dira online plataformak eta bai eta horiek gazterenei eragiten dizkieten ondorioak ere. C. Euskadi eta drogak aldizkariako inkestan ludopatiaren diagnostikoa Euskadin sartzea. D. Jokoen eta apustuen lokaletarako sarbidea kontrolatzeko mekanismoak ezartzea adingabeak babesteko eta joko denbora arduratsuagoetan laguntzeko. E. Euskadin ausazko apustuen eta jokoen publizitatea mugatzea tabakoa edo alkohola bezalako beste adikzio mota batzuetarako lehendik dauden mugen ildotik. F. Euskadiko jokoen arloko enpresen irabaziei errekargu bat ezartzea ludopatia birgaitzeko eta tratatzeko programa finkatzeko. Bueno, seguro danak dakizuela, honi buruz eztabaida izan genuela, pasaden urteko azaroan, eta ordu geroztik arazoa ez da konpondu baizik eta areagotu. Horregatik, martxan jarri nahi ditugu neurri batzuk udal mailan eta baita Eusko Jaurlaritzari ere esan nahi diogu, martxan jartzeko eraginkorrak diren lanak. Zentzu honetan lan egingo dugu, Eusko Jaurlaritzak ere egin dezala espero dugu, eta errealitate honetan lan egin nahi dugu. Ekintza Luis izeneko asoziazio bat arlo honetan jardun duela. Gure enmendazioa onartu zen eta
ludopatien aurkako kanpainak egiten zetxan. Eta uste dugu hau positiboa dela beste neurriekiko beharrezkoak direlako eta urgenteak direlako. Eta zuen partiduak, EAJak eta kasunetan baita Partidu Sozialistak baiezko eman diote mozioari beste herrialde batzuetan. Eta gero eta gehiago, jende gehiagok hitz egiten digu, areto jokoei buruz hitz egiteko, arazoak sortzen dituelako eta eskoletatik oso hurbil daudelako. Horregatik parte hartze prozesu bat nahi dugu zuekin batera arazo hau lantzeko. Eskerrik asko. Díaz Anderea, mila esker. Bueno, evidentemente Bai, noski, gure kezka baita, zuen kezka gurea da baita, adikzioa arazo bat da, ezin da izan beste modu baten, badauz gazte asko jokoan aritzen direnak eta hau larria da, eta gobernu honek horren kontra lan egin nahi du, sufrimendu asko eragin dezakelan zerbait derako. Administrazio ezberdinak konpetetxean banatzen ditugu gure artean arazoni aurre egiteko. Eusko Jaurlaritzak jokoa regularizatzen du, departamentuen bitartez, marko batean egiten du hori. Joko erregulatzailearen legearen bidez. Lokal motak, denbora, distantzia, eskolekiko, guzti hori erregulatzen du. Eusko Jaurlaritza da konpetentzia hori daukana. Arau hauek ez daukate referentziarik udal konpetentzian. Hemen ez da erraza interbentzio bat egitea, politika egiteaz aparte. Osasun departamentuak eta adikzioko ekimenek dekretu baten bidez, lan egin dute, observatorio baten bidez, adikzioen espazioen bidez. Eta hemen konpetentziak markatu egiten dira, eta udal konpetentziak argiak dira, prebentzio hau emateko. Udal honek lanean dihardu esparru honetan, hezkuntza esparruan. Hezkuntza munduko profesionalek lan honetan dihardute, eskolek jasarpen ona eman dute, zentzu honetan, eta horregatik, daukagun denboragatik ez ditugu datuak errepikatuko. Urtero, materia hauetan lan egiten da, gutxi gora bera 1000 gazte adingabetuekin, eta lehen mailan dauden gazteekin, eta baita bigarren mailakoekin ere. Teknologien erabilera digitala landu egiten da, sare sozialak baita, jokoaren arriskuak eta online apustuen arriskuak, guzti hori landu egiten da. Komisioan azaldu genuen oso interesgarria den gai bat, bideojoko bat. Bideojoko honekin, joko berdi, eta honekin lan oso ona egin da gailu honekin. Baita ere emozioen kudeak eta landu egiten da, eta jokoa saihesteko alde guztiak aztertzen dira. Familiekin, anparekin lan egiten dugu, eta esparru oso honekin. Gure kezka zuena da, baita, baina ez gatoz bat zuen kezka horiz konpontzeko bidearekin. Baina esan bezala ados gaude kezkarekin eta lan egiten jarraituko dugu aurrekontuekin eta Elkarrekin Podemosek aurkeztutako proposamen hau honi aurre egiteko. Ziur gaude, getxo bea egin dezakegula, problema hau saiestuz, eta materia honetan lan eginez. Plan lokala sortuko dugu, hau da gure erantzukizuna, arauek esaten duen bezala. Anderea, eta Tamara Andrea, zurea da hitza, Maseda, aparkatu. Elkarrekin Podemosek aurkeztuta gizartean jokoarekin daukagun arazoa larria dela argi eta garbi uzten du. Badakigu hainbat udalerritan arazo hau osoko bilkurara eraman dela eta konponbideak proposatzen dituen mozio hau aurrera atera ere hainbatetan. Publizitatean muga jartzeko legedia ere aztertzen eta aplikatzen hasi da jada zenbait lekutan. Getxo ez dago arazo honetatik salbu. Gure herrian
Gai honen inguruan asko hitz egiten da, egunerokotasunean, geroz eta eragin negatibo gehiago sortzen dituelako. Mozioan aurkezten diren puntuek logika osoa daukate eta bete beharrekotzat ditugu. Alarmak aspaldi piztu ziren, bai adikzioen prebentzioan jarduten duten profesionalen aldetik, zein arazo honen aurrean zaurgarrienetarikoa den kolektibo baten artean, gazteria. Gazteak han hemen antolatzen joan dira, joko aretoei aurre egin eta ixteko eskatuz, eta lortuz zenbait kasutan. Begiak zabalarazi dizkigute eta hartu beharreko neurriak ez hartzeko aitzakiarik gabe utzi. Baina gainera, euren inguruan arazoak besterik ez dira sortzen. Badugu gure udalerrian puntu gatazkatsu nagusi bat, baina ez bakarra, non mota honetako negozio bat dagoen. Bihotza Lain plazaren aurrean dagoen lokalaz ari gara. Bai, negozio honen inguruan hainbat arazo gertatu izan dira azkeneko hilabetetan. Ez dakigu zehazki jokoarekin zerikusia daukaten edo ez, baina bai negozio ereduarekin. Beraz, horrelako egoerak ekidin ditzaketen neurriak hartzearen alde gaude guztiz. Ondo aztertu eta aurrera eraman daitezkeenak, beti ere gure realitatean oinarrituak dauden heinean. Mila esker. Eskerrik asko. Eta Elorza jauna, zeurea da hitza. Gracias otra vez. Eskerrik asko, alkatesa anderea, berriro. Zuen kezka ere gurea da, mozioan aurkeztu den bezala, eta beste modu baten ezin izan den bezala. Getxoko herritarrak babestu nahi ditugu adikziotik eta apustu etxengatik. Badakigu arazoak sortzen dituela, eta arazoiek gero eta gehiago direla getxon eta horrek hori larria dea. Baina egia da baita online ere arazo hau existitzen dela. Gure erantzukizuna da lan egitea zentzu honetan eta uste dugu neurriak hartu behar ditugula Eusko Legebiltzarrarekin batera eta uste dugu goiz hartu behar ditugula neurriak. Egin beharreko lana zehazteko, finkatzeko eta egiteko. Apustuen kontrako observatorioak, planak egiten ari dira arazo hau saihesteko eta adingabetuak jokoan jardun ez dezaten. Ikerketa eta plan hau bihurtu behar da neurritan. Eta horrela, administrazio bakoitzak bere lan esparruan bere lana egin dezan hau konpontzeko. Legislazio hau espera dugu eta bitartean gure abstentzioa aurkeztuko dugu bozkak eta honetara. Eskerrik asko. Eta J. Uriarte jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko, Kate Anderea. Muchas gracias. Con nuestro grupo compartimos el fin último que se... Gure taldean ere leku berdinean gaude eta erregularizazioa nahi dugu jokoaren arloan. Beharrezkoa delako problematika honi aurre egiteko. Uste dugu kompetentzia urria dagoela honen inguruan eta kompetentzia hori interpretatuz uste dugu Elkarrekin Podemosek enmienda bat aurkeztu zuen, udal gobernuak baietza eman zion. Uste dut holan badakiela Elkarrekin Podemosek eta enmienda horiek behar dira aurrekontuak aurrera ateratzeko. Bihar hitz egingo dugu honi buruz, uste dut hala ere Elkarrekin Podemoseko taldeak ez dituela onartuko. Eta hori da eman beharreko pausua, eta hori esan nahi diet oposizioko talde guztiei. Eta arrazonamendu batekin jarraitu nahi dut, kontuan hartu behar da, mozio honetan aurkezten dena, bihar izango dugu denbora aurrekontuei buruz hitz egiteko, Elkarrekin Podemosek egiten duela, eta erregularizazioa behar dela. Eta hau, hala ere, ez dela udal kompetentzia. 2017tik erregularizatuta dago lan hau, mezuak ematea jokoaren aurka. Telebistan, online, guzti hori estatuaren kompetentzia da, duela 5 urte adostu zen horrela, mezu hauen kontra egitea.
Konbentzituta nago Madrileko gobernu berriak lan honekin jarraituko duela. Online jokoari buruz hitz egiten badugu, estatua da beraz erregularizatu behar duena. Ez da gure konpetentzia. Beste alde batetik esan behar dugu, egin barreko arazoa dela eta eragina behar dugula. Puntu honetan, prebentzioa ezinbestekoa da. Udal gobernuak, zentzu honetan, bere erantzukizuna betetzen du eta bihar honekin bat datorren aurrekontuak onartuko ditu. Horregatik, osasun sailetik, Euskal Gobernuan, prebentzio kanpainak egiten dira, prebentzioak egiteko jokoaren kontra. Baita ere, langileak vigilatu egiten ditu aspektu hauetan. Babesa bermatu egiten du, eta giza erantzukizuna dauka. Observatorio hau 2019ko otsailean sortu zen. Departamentu anitzetik. Vigilantzia lanak gehitzen adiri dira, gero eta gehiago dira, eta lan egiten ari da beraz planifikazio berri batean 2020ra begiratuz, aurrekoa 2016koa da. Eta planifikazio honetan da gure neurriak ikusteko lekua. Neurria hauek ikerketen batzuen bidez etorri behar dira, observatorio honetatik, baina hau, esan bezala, Eusko Jaurlaritzaren konpetentzia da. Ezin dugu ahaztu, txiki askok, adingabetu askok, gazte askok, jokorako sarbidea daukatela, eta hau arazoa dela. Klik batekin joka dezakete, online. Eta estatuari buruz hitz egin behar dugu berriro hemen, Europako Komisioak 2014 urtean analisi bat egiten zuen, gai honen inguruan, erregularizazio bat egoteko online, baina Espainian ez dago limite bat online jokatzeko. Momentuz bakarrik erregularizazio bat dago, baina ez da behin betikoa. Gainera, prebentzioa areagotu egin da kanpainen bidez, sentsibilizazio kanpainen bidez, eta guk uste dugu lan hauek ezinbestekoa direla txikiek eta adingabituek jokora sarbide izan ez dezaten. Udal arlotik uste dugu online jokoak arrisku asko eramaten diguela, baina hala ere ezin dugula askoz gehiago egin. Bakarrik kontzientziazioa, esan online jokoa txarra dela eta gure konpetentzietatik haratago doala. Guztiz. Zentzu honetan, Euskadik badauka regularizazio bat egiteko ahalmena, eta hori da esan nahi nuen, eskerrik asko. Uriarte jauna, suposatzen dut hitza hartuko duzula. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, por ir en estricto orden. Urrenkera errespetatzearren, pena bat da denok ados egotea, baina gero aurrera ez ateratzea. Sozialisten taldeari ados gaude ondo. Eskertuko genuke ados basaudete, naiz eta neurri guztiak ez partekatu, zureak bidaltzea ados jartzeko horretarako balio dute emendakinek, baina guri ez diguzue gehiegi bidaltzen. Beraz, arazoa partekatzen baduzue eta lankidetzan aritu albagara eta horrelako mozioak ekarri ahal baditugu zuena bezalako alderdiekin, eskertuko genuke horrelako aukerak ematea benetan. Naiz eta eskumen gutxi dauzkagun, askotan esan duzue, baina batzuk ditugu eta akordio proposamenean udal mailan zerbait eskatzen dugu eta gero beste zerbait eskatzeko proposatu dugu gobernuari, Eusko Jaurlaritzari eta udal mailan asko egin dezakegu. EH Bilduri eskerrik asko hitzengatik eta partekatzen dugu benetan zuen diagnostikoa eta eskerrik asko ados egoteagatik. Ikusita egoera eta saldutakoagatik egiten dugun guztia gutxi izango da egoerari aurre egiteko. Alderdi Popularrari ados zaudetek eskarekin, baina
Baina, beti horrekin, bainarekin, beti gaude berdin, penagarria da, benetan bai gure erantzukizuna da neurria jartzea, baina ez diguzu esaten zeintzuk nahi dituzuen. Penagarria benetan, ausartegiak gara Eusko Jaurlaritza horretan ari delako, bai, azaldu dugu gure azalpenean, eta naiz eta hori badakigun ez da batera ezina urratsak eman nahi ditugu, Getxoko udalak eskatzeko datuak edukitzeko eta jakiteko zer gertatzen den udalerrian eta Eusko Jaurlaritzatik datorrenean hori ez da izango errezeta magikoa, baina horren arabera egokituko gara gure kasura. Gure kasuan gure udalerriak Getxo da. Beraz, bai, Eusko Jaurlaritzak gomendioak emango ditu, baina udalerri bakoitzak arazo desberdina izango du eta pertsona desberdinei eman beharko dio arreta udal bakoitzak eta gauza zehatzak kudeatu beharko ditu udal bakoitzak. Hori eskatzen dugu zehazki. Beraz, esan bezala, ez da batera ezina zuek esandakoa eta guk esandakoa. Itxaron behar dugu Eusko Jaurlaritzaren zain gaude, bai, ados gaude badakigu zer dagoen martxan, baina horregatik ez du esan nahi ezin dugunik ezer egin hemen eta EAJ-ari ados zaudete, bai, ematen du ados zaudetela, ez nahi sartuko aurrekontuetan, bihar luze arituko gara aurrekontuen inguruan. Eta lehenik eta behin esaten da, ez dakitala esan duen, baina emendakina onartzen bada aurrekontuak onartuko dira, baina hori esan ostean esan du bihar onetsiko direla, beraz ematen du hemen egongo garela esertarako bez, oean gera gaitezke onetsiko direlako aurrekontuak. Bai, eta, online publizitatea aipatu da, eta zer egin behar duen udalak, gogoraraztearren besterik gabe badaude udal mailako proposamenak, baina ez dago bat ere udalak egin behar duena aipatzen duenek eskumenak ezagutzen ditugulako. Hala, publizitateaz arik garenean ez da orokorrean aipatzen baizik, eta esaten da zer egin daiteken udal mailan, udalaren eremuan. Partido Popular, vais a intervenir? Alderdi Popularrak hitz egingo du, ez, ados. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu. Eta abstentzioak, Partido Popularrekoa, kasu honetan. Ondara, 57. puntura pasatuko gara. Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa hiri debekatuaren mapa eguneratzea. Amei bandera. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, al igual Beste edozein hiritan eta udalerritan moduan, Getxon ere dakigu gure kaletako segurtasuna eta hirigintza aztertzen. Horretarako zenbait arlotan abian jarri ditzaketen hainbat tresnat daude, besteak beste aipatzekoak dira genero ikuspegi eta indarrean dagoen berdintasun plana. Badakigu dagoeneko 10 urte igaro direla ura martxan jarri zenetik. Are gehiago, plan horretatik sortu zen hiri debekatuaren mapa izenekoa, udalerriko leku arriskutsuak aztertzen dituena. Arazoa zera da, 2009-tik, bai Getxo, bai hiria begiratzeko gure modua aldatu egin dira. Horrez gain, emakumeen eta gizonen berdintasunerako laugarren planari, 2017-2020 dagokionez, laugarren ardatzean, 8. programan helburu espezifiko bat jasotzen da. Hau dakar, indarkeriaren biktima diren emakumeen eta beraien ardurapeko pertsonen alduntze prozesuak, banakoak naiz taldekoak. Horiek sendotzea, hori da helburua. Halaber, helburu horrek barne hartzen du neurri zehatz bat. Hiri debekatuaren mapa eguneratzeari buruzkoa. Planaren arabera, 2018an gauzatu behar zen horri neurri hori, baina 2019ko azaroan ez dakigu planari dagokionez zein neurri hartu ziren 2018 urtean zehar. Horren bestez, ondorioztatzen dugu ezela aipatutako hiri debekatuaren maparen beharrezko eguneraketa egin. Gure ustez, inoiz baino beharrezkoagoa da neurri hori hartzea, bereziki kontuan hartuta apoa aztertzeko fasean dagoela. Izan ere, aztertzeko eskatu dugu azterlanaren antzeko agiriak aintzat hartu behar dituela deritzogu. Hori guztia kontuan hartuta Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi dio Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bat, hiri debekatuaren mapa eguneratzea, hirian emakumeen alduntzea sustatzeko asmoz eta emakumeek hiria modu seguruan erabiltzea bultzatze aldera. Bi,
Modu parte hartzailean mapa eguneratu ostean, udaleko webgunean 2009ko maparen agirien ordez eguneratutako agiriak argitaratzea nahi dugu. Hala, kontsultatu ahalko ditugu bai eguneroko bizitzaren zein garapen ereduari buruzko tailerren ondorioz egindako txostena. Bai, txosten horretatik sortu diren esku hartzeko proposamenak. Bai, egindako lana ulertzen laguntzen duen beste edozein agiri. Bueno, voy a utilizar de manera muy breve mi primer turno. Erabiliko dut nire esku hartzeko txanda hau esateko norbaitek ez badu ezagutzen webgunean badagoela. Aipatzen duguna da tailerren txostena idazteko. 2009 urtean egin zen, 2009ko martxoan zehazki, eta badago beste dokumentu bat, aipatu dudana, eta hauze da, hemen agertzen dira hiri debekatuaren puntu guztiak. 10 urte igaro dira, eta oraindik ere ez dakigu ezer horren inguruan mozioan esan bezala. Horregatik uste dugu egokia dela hori burutzea ahalik eta lasterren. Horrez gain, esan beharra dago ikusi dugula, neurri asko daudela berdintasunaren eremuan, hauteskunde programa desberdinetan alderdi politiko guztion programetan agertzen dira neurri horiek eta gehienetan aipatzen da beharrezkoa dela gure udalerriko segurtasuna aztertzea. Egia da, hala ere, alderdi bakoitzak bere konponbideak proposatzen dituela, baina guk uste dugu garrantzitsua dela berdintasun planean esarrita dagoen hau kontuan hartzea, eta gainera denok dakigu beharrezkoa dela. Horregatik uste dugu beharrezkoa dela honestea neurri hau egikaritzeko, hobe da orain egitea 2020an egitea, kontuan hartuta ez dela 2018an egin. Espero dugu oraingoan bai lortu ahal izatea. Bai, Díaz Anderea. Mila esker. Bueno, Egia da 2009an lan handia egin zela parte hartzailea emakumeen kolektiboekin eta horrela hiri debekatuaren mapa egin genuen non puntu beltzak agertzen diren espazioak udalerrian non zailagoa den emakumeen segurtasuna bermatzea. Gune horiek non egoera zehatzak ematen diren gu segurtasun gutxiagorekin sentitzeko. Oso lan ona egin zen eta dokumentu egokia dago eskuragarri eta horrek fokua jarri du 9 gune horietan. Eta gune horiek hobetu ditu hirigintza arloak denbora honetan. 2020an laugarren plana iraungiko da eta azaldu den bezala aurretik galdera hori egin zuen Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak berdintasun kontseiluan eta bertan esan zen bezala diagnostikoa egingo da, laugarren planaren diagnostikoa egingo da, 5. idatzi aurretik, legegintzaldi honetan idatzi beharko dena. Diagnostiko honekin gakoak ezagutuko ditugu zenbat egin den aurrera eta behar berriak ezagutuko ditugu jakiteko non jarri arreta. Horregatik abstenituko gara, guk uste dugu ez duela ekarpen berririk egiten. Izan ere, zeharkako lana egiten dute sailek eta plangintza bat daukate laugarren plan horretan eta horretan aurrera egin dela uste dugu. Hala, gobernu talde berri honek legegintzaldi honetan dagokionaren aurrean erantzun behar du eta diagnostikoa bultzatuko du horrela, jakingo dugu non gauden, jakiteko nora joango garen eta non jarri behar ditugun esfortzuak eta gainera argi daukat zinegotzi honek berari dagozkion kontuei erantzuten diela. Hala, muga hori 2020an amaituko da eta diagnostiko horrek emango dizkigu gako zehatzak horretan lan egiteko eta horretan zentratuko gara besterik gabe. Bai, Zamora Anderea. Eskerrik asko. Emakumeok hiria modu desberdinean bizitzen dugu. Hala, kalera ateratzen garenean eta are gehiago gauez, badaude leku batzuk non itzales eta leku arriskutsu ez beteta dauden. Badaude atari ilunak eta leku ilunak, non beldurtuta sentitzen garen eta horiek saiesteko azkenean gure mugikortasun askatasuna murrizten dugu eta uko egiten diegu zenbait lekuei eta horietaz gozatzeari. Uko egiten diogu. Bai, egia da Elkarrekin Podemosek esandakoak getzok aurrera egin du, baina oraindik asko dago egiteke. Horregatik alde agertuko gara. EH Bildutik uste dugulako, irmoki uste dugulako emakumeok eta gizonek eskubide berbera dugula leku guztiez gozatzeko aukera berdintasunean. Mila esker. Eskerrik asko. Bai. Andrade jauna. Sí, nuestro grupo va a apoyar. Gure alderdiak alde bozkatuko du. Ados gaude nola ez, kezkatuta gaude hirigintzaren arloan eta genero ikuspegiak kezkatzen gaitu. Araudiak behartzen du hirigintzak ikuspegia kontuan hartzera eta
seguruak ez diren egoera kontuan hartzera behartzen du, baina ez nago harrituta gobernu taldeak beti esaten du gauza bera, bada gaude hori egiten, horretan gaude eta jarraitzen dugu hori egiten, ez dut partekatzen Díaz da, Díaz Andereak esandakoari dagokionez, berak bakarrik erantzun aldio egindakoari, baina ez nago ados gobernu taldeak denbora darama honetan eta erantzun behar dio horri guztiari. Gune arriskutsu batzuk identifikatu ziren, batzuk konpondu dira, ziurazki gero gobernu taldeak hori azalduko digu, baina beno, egia da, atzo emendakin bat onartu zutela lurzoruen segurtasunari buruzkoa, onartu arren ez ditugu aurrekontuak onartuko, horregatik ez ditugu onartuko, baina suposatzen dut mozioaren hildotik aprobetxatu dutela gune arriskutsu hori kentzeko azterketan agertzen zena, alegia momentua da hori berrikusteko eta neurriak hartzeko. Ez bakarrik diagnostikoa egiteko, baizik eta neurriak hartzeko eta gune arriskutsu horiek konpontzeko. Eguren Andrea, zeurea da hitza. Eguerdion. Pues como no puedes... Nola ez, ados gaude. Eguneratu behar da hiri debekatuaren mapa. Edo bestela esan da, puntu beltzen mapa eguneratu behar da. Gauza bera da funtzean. Nola ez, ados egon behar gara. Neurri hori jasota dago indarreko berdintasun planean. Indarreko berdintasun plana. Beraz, neurria hor dago. Hala eta guztiz ere, Carmenek esan bezala, azaldu egin zen informazio batzordean, gizarte kohesioko informazio batzordean eta berdintasun kontseiluan, legegintzaldi berriarekin, diagnostiko berria egingo dela udalerrian, generoarekin lotutakoa eta gainera berdintasunarako laugarren plana berrikusi egingo da gerora, 5. plana idatzi ahal izateko. Fase horretan gaude orain. Nola ez? Fase honetan, orain gauden fase honetan, aztertuko dugu benetan aipatutako ekintza burutu egin den, mozioan aipatutakoa 4. neurria, eta aztertu egingo da jarraitu beharko duen edo ez. Horregatik guztiagatik eta begibistakoa den bezala, denok nahi dugu emakumeok askatasunez mugitzea hiritik eta segurtasunez egin ahal izatea hori guztia. Nik uste dut denok gaudela ados. Denok nahi dugula gauza berbera. Hala eta guztiz ere EAJ bezala, uste dugu berdintasun plana dela esparru egokia hori txertatzeko, ekintza hori barne hartzeko edo bestelako ekintza koordinatzeko eta ez hemen ematen den bezala mozio bidez. Uste delako ez dela neurri bat bete eta mozio bat aurkeztu da horregatik. Beraz, momentua eta lekua hori izango da. Hau da, diagnostikoa egin ostean eta planaren ebaluazioa egin ostean ikusiko da benetan gehitu beharko den eta gehitzen bada hori izango da bultzatuko den neurria, baina berriz ere esango dut. Ez da egin behar mozio baten bidez, baizik eta berdintasunerako planaren bitartez. Funtzean ados gaude gaiaren mamiarekin, baina ez gaude ados aurkezteko moduarekin. Mi esker. Eguren Anderea eta berriro hitza hartuko duzu. Eskerrik asko. La verdad es que no sé por dónde empezar y estoy completamente alucinada. Egia esan ez dakit nondik hasi, guzti sarrituta nago, gure akordio proposamenaren lehenengo puntua ondo dago azalduta. Hitzez hitz kopiatu dugu berdintasun planetik. Hitzez hitz. Hori proposatu zen 2018an indarreko planaren arabera eta mozioan hori esaten du. Eta mozioen sistema erabiltzen dugu hori delako modua. Creo que tampoco está algo tan malo. Si estamos todas de acuerdo con que hay que actualizar, estamos todas de acuerdo con el plan vigente, espero, porque ahora resulta que el nuevo gobierno dice que, bueno, aunque esté vigente, se hacen solo cargo de lo que pongan en marcha, pues ya, de verdad, que la preocupación aumenta. Bueno, yo he entendido al Partido Socialista decir que no responde a lo que estaba hecho de antes, prácticamente. Esto está vigente, y lo acaba de decir desde el Partido Nacionalista Vasco. Si está vigente hasta el 2020, por lo menos, o hasta el 2020, hagamos al menos, aunque se haga ese diagnóstico, que claro que hay que hacerlo, pongamos en marcha aquello que no se ha hecho hasta ahora. Si queda una medida que está marcada según este plan para el 2018, estamos terminando 2019, nadie de gobierno es capaz de decirnos que, por llevarnos la contraria, que al menos se ha hecho y que nos estamos equivocando,
al menos vamos a hacerla. No, hay que esperar a meterla en otro plan del 2021 para ver si ahí podemos decir si nos parece bien que se haga. No, es que ya dijimos que queríamos que se hiciera dentro del plan actual 2017-2020. Ya lo hicimos y ya está contemplado y está calendarizado para 2018 y no se ha hecho y nadie nos ha dicho lo contrario. Con lo cual, ¿cuál es el problema? Pues nada, que no se nos quieran aprobar cosas. Ese es el problema. Nada más. Y, por supuesto, bueno, agradecer a EH Bildu y al Partido Popular que compartan y que apoyen esta necesidad, que además está marcada por ese plan que hemos respaldado, con lo cual es algo de sentido común. Y la verdad es que también quería recordar que hace unos meses yo creo que varias personas de las que estamos aquí estuvimos en unas jornadas que se organizaron desde el área de urbanismo sobre el PGU con perspectiva de género y pudimos aportar cosas muy interesantes. Y me acuerdo que desde la parte política y desde la parte técnica compartíamos algo importante y era esto precisamente, la necesidad de tener que actualizar esto. La parte política y la parte técnica. Hay acuerdos, hay un plan de igualdad vigente. No entiendo cuál... Ere, ez dut ulertzen zein da arazoa honen alde bozkatzeko aprobatuta baldin badago, kontsentsuatuta baldin badago, indarrean badago, ez dut ulertzen, voluntate politikoa da, eta badirudi boto aldatzen dela interesen arabera. Amieba Anderea, eta Partido Sozialistak ez, Bilduk zerbait izateko ez, Partido Popularrak ere ez, eta EAJak ere ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, badauzkagu Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos abstentzioak. PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV ditugu. Eta honekin amaitutzat ematen dugu osoko bilkura hau. Orain herritarrak izango duzue denbora, baina amaitutzat eman behar dugu, 5 minutu mesedez. Bai, barkatu, galderak eta bat balin baduzue. Bai. Sí, una pregunta muy breve. Quería dirigirme a la señora alcaldesa para preguntar si tiene... Alkate Andereari galdetu nahi diot. Jakin badakizu kendu dela pankarta bat beheko partean, ez dakigu zergatik kendu den protesta bat zegoen eta pankarta kendu da. Ez dakizun hori gertatu den eta zuzena den hori egitea eta bigarrenik beste kontu bat galdetu nahi dut. Bat dakizu auzokideek protestak dituztela aretako, eskoletako plazaren inguruan? Aldarrikapen horiek ezagutzen dituzu? Ni orain hemen egon naiz, ordu dexente daramagu hemen, eta ez dakit zehatz mehatz suposatzen dut protesta begiratuko dugu eta zer gertatu dan ikusiko dugu. Baina ezin dizut galdera horreri orain bertan erantzun. Eta bai, bigarren galderarekiko, bai, konstiente naiz, eta badakit ari girela saiatzen, beraiekin egoten, eta soluzio bideak, konponbideak bilatzen. Baina, bizikidetza ondo dakizunez, bizikidetza gatazkak alde asko izaten dituzte, eta ikusi behar dugu nola bideratu. Eskerrik asko. Como ruego, simplemente... Erregu bezala, eskatuko genuke informazioa emateko bilerak egin ostean jakiteko neurriren bat abian jartzen den, hain zuzen ere bizikidetza hori hobetze aldera, mila esker. Beste galderarik edo ez balin badago, orain bai amaitutzat ematen dugula osoko bilera. Herritarren Herritarren aldetik
zenbat pertsonak hartu behar dute hitza? Zuk bakarrik hartu behar duzu hitza? Bale, normalean 5 minutuko geldialdia egiten dugu, parkatu. Normalean 5 minutuko geldialdia egiten dugu komuna eta joteko eta bagatoz, bale?
Bueno, iseriko gara, mesedez. Bueno, taldearen izenean zatoz, suposatzen dut, bai? Izena eta bizena esaten badiguzu, eta badakizu bakarrik niri aldidazula hitz egin, bale? El personal de Getxo Aquarium lleva un mes y medio de huelga indefinible. Getxo Akuariumeko langilek hilabete eta erdi daramagu greba mugagabean. Pasaden hilabetean azaldu genuen zergatik. Langileak kaleratu dituzte, langileriaren eren bat, indarrean dagoen hitzarmena ez da bete, eta gainera, udalak ez du Ziketek Mar enpresa kudeatzailea zigortu. Grebaaren hasieratik enpresak ez du langileekin hitz egin nahi izan. Gainera, ez da kontziliazio ekitaldietara agertu. Ondala hilabete, ingurumen arloko teknikariarekin, Josu Atekarekin biltzea eskatu genuen eta ez dugu erantzunik jaso. Astelehenean, Joseba Arregi Martinezei bilera eskatu genion, hirigintzako zinegotziari, eta espero dugu bilera hori albezain pronto egitea. Greban dauden langileek betetzen dituzte gutxienezko zerbitzuak, inposatutakoak. Eta bien bitartean, udalak eta enpresak guk greba egiteko dugun eskubidea urratu nahi dute. Enpresa esleipendunari eskatu zaio, gainera, asteburuetan eta arratsalde batzuetan irekitzeko. Gainera, langile konkretu batzuen kasuan ez dira gutxieneko zerbitzuen gurpilan sartzen. Eta diot, pertsonen kontrataziorako hitzarmenaren puntuetako batean eta baldintza administratiboak biltzen dituen dokumentuan, Getxo Akuariumen kasuan, zehatz-mehatz esaten da langilerian aldaketaren bat dagoenean, enpresa esleipenunak derrigorrean eskatu eta lortu behar duela aldez aurretik udalaren idatzizko baimena. Ondorioz, enpresak ez du hitzarmena betetzen, eta gainera ez du prebentzio arloko legeria eta udalaren kontratua betetzen. 2 urte daramatzagu hori salatzen. Gainera, ez du betetzen gizakion funtsezko eskubideen inguruko konstituzioko artikuluetan datorrena. Hori udalaren oniritziarekin egiten du. Aurrekoaz gain, ikastetxeei 50% deskontua eskaintzen zaie bizitetarako. Grebak eragindako eragozpenengatik. 50% deskontua udaltasa baten gainean.
Guk uste dugu baimenduta egongo dela udalaren partetik, baina ez dugu ulertzen nola kudeatzaileak egin ditzakeen deskontuak osoko bilkura honek onetsitako udaltasen gainean. Eta horregaitik egiten ditugu kontzentrazioak akuariumean. Horren guztiaren ondorioz, alkate Andrea, zera eskatzen dizugu. Udalak esku har dezala, gatazka honetan. Langileriari eskentzeko grebarako eskubidea. Zure eskabidea jaso dut, baina uste dut zuk hasieran esan duzula bilera bat eskatu duzula ingurumen arloko zinegotziarekin. Espero dut bilera hori hainbat arinen egitea, gau guztia argitu alizateko, zuk aipatutako puntuak argitu alizateko, eta beste zer badago hori ere argitzeko. Beraz, egin dezagun bilera hori, eta ziurrenik ni ere bertan egongo naiz. Eskerrik asko.